Hasiera emango diogu Otsaileko udalbatzarrari 14. puntuarekin, Getxoko udalbatzak 2023ko urtarrilaren 26an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago ekarpenik, beraz onartzen da. 15. puntua, Getxoko udaleko sektore publikoaren barneko kontrolaren araudiaren 2. aldaketa onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, onestea udaleko kontu hartzailea proposatuta Getxoko udaleko sektore publikoaren barneko kontrolaren araudiaren 2. aldaketa onestea. Barkatu, esaten didate ez dagola aurikularretan ez dagola soinurik, ez? Ez dagola tonurik. Aber, konpontzen duten. Jarraituko dugu bitartean, bakozute hori irakurtzeko. Puntu honen batzordeen proposamena hau da, onestea udaleko kontu hartzailean proposatuta Getxoko udaleko sektore publikoaren barneko kontrolaren araudiaren 2. aldaketa onestea. 2019ko azaroaren 28ko osoko bilkurako erabakiaren bidez onartua eta ondoren 2021ko apirilaren 9ko osoko bilkurak aldatua. Espedientean erantzitako edukiarekin. Aldatzen da, onartu eta hurrengo egunean indarrean sar dadin. Agintzea jendea jakin dezan udalgo egunean argitaratzeko aldaketa erazkin moduen. Ez da entzuten, itzultzaiei etzaie soinua iristen. Nolata guztitzere hemen osoko bilkurako alderdi politiko guztiak bi hizkuntzatan daukazute dokumentazio guztia, ez? Tenéis en los dos idiomas toda la documentación, está todo escrito. Sí, ¿no? Eso es, lo que ha leído lo habéis entendido. Eso es. Pues no, explicación, ahora. Ahora, vamos que tenemos algo que ver. Ahora. Bueno, no hay explicaciones, no hay ninguna explicación, esto de azalpenik, beraz... Sí. A ver, un momento. ¿Está bien? Un momento, ya está, badoa. Vale. Si no, iba a decir que aquí podemos traducirnos y podemos hablar en euskera y en castellano perfectamente. Jarraitzen dugu, orduan, 15. puntuarekin, norbaiteke hitza hartu nahi du? Ez? Bozketara pasatuko ginateke, beraz puntuaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Kontrakoak, ez daude eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Alderdi Popularra. Honekin, 16. puntura pasatuko ginateke, eskuhartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena. Proposamaren batzordea hau da, ekonomia prozesalagaitik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabea beraztea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan honako zehaztasun hauen arabera. Servizio SISEP 2023ko urtarrila guztira 30.751,77 euro. Bi faktura horiek onartzea eta horretarako agintzari soziedad kooperatibaren aldeko obligazioa sedatzea eta aitortzea. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez?
Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, kontrakoak, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta honekin beraz 17. puntura pasatuko ginateke. Bozeramaileen batzordeak 2023ko otsailaren 15ean hartutako erabakiaren berri ematea, Turkian eta Sirian izandako lurrikarak kaltetutako herri guztiei laguntzeko. Bozeramaileen batzordea aho batez otsailaren 15eko izandako bilkuran adierazpen hau onartu eban. Otsailaren 6an Turkia eta Siriak bi lurrikara jasan zituzten Richter eskalako 6,8 eta 6,5 magnitudeko eskalakoak. Epizentroa Gaziantep hirian Turkia izan zuten, zeinen metropoli eremua 2 milioi biztanle baino gehiago baititu. Turkiako hegoalde guztian kalte handiak izan dira, besteak beste, Diyarbakir, Adiaman, Osmaniye, Maltaia eta Dana hirietan. Siriaren kasuan, Alepo, Latakia eta Hama izan dira lurrikara gogorren astindu dituen herrietako batzuk. Une honetan, baieztatutako hildakoak 35.000 baino gehiago dira, eta dozenaka mila gehiago zaurituta edo hondakinen azpian lurperatuta Turkiako eta Siriako herritarrek kalte handiak izan dituzte eta aipatzekoa da baita ere bi aldeetako herritar kurduen ahultasun berezia. Lurrikarak pertsona asko etxerik gabe utzi ditu eta hirietako azpiegitura kolapsatuta egoera kritiko eta larria eraginez bereziki orain neguko temperatura hotzek are larriagoa bihurtu dutena. Lurrikararen ondorioz, eremu zabalak ez dira seguruak eta kaltetutako eraikinak erortzeko arriskua larria dago. Eta horrela, 100.000 pertsonak ez dituzte bermatuta etxebizitzaren babesaren eta bizi iraupenaren oinarrizko premiak neguko klima gordinean. Larrialdi egoera honetan, erantzunarin eta eginkorra ahalbidetzera begira, Euskadiko herri erakundeok bat egiten dugu herrialde txirotuetan izaten diren larrialdi egoeretan laguntzeko nazioarteko aleginekin, funts globalei ekarpenak eginez edo nazioarteko deiei erantzunez. Uste dugu laguntza eta antolatuan bideratu behar dela, nazioarteko eragileekin eta erakunde humanitarioekin koordinatuta. Era berean, getxotik gure laguntza erakunde humanitarioen bitartez bideratzen dugu, hori baitira krisiak eragindako biztanleen beharrei erantzunez lan egiten dutenak. Horretarako, CGK-ei zuzendutako urteko deialdiak egiten ditugu, hain zuzen tokiko erakundeekin batera garapen eta larrialdi ekintza humanitarioko ekimenetan lan egiten dutenentzat. Horregaitik guztiagatik, etxoko udaletik, bat, gure elkartasun eta babes osoa adierazi nahi diegu Turkiako eta Siriako biztanlei eta lurrikararen ondorioak pairatzen ari diren guztiei. Getxoko herritarren laguntza bideratzeko herritarrak gonbidatzen ditugu kaltetutako herrialdei laguntza ematera gobernuz kanpoko erakundei ACNUR, UNRWA, UNICEF, Cruz Roja eta abar ekarpen ekonomikoak eginez. Izan ere, haiek dira inguruan presentzia dutenak eta jarduteko prest daudenak. Hiru gogorarazi nahi dugu gainera, garrantzitsua dela interesa epe luzera mantentzea kaltetuek errekuperazio bide luzea izango baitute aurretik. Horregaitik, herritarrak gonbidatzen ditugu kaltetutako eremuen egoeran interesa izaten jarraitzean aste hilabete edo urte batzuk barru ere. Gogoan izan ditzagun halaber, hainbesteko arreta mediatrikorik jasotzen ez duten beste krisi batzuk ere, baina oraindik ere milioika pertsonari eragiten dietena munduan besteak beste Siriako gerra duela 10 hamarkada bat baino gehiago hasi zena. 4 konpromiso hartzen dugu 10.000 euroko laguntza emateko Siriako lurrikarak kaltetutako aurrei laguntzeko UNICEF-en proiektuari. Norbaitek hitza hartu nahi du, Ami Banderea, zeurea da txanda. Bai, eskerrik asko alkatea, egun on denoi.
Bueno, a pesar del lío de documentos que hubo... Dokumentu asko aurkeztu ziren eta proposamen asko egon ziren akordiora heltzeko. Orain irakurri berri den horretara heltzeko, baina ados gaude testuarekin. Ekarpen asko jaso zituelako. Izan ere guretzat hori zen logikoena. Eta logikoa eta beharrezkoa zen babesa helaraztea Turkiako eta Siriako herritarrei. Lurrikara itzelak jasan dituztelako. Eta gainera giza jarduera asko egiten ari direlako herrialde horiei laguntzeko. Guk aintzatespen handia egin nahi diegu lan horri. Eta ziurazki hori labur geratzen da aitorpen honekin, eta gure lana da ikusaraztea egiten den lana eta lankidetza premia nabarmentzea. Deigarria izan zena, hauzi izan zen, badago gaitasuna ikusteko premia dagoela solidaritatea ikusarazteko, irakurri den bezala beste herrialde batzuei solidaritatea ikusarazten diegu, baina ez dugu hori lortzen getxon. Hala, babesa beharrezkoa da, eta horrela Turkiako eta Siriako herriek babesa jasoko dute, eta eskatzen dugu era berean beste puntu bat gehitzeko eskatu genuen, larrialdiko puntu bat gehitzeko eskatu genuen. Horrela, Romoko nagusien etxearen inguruko puntu bat gehitzeko eskatu genuen, baina gobernu taldetik ukatu zuten eta proposatzen genuen erakunde adierazpena ukatu zen. Guk horrelako indarkeria salatu nahi genuen, baina adierazpena ukatu zuten. Horregatik, gaur mozio bezala aurkezten dugu pleno honetan. Ezin delako eztabaidatu gabe geratu eta ezin duelako erakundeak beste alde batera begiratu. Kontuan hartuta oso larriak direla gertaerak. Larria da beste herrialde batzuetako egoera kontuan hartzea, baina gai ez izatea, zerbait esateko erakunde bezala horrelako erasoen aurrean kontuan hartuta gure herriko pertsonak direla. Ukrainiako gerrarekin bat egin genuen eta Siriako eta Turkiako lurrikarrei aurre egiten diegu, baina ez dugu ezer esaten gure kalean gertatzen denari dagokionez, eta guretzat hori ez da koherentea. Hala, ez dago konpromisorik, eta ez dugu konpromisorik ikusi gertatutako gertakari larrien aurrean, eta ematen dugu gobernu taldeak ez duela inolako ulermenik. Gero eztabaidatuko dugu horren inguruan, eta espero dugu bere jarrera desberdina izatea kasu honetan. Mila esker. Eskerrik asko. Bildusola jauna. Bai, guk puntu honetan ere laburrean gustatuko litzaigu salatzea batzordean gertatu zena Paulak adierazi duen moduan. Denok dakigun bezala, pasadan astean Lope de Gamabiko erekina ereisteko prozesua hasi izan, eta bertan egon ginenok lehen eskutik ikusi ahal izan genuen poliziaren jarrera oldarkorra. Egoera ikusita, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek, Paulak adierazi bezala, asteazkenan ikusi genuen bozeramaile batzordean, urgentziazko puntu bat gehitzea proposatu genuen, Romon gertatzen ari zena zabaltzeko asmoz. Gure proposamena ezen bozkatu ere egin, halako mespretxoa erakutsiz bai AJ, bai PSek eta bai alkatearen partetik. Jakin ezazuela, ez gaitu zuela gu mesprezatzen, baizik eta Romoko herritar guztia mesprezatzen dituzuela. Beste norbaitek? Ez, bakarrik argitzeko puntu honetan, bozeramaile batzordean hau batez onartu egin zela, bizkor adosten genuen talde guztien artean, eta gainontzekoaz esandakoari buruzkoa, esan behar dugu, bozeramaile batzordean ez zela eztabaitu. Bozeramaile batzordean amaitu egin zen, eta gero zeuek batzar pribatu batean nolabait ere, bota duzu zuen bertsioa, erabat, gure iritziak kontrakoa da, baina ez gara horretan sartuko ze puntu honetan, esan dauka eta merezita aldarketu behar du puntu honetan agertzen dana, aho batez adostu egin zana, 5 minututan aho batezko adostua lortu egin genuen 5 taldeen artean, eta zuek ez dakit zen ahaztu egin duzuen puntu honetan. Benetan, ez duzu ez da puntu honi buruz berbein. Hori da, esan behar dana. Eskerrik asko. Honekin batera 18. puntura pasatuko ginateke. Alkatetzaren 55/2022 dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, modernizazio teknologikoko eta administraziorako aldi baterako zuzendari publiko profesionala kontratatzea ebatzi zen. Batzordearen proposamen hau da, 5.591/2022 alkatetzearen dekretuaren bidez eta 3.726/2002 dekretuaren bidez hasitako prozesua formalizatu ondoren, Getxoko udalaren modernizazio teknologiko eta administratiborako aldi baterako zuzendari publiko profesional bat kontratatzea ebatzi da. Hautaketa prozesua amaituta joan den urtarrilaren 31an,
2005-2022 dekretua Bizkaiko aldizkari ofizialaren 21. zenbakian argitaratu ondoren, Euskadiko toki erakundei buruzko legearen 36. artikuluan zetatutakoa betez, honen berri eman behar zaio udalaren osoko bilkurari eta beraz honako erabaki hau hartzea proposatzen da. Udalbatzak alkatetzaren 5.591-2022 dekretuaren edukiaren berri du. Dekretuaren bidez, Iker David Martínez de Soria Sánchez, Getxoko udalaren modernizazio teknologiko eta administratibako aldi baterako zuzendari publiko profesional gisa kontratatzea ebatzi zen. Eskerrik asko, Eguren Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egun on guztioi. Con la dación de cuenta del decreto de alcaldía... Alkatetzaren dekretuaren berri eman berri da, eta horrela hautaketa prozesua amaitzen da. Hala, horrela, Getxoko udaleko zuzendari publiko profesionala kontratatzea ebatzi da. Eta kasu honetan modernizazio teknologiko eta administratiborako aldi baterako zuzendare publikoa izango da. Eta hori esartzen du legeak 40.000 biztanle baino gehiagoko udalerrietarako. Hala, 2022ko maiatzean hasi zen prozesua. Izan ere, puntu bat onetzi zen garai hartan eta horrela aukera eman zen eta baimena eman zen langile publikoek parte hartzeko eta hori egin zen tokiko erakundeen legea betez. Hautaketa prozesua amaitu da eta argitaratu eginda Bizkaiko aldizkari ofizialean izendapena, zehazki 2023ko urtarrilaren 31an. Eta hau urrengo plenoa da eta horregatik kontu ematea egiten da udalbatzak jakin dezan zer gertatu den eta nolakoa izan den prozedura. Hautaketa prozedura eta izendapen prozedura alkatearen eskumena da eta hori beti ere egin da tokiko erakundeen legea bete zenbait artikuluek jasotzen duten bezala. Eta tokiko araubideen legeak hori jasotzen du 21. artikuluan. Gainera, bete da gainerako ordenamendu juridikoa, indarreko ordenamendua. Beraz, horrela, prozesu berritzailea izten dugu eta noski legala dena. Hala, zuzendari hau izendatu da eta izendapen horrekin helburua da modernizazio prozesu bat egitea. Hala, eraldaketa teknologikoa erabatekoa izango da udal zerbitzu eta legeak eskatzen duena betez. Eta horrela, eraldaketa teknologiko hori egiteko eta kontuan hartua zeharkako kontua dela beharrezkoa da zuzendaritza komuna izatea. Eta antolakuntzan pertsona berri bat kontratatu behar genuen. Ardura teknikoa izango zuena, prestakuntza luzea eta esperientzia taldeen kudeaketan. Hala, horrela, hobeto erantzungo zaizkie sailen premiei eta horrek eragingo du zerbitzu hobea ematea Getxoko herritar guztiei. Mila esker. Eskerrik asko. Muchísimo. Amiga Andrea. Bai, eskerrik asko alkatea. Bueno, tras varios debates... Eztabaida desberdinak izan ditugu horren inguruan informazio batzordeetan. Eta horren ostean, oraindik ere ez dakigu oso ondo zergatik erabaki den kontratazioa horrela egitea. Esan zuten bezala ezoikoa izan da, kontratatzeko prozedura gobernu taldeak aitortu duen bezala batzordeetan. Hala, hauze ez da asko erabiltzen Getxo bezalako udal handietan. Eta zertarako erabili dute? Kasu honetan erabaki politiko bat dela ematen du, hori da guk atera dugun ondorioa. Eta eman lezake norbait hautatu nahi zutela zehazki eta gainera bere euskara maila oso basua da gure ustez eta azpikontrata bat izendatu da horretarako ematen du nahi eta bai legearen arabera esan duten bezala hala da legala izan da eta esaten dute berritzailea dela baina esan dudan bezala berritzailea baino gehiago ezoikoa da. Azaldu zuten bezala eta okerez banago, bi enpresa aurkeztu ziren kontratazioa egiteko eta pertsona bakarra kontratatu behar zuten. Eta noski, ezaten digute, oinarriek, kontratazioaren oinarriek aukera ematen dutela horretarako Eguren Andereak esan duen bezala. Osoko bilkurara ekarri ziren oinarria baina ez zuten esan kanpoko enpresa batek kudeatuko zuenik hautaketa prozesu hau. Hala, idazkariak aukeratu zuen modu diskrezionalean enpresa hori azaldu zuten bezala. Gainera, ez da oso argi geratu zertarako izan den beharrezkoa kanpoko enpresa bat kontratatzea. Pertsona bakarra kontratatzeko gobernu honeko
arlorako. Ez dakigu oraindik ere, izan ere zaila da sinestea kanpoko enpresa batek gehiago dakiela gaiaren inguruan profilik onena aukeratzeko. Kontuan hartuta zuzendari publikoa izango dela. Ematen du 6 hautagai aurkeztu zirela lanposturako eta azkenean alkate andereak izendatu zuen hautagai bat bere arrazoia kontuan hartuta. Legeak esartzen duen bezala eskumena duelako horretarako. Hala bere profil profesionala ez dugu zalantzan jartzen, prestakuntza nahikoa dauka, baina ez da funtzionarioa. Ez du lanik egin Getxoko udalean eta hori azaldu ziguten, noski, gainera ez dakigu zer nolako ezagutza duen horren inguruan, ez dakigu momenturen batean hemen lanik egin duen, eta gainera azaldu denagatik ez dauka euskara maila nahikoa horrelako kargu bat edukitzeko. Meritu asko izan ditzake, noski, eta ez dut zalantzan jarriko, baina ezin da pertsona bat aukeratu A bat euskara profilarekin. Hala, langilei kontatzen badiegu nolakoa izan den prozedura harrituta geratuko litzateke. Izan ere, administrazio publikoan lan egin nahi dutenen gauza asko bete behar dituzte euskara eskakizuna barne. Eta ematen du ate desberdina ireki zaiola pertsona horri. Laburbilduz, erabaki politikoa izan da. Erabat, eta gure ustez ez da oso gardena izan, naiz eta eztabaidak egon diren bai noski informazio batzordeetan. Eta gainera, berritzailea baino gehiago esango nuke ezoikoa izan dela eta arrazoirik izan ez duela horretarako. Eta gainera, argi geratu da arrakalak daudela eta baremo desberdinak daudela administrazio publikoan sartzeko. Hala, eraldaketa teknologikoa eta modernizazioa oso beharrezkoak dira, baina antza ez dugu langile nahikorik momentu honetan hori egin alizateko eta oraindik ere ez dugu ulertzen zergatik hau ez den egin bertako langileekin. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, Rodríguez jauna, parkatu. Egunon. Bai, parkatu. Bai, aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi. Como ya ha manifestado la concejala responsable, estamos ante Zinegotzi arduradunak esan duen bezala, kontratatu da pertsona bat zuzendari profesionala izan dadin modernizazio teknologiko eta administratiborako. Hala, kontratazio prozedura azaldu da espedientean eta kontratazio prozedura jorratu da batzordeetan luze gainera eta erabat betetzen du indarreko legezkotasuna. Gainera ez da inolako arbitrarietaretik egon, naiz eta aurreko hitzaldian hori esan den. Uste dugu aipatu dela funtzionario publiko bat eta ez dela beharrezkoa hori egitea. Bestalde eta bukatzearren guk uste dugu euskararen gaia gora behera oso garrantzitsua dela bai euskara jakitea, garrantzitsua da euskara jakitea langile publiko bate, baina benetan garrantzitsua da kontratazio hau egin alizatea eta prozesu hau egin alizatea. Beharrezkoa da kontratazioa egitea. Uste dugulako modernizazio teknologikoa eta administratiboa gainditzeke daukagun ikasgai bat dela eta hori jorratu behar dugula berehala. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Rodríguez jauna, orain bai. nekez modernizatu daiteke administrazioa erdera hutsean. Nekez. Eta nekez bete daiteke, hainbeste gustatzen zaion gobernu taldeari lege 2 edo 3 aipatzea, nekez bete daiteke 96/1997 dekretuak dioen bezala, hizkuntz eskakizunak arautzen duena alegia. Eta bere bigarren artikulua esaten du dekretu horren helburua dela euskara lan hizkuntza izateko administrazioak neurriak hartu behar dituztela. Neurri eskasa izaten da benetan erdalduna den zuzendari bat kontratatzea. Baina egoera are larriagoa da. Ez ziren 2 edo 3 aurkeztu ziren hautagaiak, izan ziren 36, gehiago izan ziren 60 baino gehiago, eta horien artean, Kanpo Otxandianok enpresak 36 hautagaiaren hautagaitzak aztertu zituen eta 4 aukeratu zituen alkateari aurkezteko. 4 horien artean, emakume euskalduna bazegoen. Eta Kanpo Otxandianoren arabera, lanpostua betetzeko baldintza guztiak betetzen zituena. Alkateak beraz, emakume euskaldun bat aukeratu zezakeen, baina alkateak gizon erdalduna aukeratu zuen. Eta zuzendaritza kide publikoen izaera eta kontratazio legea egia da, tokiko erakundeen legea jasotzen dela, hori egia da. Baina beste lege batzuk ere bete behar ditu. Esate baterako Euskal Enplegu Publikoaren legeak garbi dio, bere 36. artikuluan, zuzendaritza izaerako lanpostuak antolatzeko tresna horretan gutxienez, datu hauek jaso beharko dira espreski. Atalean, aipatzen du lanpostuaren hizkuntz eskakizuna
Eta hala badagokio hizkuntza eskakizunaren derrigortasun data. Alkateak ez dio lanpostu honi hizkuntz eskakizuna jarri, eta beraz, euskara bai jakin behar zala, aipatzen zen, eta kitxo, eta erdaldun bat kontratatu dau. Gero deituko gaituzue Euskaraldia eta Euskararen egunean eta denok elkarrekin egiteko adierazpen instituzionalak, baina benetan Euskararen alde egiteko aukera daukazunean ez duzu egiten, erdararen alde egiten duzue. Y sí, es cierto que la ley de instituciones locales recoge... Eta bai, tokiko erakundeen legeak aukera ematen du kontratazio hau egiteko, eta nolabait jasotzen du horrela egin daitekela, formalki horrela egin delako, baina ikusi beharko dira zetasunak, baina egia da aldi berean kontratazio honetan hizkuntza eskakizuna esarri beharko litzatekeela, eta hori legeetan jasotzen da, besteak beste, enplegu publikoaren legean jasotzen da, eta 1997ko dekretuan jasotzen da. Beraz, arraroa da, baina badaude beste gauza batzuk arraroak direnak. Adibidez, kontratazio espedientean ez dago modernizazio arloaren txostenik, ez da informatika sailaren txostenik ere. Gainera, txosten batean, ez da aipatzen behar bezala, kargu politiko batek baino ez du babestu izendapen hau, eta normalean teknikarien txostenak behar dira horretarako. Ematen du teknikariek edo sailak ez dutela parte hartu, langileria sailak ez duela parte hartu, eta langileria sailaren aurrekontua 4 milioi eurokoa izan da 2022an, eta langileria sailaren sailak lau langile edo teknikari ditu, eta 7 teknikari edo langile inguru, eta ez du parte hartzerik izan. Ez da ohikoa horrelako hautaketa egitea. Hala, ez da normala idazkari nagusiak egitea hautaketa, eta langileria zinegotziak esan duen bezala, idazkariak ez du merkatua ezagutzen. Gainera, dokumentuetan ez da esaten zergatik ez da kontuan hartzen langileria saila, eta prozesu honek bete behar du administrazio publikoen kontratuen legea, baina beno ez da hori egin. Eta are arraroagoa da, behin kontratazio prozedura eskatuta teknikari batik, kasu honetan idazkariari, eta behin berak kontratazio prozedura eginda, alkatearen esku hartzea egotea kontratazio horretan eta enpresaren aldaketa bat gertatzea. Idazkariak proposatu zuen selekzion informazion enpresa kontratatzea, eta alkate Andreak bilerak egin ostean erabaki zuen hobe zela kanpo Otxandianoren metodologia besterik gabe. Erabaki bakarra hartu zuen, baina, bueno, beste erabaki bat hartu zuen, esan zuen kanpo Otxandianok prozedura oso egin zezakela euskaraz, baina ez dakigu zertarako, kontuan hartuta gaztelaniaz egin zela, eta gaztelaniaz soilik hitz egiten duen pertsona bat aukeratzeko izan zela. Eta hori guztia ez da ohikoa, eta horrez gain, ez da ohikoa modu arrazoituan jasotzea. Hau da, kontratuen legeak arrazoitzeko eskatzen du, kontratuaren premia arrazoitzeko eskatzen du. Esaten du beharrezkoa dela beti natura eta helburuak zehaztea eta egokitasuna justifikatzea. Hala, esaten da zehaztasunez azaldu behar dela hori guztia eta dokumentazioan hori jasotzea. Gauza bakarra esaten da txostenean. Txostenean esaten den gauza bakarra da kontratatuko dutela pertsona bat eta horretarako enpresa bat kontratatu behar dutela. Hori ez da legea betetzea. Ez, Uriarte jauna. Bakarra Andrea, eskerrik asko. Iazko maiatzeko osoko bilkuran, eta aldez aurretik antolaketaren eta kontuen informazio batzordean, espediente honen hasiera eztabaidatu eta bozkatu egin genuen. Getxoko udalak, beste administrazio publiko askok bezala, eraldaketa digitalean aurrera egiteko biderik egokiena aurkitu behar du. Claramente, era necesario contar con una persona... Beharrezkoa zen pertsona profesional bat edukitzea, esperientzia eta ezagutza espezifikoak izango zituena arlo honetan, bai diseinuan, bai ezarpenean. Jarduketa horiek ezartzeko, beharrezkoak direlako benetako eraldaketa digitala egiteko. Ez genuen horrelako profesionalik udalaren barruan, eta gabezia hori gairitu behar genuen. Horretarako udal gobernuak beti ere Euskadiko tokiko erakunden legearen artikuluak eta jarraibideak betez, erabaki zuen hautaketa prozedura bat egitea. Erabaki zuen zuzendari publiko profesional bat hautatzea aldi baterako, modernizazio teknologiko eta administratiborako. Eta bilatu dugu, ez soilik karrerako funtzionarioen artean, ez.
Hala, sektore pribatuko profesionalen artean bilatu dugu ere bai, beti ere meritu, gaitasun, publizitate, konkurrentzia eta egokitasun printzipioa jarraituz. Hala, betekizunak betetzen zituzten pertsonen artean eta Euskadiko tokikoen legeak esartzen duena betez eta beti ere kontuan hartuta alkate andereak dituen eskumenak, legean jasotakoak, aurreko hilabetean izendatu da ingenieritzako profesional bat. Hori delako eraldaketa digitalaren helburua lortzeko aukerarik onena eta legeak esartzen duen bezala gaur horren kontu ematea ekarri dugu eta baliatu nahi dut pleno hau esateko prozedura hau inbertsio aurrekontu batek babestuko duela eta bermatuko duela horrek aurreikusitako helburuak beteko direla. Hala, 2023an materializatu eta gauzatu egingo da konpromiso hori eta oso garrantzitua izango da. Los principales beneficiados de esta transformación serán los ciudadanos y ciudadanas de Getxo. En la próxima legislatura verán que sus trámites con el ayuntamiento se facilitan y se agilizan, tanto de manera presencial como de manera telemática. Además, el ayuntamiento obtendrá una mayor eficacia en los procedimientos diarios y Kostu txikiagoak ekarriko ditu ekipamendu publikoak hobetzeko inbertsioa, erritmoa eta gehiago handitzeko. Y teniendo en cuenta las intervenciones que hemos escuchado, y después de haber dedicado kontuan hartuta entzundakoa eta ordu bete igaro ostean azkenengo batzordean azaltzeko zergatik egin den prozedura hau gardentasun osoz eta kontuan hartuta talde politikoek bere iritzia eman dutela eta espedientea ikusi dutela edo aukera izan dutela horretarako eta badakit batek aztertu duela zehetasunez espedientea, kontuan hartuta informazio batzordetan aurretik azaldu egin dela zehatz-mehatz gai hau eta legea betez eta prozedura betez berriro ere gogorarazi nahi diot gauza bat Elkarrekin Podemosi. Berriro ere gogorarazi nahi diot eta nekagarria da hainbeste aldiz errepikatu behar izatea. Gogorarazi nahi diot benetan zalantzan ez jartzeko udal langileen profesionaltasuna. Berriro ere egin du eta gogoraraziko diot etengabe. Mesedez ez jarri zalantzan profesionaltasuna. Baldin eta ez baduzu horretarako arrazoirik eta denok ezin bagara ados egon. Ofensiboa da, etengabe entzun behar izatea, horrelako balorazioak. Eta langileria zinegotzi bezala berriro ere gogorarazi nahi dizut hori. Eta EH Bilduri eta Elkarrekin Podemosi gogorarazi nahi diet, gardentasun bete beharra ez zaiola soilik gobernu taldeari eskatu behar baizik eta oposizioari ere bai. Eta oposizioak gardentasuna bermatzen du baldin eta gauzak diren bezala kontatzen baditu eta ez baditu kontatzen komeni zaien bezala. Kontuan hartuta prozedura garbia izan dela eta erabat legala. Bide batez, ez dago inolako zalantzari prozesua arrakastatua izango dela eta kudeak eta hobetuko duela udal mailan. Hala, gobernu taldeak hori defendatuko du aurrerantzean eta noski berriro ere esango dut. Gardentasuna bada oposizioaren bete beharra ere bai eta uste dut ez dela betetzen ari. Espediente honen zehar, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek ez dute bete gardentasun bete beharra eta oposiziokoek ere badute bete behar hori, hau da gardentasuna bermatzeko bete beharra. Mi esker. Eskerrik asko. Beraz, 19. puntura pasatuko ginateke. Txandak amaitu dira. 19. puntura, kontratuaren esleipendunaren ondorengontzaren berri ematea. Alango 21.1 egikaritze unitatean bat A, bat B, bursatia, babes ofizialeko etxe bizitzak eraikitzeko eta ondoren errentamenduan esleitzeko udal lurren gaineko azalera eskubidea kostu bidez eratu eta emateko. Batzordearen proposamen hau da. Lehena, osoko bilkurak 2011ko martxoaren 25ean hartutako 58 zenbakidun akordioaren bitartez erabaki zen 22 bat Alango egikaritze unitatean babes ofizialeko etxe bizitzak sustatzeko, eraikitzeko eta ondoren alokairuan adjudikatzeko udal lurren gainezko azalera eskubideak kostu bidez eratzea eta ematea kontratua Lazora 2 S.A. enpresari esleitzea. Azalera eskubidea emateko epea 75 urteko izango da gehienez eskubide hori eratzeko eskritura publikoa dagokion jabetza erregistroan inskribatzen denetik zenbatzen hasita. Bigarrena, 2022ko abenduaren 30ean aipatutako erakundeak notario eskritura aurkezten du eta horren bidez publiko egiten da sozietatearen izenaren aldaketa eta aurrerantzean Nesta Residencial SII S.A. izena izango du. Eskritura 1708 protokolo zenbakiarekin 2022ko azaroaren 25koa da. Aldaketa horrek ez dakar identifikazio fiskalaren zenbakiaren aldatzea. Hirugarrena,
Aipatutako notario eskrituran azalpen azatian adierazten denez, enpresa esleipiduna Lazora bi higiezinen inbertsio sozietate bihurtu zen 2012ko abenduaren 21 baimendutako notarioen eskrituaren bidez, eraldaketa horren ondorioz inskripzio fiskaleko zenbaki altuatu zen eta A8-7-8-7-2 bihurtu zen. Proposamena dino lehenengo, 22 alango ekikaritze unitatean babes ofizialeko etxebizitzak sustatzeko eraikitzeko eta ondoren alokairioan adjudikatzeko udalurren gaineko azalera eskubidea, kostubide zeratzea eta emateko kontratuaren esleipiduren ondorengoentzat berri izatea. Ondorengoetza hori ondasun higiezineko inbertsio sozietate bihurtzearen ondorioz gertatu zen eta 2012ko abenduaren 21 eman zen. Ordutik aurrera kontratuaren esleipiduna Lazora SI SA enpresa zen. Beraz, azken hori zurrogatuta geratuko da, Getxoko udalak lehenengoarekin sinatutako kontraturik eratorritako eskubidea eta beta behar guztietan. Bigarrena, kontratistearen izena sozialaren aldaketaren berri izatea, aurrerantzean Nesta Residencial SI izango da. Eta identifikazio fiskal zenbakia bera izango du. Hirugarrena, ebazpen hau interesdunai eta baita kontu hartzailetzako eta diruzaintzako sailei jakinaraztea. González jauna. Egunon. Bueno, como ya ha leído el secretario... Egunon guztioi, idazkari jaunak irakurri duen bezala, osoko bilkura honetara ekarri behar dugu, sozietatearen izen aldaketa. Lazora S.A. enpresarekin geneukan kontratua, orain la Nesta Residencial Sociedad Limitada deituko da. Eraldaketa hori zertan datza, kontratistaten suzesio batean, baina ez dio inolaz ere eragiten kontratuari. Eskubide eta obligazio guztia subrogatzen direlako, besterik gabe. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza, ez? Beraz, 20. puntura pasatuko ginateke, udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. Batzordearen proposamena hau da, 0-2022 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legeko epea betetzeari buruzkoa da. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 21. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskordaren ebazpen honekin jakitun geratzea. 278/2008 zenbakidun ebazpena 6.785 euroko zenbatekoarekin 2023-01 kreditu transferentzia Euskara Sailak kudeatutako irabazi asmorik gabeko enpresa, familia eta erakundentzako diru laguntza 5% handitzea inflazioari aurre egiteko. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, mozioen atalera, bai? Barriatu, jauna, bigarrenez. Zeura da hitza. Gracias, es que estoy aquí en la esquinita. Bai, eskina nago eta ez naute ikusita. Nada, simplemente mencionar que besterik gabe, kontu emate hauseren arira dator, diru laguntzak Euskara Arlorako 5% igoko dira. Eta horrek, azken finean islatzen du gobernu talda osatzen dugun, 2 alderdi politikoek gure gain hartutako konpromisoa 2023ko aurrekontuetan. Hala, diru laguntzak guztiak igoko dira 5%, erakundei laguntzeko. Inflazioa pairatzen ari direlako. Konpromisoen lehenengo pausoa dugu, igoera hau Euskal Arloari eragingo dio, baina hurrengo osoko bilkuretan ikusiko dugu gainerako arloei ere eragingo diela. Konpromiso islatzeko esan bezala. Eskerrik asko. Orain bai, mozioen atalera pasatuko gara. Beraz, lehenengo mozioa, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa, Algortako Portu Zaharreko zabalgunean maskor akustikoa eraikitzea. Andrea jauna.
Eskerrik asko, alkate Andrea, beste zer baino lehenago eta idazkari jaunari esango diogu gure bigarren mozioa gai zerrendatik kenduko dugula. Hau da, kirolportuko ustiapen adjudikazioa berrituta deusestatzeko proposamenari buruzko mozioa. Irregulartasun batzuk egon direnez, azkenean ez da kontratua sinatu enpresa honekin, eta beraz mozioak ez du zentzurik horregatik kenduko dugu. Bueno, momentu honetan zer darakargu plenora, Algortako Portu Zaharrean kontxa akustiko bat egiteko proposamena. Portu Zaharreko zabalgunea gure udalerriko gune paregabea da. Eta gure ustez ezaio behar besteko probetxo ateratzen ari. Proposamen eta ekimen ugari aurkeztu dira gune horretarako, eta horietako bat ere gutxietsi barik, Popular Deudaltaldeko kideok proposatu nahi dugu maskora akustikoa jartzea usategiko kafetegiko hormatik gertuen dagoen zabalgunaren iparraldeko aldean. Maskora akustikoa instalazio finkoa da, izugarrizko gaitasun akustikoa duena, eta albidetuko luke asteko egun guztietan instalazio gehigarriren beharri gabe, tokiko naiz kanpoko artistek emanaldi antzezpen edo aurkezpen txikiak eskaintzea, aurretiaz erreserba egin ostean. Horrez gain, beko aldean komun publiko batzuk jarriz gero proposamen aparta izango litzateke eta aurrekontu gutxirekin eta gutxieneko obra zibila eginez, gure herriarentzat oso baliagarria izango litzateken espazioa lortuko genuke. Aurreko guztiagatik hurrengo proposamena aurkezten da. Lehenengoa, Getxoko Udalbatzak gobernu taldeari eskatu nahi dio beharrezko diren azterlanak eta izapidak egin ditzan, Portu Zaharreko zabalgunean maskora akustiko hau jartzeko. Eta bigarrenek mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Ohikoa den bezala, azken hilabeteotan gure alderditik proposamen batzuk ekarri ditugu osoko bilkurara gure hiria hobetzeko. Kasu honetan, instalazio finko bat jartzeko eskatu dugu. Portu Zaharreko zabalgunean gaur egun estelako ezertarako erabiltzen. Beraz, hau jarriz gero, estenatoki modura erabil genezake, eta kontutan hartuta bestelako estenatokia jartzea oso garesti izaten dela. Gure bizilagunek horla aprobetxatu halko dute eta mozioan esan bezala, esate baterako musika emanaldiak, antzezlanak, eta bar egin halko dira. Egunero erabil litzateke, eta erabilgarria litzateke Portu Zaharreko alde horretan. Ez da proposamen garestia, eta uste dugu gainera udalak ordain dezakela. Espero dugu udalbatzak babesa ematea eta aliketarin martxan jartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hori dela Espeia Andrea. Eskerrik asko, egunon. Nosotros, desde Elkarrekin Getxo, siempre hemos... Guk Elkarrekin Getxotik beti esan izan dugu, makroegiturak ez jartzeko aukera, ez dira beharrezkoa kultura sustatu nahi dugunerako. Uste dugu bestelako moduak daudela. Hiritarren proposamena kontutan hartu eta tartean. Eta kultur sektoreak esan beharrekoa entzun daiek ere proposamen asko egin ditzaketelako beharrezana kontutan hartuta. Hildo horretatik, bere garaian, duela pare bat urte, zera proposatu genuen. Espazio egonkor bat sortu beharko genukela kultur eragileekin. Uste dugulako ezinbestekoa dela kultur sektoreak berak udalaren barruan topagune bat izatea. Baien aldarrekapenak egiteko eta behar izanen berri emateko. Bigarrenik uste dugu parte hartze elementu bat behar dugula anitza eta integrala dena. Eta ikusiko dugu Portu Zaharrean behar izan hori dagoen edo ez, beste entzun da. Mozioari dagokionez gu ez dugu iritzi bera. Guri espazio hori, zabalgune hori, erabilgarria iruditzen zaigu eta gainera uste dugu paseatzeko asko erabiltzen dela, hori bada erabilera bat ematea. Kulturrekintzetarako zein aisialdirako gauzak ere egin daitezke gainera egiturarik jarri gabe. Egia da bai, eztabaidatu genezakela edo behintzat hausnartu erabilera desberdinen inguruan, esate baterako zuhaitz gehiago edo banku gehiago jar daitezke zabalgune horretan. Baina hau bezalako zerbait momentu honetan ez. Kulturrekintza, jaiak eta barre egiten dira eta zabalgune horretan egia esan jendea paseatzera joaten da, txakurrekin, piknik egitera eta horrela mantentzen nahi dugu bestalde. Uste dugu kontxa akustikoaren kontu hau ez dela lehentasunezkoa, udalerrian ez dago eskaerarik. Azkenik, zera gogorazi nahi dizuegu. Kultura zentralizatu beharra dago. Eta ez hau bezalako egitura handien bitartez. Ez direlako lehentasunekoak. Baina uste dugu kultura haretako eraman behar dela. Plazetatik haratago dezentralizatu. Eta uste dut makroegitura horiek jada baditugula. Ez dugu beste bat behar. Eskerrik asko.
jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko. Compartimos con el Partido Popular que es interesante la posibilidad de... Guk ere Alderdi Popularrak bezala uste dugu interesgarria litzatekeela zabalgune horretan zerbait egitea. Kasu honetan maskor akustiko bat jartzea proposatu dute, bertan antzeslanak, kulturrekimenak eta bar egiteko. Ez da proposamen txarra. Eta hain zuzen ere, Alderdi Sozialistaren hauteskundeetako programan, 2019an zehazki, proposamen bat jaso genuen, oso antzekoa. Esan genuen baita proiektu hori proposamen irekia zela, eztabaidatzeko eta adostasuna lortzeko. Hori bai, herritarren zein alderdi politikoen parte hartza eskatzen genuen. Hauteskunde ostean, Alderdi Sozialistak eta EAJak koalizio gobernu bat sortu genuen, negoziazioan oinarrituta, eta besteak beste, zabalgunerako proiektu bat landu dugu. Fase batean zer hartu genuen kontutan. Proposamen asko daudela espazio bererako, elkartetatik, zein gure partetik, zuen partetik, eta bar. Guztiak dira interesgarriak, baina uste dugu hauteskunde programan esandakoaren arira adostu behar dugula guztion artean proposamen bat. Horregatik akordio proposamenean zera gehitu genuen. Parte hartze prozesu bat abian jartzea etorkizunean adostutako proiektu bat garatzeko zabalgunean. Argi dagoen bezala, udal gobernu osatzen dugun alderdi modura errespetatu behar dugu akordio hori. Eta hori da momentu honetan gure proposamena Portusarreko zabalgunerako. Egia da, legegintzaldiak aurrera egin ahala, parte hartze prozesu hau ez dela egin, baina badakigu horretarako oinarriak finkatzen ari garela. Horregatik, ezezko boto emango diogu zen mozioari. Espero dugulako hurrengo legegintzaldian parte hartze prozesu hau egitea eta adostutako proiektu bat garatu alizatea zabalgunea ondo erabilizateko. Eskerrik asko. Zeinek, Mijarrubi Andrea. Bai, egunon guztioi. Mozioaren helburuarekin bat egin dezakegun arren, izan ere, mozioa kultura kalera ateratzeko aukera ematen duelako. Gainera, herritarrek aurrekontu partartzaileetan egindako eskaeren ondorioz ere Kalefest jaialdia martxan jarri zen aurreko urtean, arrakasta handiarekin. Tamalez udal gobernuak aurtengo aurrekontuetan ez du diru partidarik gorde euskarazko kultura aire zabalera ateratzeko, baina ikusten dugu mozioak eskaintzen duen alderdi horrekin bat egin dezakegula, kultura eta kasunetan musika kalera ateratzeko asmo horrekin bat egin dezakegu, baina badago beste alderdi bat, beste alde bat benetan kezkagarriago iruditzen zaiguna eta zer ikusi dauka Portusarreko inguru horretan egiten den edozerk gure ustez hainbat baldintza bete behar izatearekin. Lehenik eta behin auzotarrekin eginiko prozesu partartzaile batean emaitza izan behar da, uste dugu prozesu partartzaile baten ondorioa emaitza izan behar dela berten erabakitzen den edozer. Bigarrenik, getxo osorako, onerako eta erabilgarrian izan arren, Portusarreko auzotarren beharrak eta nahiak lehen etzi behar dituela proiektu horrek, izan ere bertan jendea bizi da, eta hirugarrenik toki horrek izaera publikoa mantendu behar duela, bai ala bai. Izaera publikoa bai erabileran, bai kudeaketan ere bai. Ez dugu nahi privatizazio osorik edo zatikakoa albietu dezakeen edo ze gauza egitea. Egun berdegunea da, eta berdegune bezala erabiltzea ideia egokia da, eta uste dugu gaur egun ere funtzio sozial eta kultural bat betetzen duela bere horretan. Hala ere, esan bezala edozein proiektu bertan garatu alizateko uste dugu aurretik aipatutako baldintza guztiak bete behar direla. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara mozio honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriarte Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea, egun ondan hori. Egia da, honetan uste dut dano bat etorriko garala, Portusarrean dagoan landa berde hori herriak daukan altxortzu bat dela esaten dodanean. Uste dut argi dagoela eta danok adostasun batera heltzen garara esaldi honegaz. Eta baita be, asko izan dirala, denboran zehar leku horretarako bota izan diran ideiak. Ni herritar moduan, zinegotzi moduan, esparru ofizial, zein esparru ez ofizialetan, hainbat ideia entzun izan dodaz.
spa bat egitea, piztinak, aterpetzea, autokarabanentzako lekua, Bilbo Estilorako kafe antzoki bat sortzea, eta bar, eta bar. Gauza asko eta asko entzun dut. Baita be, dagoan moduan iztea edo interbentzio minimo batzukaz itxial izatea. Y dejarlo tal cual, con intervención mínima... Eta, bueno, bere horretan usteak gutxi esku hartuta bideia bat ere osa dezake, ezta? Eremu berde izaten jarraitzea, kirola egiteko, herritarrek paseatzeko, guztiok batera gozatzeko. Jaiak egiteko, kultura sustatzeko edo txakurrak bertatik paseatzeko. Alderdi popularrak askotan erreklamatu izan ditu horiek guztia legegintzaldi honetan, eta gainera horretarako katalogatuta egon da toki hori urtetan zehar. Hortaz, herriarentzako hain esanguratsua den espazio hau mozio baten bidez aurkeztea baino, hausnarketa sakonagoa eduki beharko lukela uste dugu. Por lo tanto, entendemos que la decisión sobre actuar... Beraz, uste dugu, esku hartu beharrez gero, hausnarketa egin beharko dugula, eta prozesu sakonago bat abian jarri beharko dugula. Mozio bat proposatu ordez. Kasu honetan, maskorra akustikoa proposatzen da, baina beste dozer izan ziteken. Eta bide batez zerbitzu publiko batzuk beste bat izan ziteken, Baina, bueno, ez dut esango baietz edo ezetz, maskorra akustikoari besterik gabe. Goazen bat zentratzera garrantzitsuenean. Espazio berezia da, bakana. Kariño asko diogu, getxoztar guztion partetik gainera. Are gehiago, Portu Zaharreko bizilagun guztiek. Haiek dira azken finean, bertako jardunaz gozatzen edo sufritzen dutenak, egunerokotasunean eragiten dielakoan egiten den gauza orok, eta horregatik uste dugu, kontu ez dela maskorra akustikoari baiezkoa deseskoa ematea, baizik eta nola erabaki behar dugun toki horretan zer egin behar den. Horregatik ez dugu zuen mozioa babestuko, eta ez proiektuagatik, formagatik erabaki bat hartu behar delako, bertan zer egin edo zer ez egin erabakitzeko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bai, Andrea Diona. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gure mozioaren helburua gutxieneko esku hartzea egitea da. Zabalgunea egunero erabiltzen jarraitu halko dugu, beti bezala. Ez dugu izugarrizko eszenatoki bat jarri behar. Zalantzarik gabe, esate baterako kioskon kontu ere badaukagu plaza publikoetan, ez da? Lehen bere garaian egiten ziren dantzak eta jaialdiak eta horrelakoak. Eta eguneroko kultura zari gara, ez da? Gauzan diri beharreztuen kultura, zorizkatzen dugu maskorronen bitartez. Igande goiz batean zerbait egin badaiteke, egitea. Gauza da, hemen ez daukagunez errastasunik gero, beste leku batzutan egingo dela. Eta beste leku batzutan egiten dira, dibida ditugu Bilbon egiten den bezala. Eta, gu kultura zabaltzen dugu bai, eta egiten dugu hitz herritarrekin, eta kultura zabaltzeko toki gehiago eskatzen dituzte. Alderdi Sozialistaren programari dagokionez ez da guztiz fidatzekoa ez delako maiz betetzen, eta bera zuen programan esaten dena, guretzat ez da lotesle udalerriarentzat. Ikusiko dugu gero goizean zehar gainera. Bestalde, Euskal Alderdi Jeltzaleari esan nahi diot Alderdi Popularraren proposamen hau onuragarria dela. Eta ez dute zer inposatu nahi, zuen desidiaren ondorioz aurkeztutako proposamena da. Zuek 4 urte daramatzazue gobernuan eta ez duzu ezer egin, hausnarketa egiten jarrai dezakezu egunero, eta errealitatea da ez duzuela zer egiten. Eta nire uste dut, udalerriak aurrera egin behar duela. Programa bat eta proiektu bat baduzue, Zabalguna nolatan astu duzu horrela. Guk, lehen esan bezala, proposamen positiboa dakargu, bizilagunei alternatiba bat eskaintzeko eta Zabalgune hori erabili ahal izateko guztion artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Podemos eta Euskal Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak EH Bildu.
Eta honekin, 24. puntura pasatuko gara, ze 23. mozioa bertan bera geratu da. Beraz, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa gaueko bisita gidatuak. Elorza jauna? Egunon guztioi, eta eskerrik asko alkate Andrea. Zalantzarik gabe, Getxo turismo arloko referentea da, eta oso erakargarria gainera. Udalerriaren kokapena, paisaiak, hirikoak naiz landakoak, eraikinak eta monumentuak erreferente dira kasu askotan Euskal Herrira datozen turistentzat. Bai eta gure probintziako edo autonomia erkidegoko udalerrietan bizi diren, eta gu bizitatzera eta Getxon kontsumitzera datozen pertsona guztientzat ere. Funtsean, garen aprobetxatu behar dugu aberastasuna naiz garapena sortzeko. Gure lehentasunetako bat Getxoko turismoa sustatzea izan behar da, gure udalerriaren naiz bertako biztanleen mesederako. Gaurko honetan bizita gidatuei buruz harrituko gara. Gure udalerrian bizita gidatuak eskaintzen dira jada, baina faltan botatzen dugu zerbitzu hori udan behintzat gauez ez eskaintzea. Gure udalerrian gauez egin daitezken ibilbide ugari daude. Monumentu gunetatik igarotzen diren ibilbideak dira gehienak. Zalantzarik gabe, gure udalerria gauez bizitatzeak beste ikuspuntu bat eskaintzen du, eta horrek gure turismoko eskaintza areagotuko luke, bai eta gure udalerrira datozen turisten kopurua areagotzea ere. Azaldutako guztiagatik gure udaltaldeak honako erabaki proposamena aurkeztu du lehenik eta ben gure udalerrian gaueko bizita gidatuak eskaintzen hastea udan behintzat eta bigarrenik mozio honen berri emate udal komunikabideetan. Herritargo batzordeetako batean esan ziguten turismo ataletik jarduera batzuk egitekotan zirela Getxo planen baitan. Guk uste dugu Getxon turismoa sustatzeko planak eskas geratzen direla. Beti bezala folleto bat eman ziguten eta bertan ez dira aipatzen gurutze ontziek ekarten duten turismoa esate baterako, akats handia da hori gure udalerriarentzat. Baina, oin ez naiz horren inguruan arituko. Nola nahi ere, handi nahiagoak izatea gustatuko litzaiguke. Udalerri turistikoa garaia da. Aberastasuna dugu, eta beraz aprobetxatu behar dugu, etorkizunera begira. Ezin dugu gure aktibori alferri galdu. Gaur, osagarri gisa aurkezten dugu, proposamen hau. Gure asmoa da, ekarpenak egitea. Maskorra akustikoaren proposamenarekin egin bezala. Horregatik pentsatu dugu, bizita guiaduak gauez egin daitezkela udan behintzat. Mozioan esan bezala, jada bizita gidatuak eskaintzen dira eta monumentu taldeak hortxe daude, interesgarria dira gainera. Bestalde batetik, bizita gidatu eta monumentu horiek argiteria ona dute, funtzionatzen duenean behintzat. Adibide bezala, Bizkaia zubia eta Ebanisto txurruka oso aktibo guztiagarriak dira. Koloretako argiak ditu bestalde areetako kaiak eta aprobetxatu behar ditugu, gehiago kostu handia izan dute eta beste hainbat kasutan gauza bera esan dezakegu. Portuzar ingurua, San Nikolas ingurua, Trinitario ingurua, gure udalerriaren itsas bizitza erakusteko bikaina dira toki horiek. Aixerrota inguruan gure hirigunean baita baditugu beste bilbide batzuk. Besterik gabe, Getxo planen eskaintzen diren hainbat eta hainbat ibilbide gauez ere egin daitezke. Gauez egiten diren bizitauen bitartez beste ikuspegi batzuetatik ikus dezakegu hiria eta batzuetan interesgarriagoa izaten da. Bizkaia zubiaren kasuan, edo aretako kaiaren kasuan, kontutan izan behar dugu bere garaian kai horretan diru izugarria gastatu zela koloretako argia jartzen bagoazen aprobetxatera. Bestalde bertan badaude palazioak, badaude etxeak, Getxoren garrantzia islatzen dutenak. Eta hau bezalako ibilbideak gauekoak oso egokiak dira gure ikuspegiaren berri emateaz gain gure historia erakusteko. Eta erakusteko Getxo zeinen importantea izan zen, baita getxostarrak ere. 19. mendeko Espainiako industria iraultzan. Bestalde, ez ahaztu, hau bezalako jarduerak
berriak abiatuz gero ordutegiak zabaltzen ditugula. Egunez egin ordez gauez ere egiten ditugulako gauzak. Gauza da isiarako ordutegia zabaltzen bada bizitari gehiago izango ditugula eta erakargarriago izango dela. Turismoan eta ostalaritzan gainera gehiago kontsumituko da. Horrek aberastasunak harriko digu. Gaurkoan hau bezalako bizita gidatuak proposatzen ditugu eta gobernu taldeari eskatzen diogu ideia hau gauzatzeko eta gure udalerrira egokitzeko. Badakigu hau bezalako bizita gidatuak egiten direla Portugaleten edo Bilboko Alde Zaharrean. Gure ustez, Getxo ezin datzan geratu, eskerrik asko. Eskerrik asko. Uribe Laspegi Andrea. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, azalpena entzun ostean argiago geratu zaigu izan ere zalantzak genituen. Mozioan ez zen argia azaltzen zer nolako zerbitzua eskainiko zen. Beraz, eskerrik asko azalpenagatik, argitasunez ikusten dugulako orain, bozkatzeko behintzat, benetan, ez geneukan batera argi etorri garenean. Uste dugu neurri positiboa dela, batez ere, ez duelako esan nahi, ibilbide berriak sortu behar direnik, edo bestelako esfortzu handirik egin behar denik, edo kanpoko enpresak etorri behar direnik ona. Jada baditugu hemen batzu. Eta gainera, beste ekimen batzuk eredugarri ditugu, ezta? Utopianekin edo kultura inguruko eragilekin ere badaude proiektuak horrelakoak eta uste dugu beraz oso ekimen garrantzitsua polita izan daitekela gauez gainera egiten bada eta hau da, gainera oso ondo egon daiteke momentu puntualetarako kontua bai lirateke eta hori azaldu dut Alderdi Popularretik. Uste dugu oso ondo egon daitekeela turismoa sustatezakelako hain zuzen ere interesatzen zaigun turismoa, jasangarria, alternatiboa, kulturaren aldekoa. Eskulturak eta jaurekiak bai, baina uste dugu beste gauza asko ere barne hartu behar ditugula, bestelako aberastasunak aniztasuna ere baditugulako udalerrian. Eta hau iruditzen zaigu baita ere kontsuma sustatuko dela, saltokietan eta ostalaritzan. Eta gainera ez da bestelako inbertsiorik egin behar beraz. Besterik ez, aldeko botoa gure partetik. Egia da bai, ez gatozela bat zuen turismo ereduarekin hori badakigu. Baina kasu honetan, bai, guk turismo alternatiboa jasangarria nahi dugu, beste alderdi batzuei lotua. Eta turistifikazioaren kontrakoa. Beste batzuek, beste lurralde batzuek horren alde egiten bautere. Momentuz hori bai, ez da ideia txarra beraz, babestuko dugu. Eskerrik asko. Aio jauna. Bai, hala da. Getxok potentzial handia dauka turistak erakartzeko. Izan ere, Euskadiko udalerrietako bat da, turistak gehien jasotzen dituena eta horregatik jarduera asko eskaintzen ditugu turismoaren eremuan. Jarduera horiek bideratzen dira alde batetik turismo bulegotik eta beste alde batetik sektore pribatuko turismo enpresen bidez eta horien barruan badaude bizita batzuk gauez zein egunez egin daitezkeenak. Adibidez, bizita bat egiten da Flisera eta badaude beste bizita batzuk gidatuta daudenak eta antolatzen direnak sektore publikotik. Hala, turistak erakartzeko gaitasun handia daukagu Getxotik eta guretzat hori abagune bat izan behar da enpresek proiektuak egiteko eta zerbitzuak eskaintzeko. Horrela, aberastasuna eta enplegua sortuz udalerrirako eta Getxostarrentzat. Horrek ez du esan nahi, noski, udaletik aukerarik ez dugunik jarduerak antolatzeko eta batez ere sustatzeko eta edatzeko eta diruz laguntzeko sektore pribatuak antolatzen dituen horiek. Horregatik, kontuan hartuta ez dagoela eskaintza handia naiz eta dauden bizita batzuk eta badauden kontu batzuk, kontuan hartuta zerbitzu pribatuak ez direla asko bizitak gidatuak egiteko gauez, uste dugu hori hala dela ez dagoelako eskari handirik zentzu horretan. Hala eta guztiz ere, sektore pribatutik momenturen batean premia detektatzen badute, uste dugu udala eragile nagusia izan beharko litzatekela horiek sustatzeko eta sektoreari babesa emateko dagokion guztian. Horregatik guztiagatik, momentu honetan ez dugu mozioaren alde bozkatuko, mila esker. Lijarrubi Andrea. Bai, bueno, hasiera batean, eta oraindik ere uste dut mozionek zalantzak eragiten dizkigula, egia da leku askotan horrelako bisita motak egiten direla, eta herria bestera batera ezagutzeko aukera eman dezaketela. Bueno, zuen hitzartzean hitz egin duzue ondare mota bati buruz, guk uste dugu ondare askoz ere zabalagoa dela, Jauregi eta Zubiez Aragoko ondareari buruz ari naiz,
gure auzoa, gure kaleak bereizgarri egiten duen ondareari buruz ari gara gure kasuan. Eta horrek ere zalantzak sortzen zaigu, ez dakigu zer gertatuko den herrian bisitatu edo ikusteko, izan ere udal gobernuaren politika autoritarioa gure herriko ondarea suntsitzen da bileten gabe. Azken adibidea, dakizuen bezala Lope de Vega Amabiko eraikuntza da, udal gobernua herriaren borondataren aurka eraisten ari dena, nahiz eta eraizketaren aurka azaldu den Romoko auzoan, nahiz eta herri galdeketan 1.600 biztanlek parte hartu zuten eta ezeskoa adierazi. Bai, 1.600 lagun. Udalak egiten dituen aurrekontu parte hartzailetan parte hartzen dutenen bikoitza hain zuzen ere. Norabidea ikusita ezan bezala, zalantza asko geratzen den zaigu, ez dakigu ze ondare mota bizitatzeko geratuko den zutik herri honetan. Bueno, bai, imaginatzen dugu jauregiak ez dituzuela ikutuko eta zubia ere ez uste dut. Gainerakoa, bai, zergatik ez bazerriak, etxe bereizgarriak, horiek berdin zaizu ez da. Bueno, uste dugu ez dakit Iturribarri bezalako auzo izolatu eta hotzak geratuko diren bizitatzeko, edo auzoarekin bat ez datozen eraikuntzak, paisajismoan masterra daukazuelako zuok eta oso ondo dakizuelako zerk funtzionatzen duen non. Ez da inondik inora mantenduko gure herriaren nortasuna eta historia, hori argi daukagu. Ez dakit, igual urrengoa Portuzarrean dagoen emakumentzokoa ere izango da, edo beste astakeri bat egitea izango da. Moziora bueltatuz eta zalantza asko daukagula ikusita, ikusten dugu PPek ekarritako proposamena zenbait utzune eduki dezakela gure herria beste erabaten ezagutzeko zailtasunak eduki ditzakegulako. Horregatik guztiagatik abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriarte Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea Ostabe eta egun ondan hori. Bueno, lehenik eta behin proposamena eskertu eta gure herriak daukan bizita gidatu zerbitzua publikoa zein pribatua balorean jartzeagaitik. Getxoko turismo bulegotik antolatzen diren bizita gidatuek helburu batzuek bilatzen dabez. Zerbitzu eta baliabide turistikoak ezagutu eta ezaguteraztea, bizitari eta turistea kopurua igotzea, turismoari esker inpaktu ekonomikoa herrian areagotzea. Eta ze balorepean, bajo ke balorez? Lurraldearen eta denboraren iraunkortasunaren eta desestacionalizazioaren esparruan. Hau da, en un marco de sostenibilidad y desestacionalización territorial y temporal. Zelan, ¿cómo? Divulgando y difundiendo el patrimonio cultural de Getxo a través de una experiencia de calidad para el disfrute, el conocimiento y el respeto a la conservación de nuestro patrimonio. Programando actividades con temática de ocio cultural que permitan acercar excursionistas al municipio, tanto de Bizkaia... Hitzez irakurtzen ari denez momentu honetan ezin dugu itzulpena bermatu. Incentivando el consumo en servicios de hostelería, ocio, etc. Hortaz, bizitas antolatzen dugu zanean, ordutegiak ez dira kasualitatez egindakoak. Hasiera eta amaiera puntuak be ez dira kasualitatez aukeratzen. Bizita amaitzerakoan, herriko bestelako zerbitzuetan bakoitzak bere norbere kabuz, bizita amaitzerakoan, kontsumo ahalbidetzeko baino ez dagoz diseinatuta. Es decir, inicio y fin, tanto temporal como geográfico, para posibilitar e incrementar el consumo cada uno por su cuenta una vez finalizada la actividad en el entorno. Baina landabe, eskatzen duzunaren arira, gabaz daukaguna izendatuko dut bada ez bada. Segon badago. Puesta de sol desde cubierta. Apirilean hasi eta irailean amaitu. Al anochecer, a las 8 de la tarde. Hau da, gure herria kostaldetik ezagutu. Una visión diferente de nuestro municipio, desde el mar. Flis nocturno, gabeko 10:00. Hau da, gure herriko natura eta geologia gabaz ezagutu. Korrika Getxon kirola egiteko eta Getxo ezagutzeko, era horretan uztartu gura da benentzako, gabeko 9:00. Magic Fly Experience, teknologia bidezko ibilbide gidatua. Hain zuzen be, aitatu duzuen esparrutik mobitzen dana. Bizkaiko zubitik eta Portuzarrerako ibilbide guzti hori, Magic Fly Experiencearen bidez interpretatuta eta norbera bere kabuz egin leike, alde batetik bestera, zein batetik bestera, zentzu bietan dago. Portuzarra etxez etxe, baita be teknologian bidez, gure Portuzarreko ondaretik ibilbide autogidatua.
beste 24 ordutan zabalik. El Paseo de las Grandes Villas, hori be, autogidatuta egin daukagu. Edo noiz egin genke. De a pie proiektua hain zuzen be, 14 ibilbide, herrian osoan zehar, sakabanatuz ibilbidea. Jendea, herri osotik mobidu daiten, gura dauenean, eta inpaktu ekonomikoa herri osotik sakabanatzea bilatzen dauena. Eta azkenik, azkenengo hilaetan, hain famoso izan dana batzordetan, Getxo taxiturra. 375 egunetan zabalik dagoan zerbitzua, 24 orduz zabalik dago. Ibilbide bidagoz, luzea eta laburra, eta gidatua dago. Egin bardan gauza bakarra da, taxi zerbitzu bat eskatu. Eta egingo dabe. Aitatutakoak adibidea baino ez dira. Guk zuzenen antolatutakoak, zein ekimen pribatuak antolatutakoak. Ekimen pribatuak gauez beste zeo zer egitea egingurako baleu, horretarako diru laguntzak prest daukaguz. Beraz, enpresa pribatuak detektatzen badau eskaria, udalak diru laguntzeko hildo bat dauka. Turismo bulegotik urtero bizita gidatuen programa amaitzen danean, eta hurrengo urteko bizita plangintza egiten danean, ikusi egiten dau. Zer joan dan, zelan joan daiteke, eta beharrezenak detektatu egingo baleu, egingo leuke. Baina kasu honetan, gaur gaurkoz ez dago detektatuta. Polita ideia izan daiteke, bai, baina gaur gaurkoz esan dudan moduan behar izana eta bideragarritasuna ez da detektatu. Holan balitz, lehenengo sektore pribatuagaz egingo genduke berba, eurek egin gure badabe, egin dabgien. Ta dana dela, daukaguzan bizitak, nonok gabaz egin gure badau, taldea egon eskero, edo taldea eurek osotzen badabe, egingo litzatekez. Eskatu eta bizita gabaz egongo litzateke. Adok antolatuta. Besterik ez. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Erortza jauna. Eskerrik asko berriro ere. Lehenik eta behin, mozioa aurkeztu aurretik, nik aztertu nuen honako hau, zuek eman genizuena. Zuek eman zenigutena, guri eman genizuen eta interneten arakatu genuen, webgunean dagoena eta beste webgune batzuetan dagoena arakatu nuen, eta turismo arloko langile batzuekin hitz egin nuen, eta zuk esan arren ez dago gidatutako gaueko bizitarik. Bestelako gauzak daude antzekoa izan daiteke, zuk azaldu bezala, bai, estalki batetik egin daiteke, ontzi batetik ikus daiteke Getxo, bizitak egin daitezke Flisera eta autogidatutako bizitak daude, baina nik mozioan proposatu dut bizita gidatuak egitea gauez, eta hori ez da existitzen, eta zuk esaten duzu, hala dela eskaririk ez dagoelako edo operadoreek uste dutelako ez dela beharrezkoa eta ez dagoela asmoa hori egiteko. Baina horrela jarraitzen badugu, zer gertadakiguke? Gauza tristeak gertadakizkiguke. Adibidez, 2019an, bizitarien kopurua 130.000 pertsona ingurukoa izan da, 2022an, eta 2019an 164.000 pertsonek bizitatu gintuzten, 2019an 80.000 heldu ziren eta 2022an 67.000. Hala, hotelen okupazioa 176tik 71ra jeitsi da, 2019tik 2022ra, eta datu horiek hor daude, eta ez ditut asmatu, turismo bulegoak dituen datuak dira, ez ditut asmatu, beraz, agian horrela jarraitzen badugu eta sistema berberarekin jarraitzen badugu, eta pentsatzen badugu ez dutela eskatzen eta horregatik ez dugula eskaini behar, zirkulu bizioso bat da, eta apurka bizitarien kopurua jeitsiko da besterik gabe. Edo nola ere, niri gustatuko litzaidake zerbait aipatzea. Guk, kontuan hartzeko ekarri dugu mozio hau, aztertzeko, kontuan hartzeko besterik gabe, hau da. Eta nola esan, baina hauze ez da zigor bat, besterik gabe, proposamen bat egin dugu eta kontuan hartzezakezue edo ez, baina ideia hau ekarri nahi izan dugu, Getxoko turismoa hobetzeko besterik gabe, mi esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, ez? Beraz, bozketara pasatuko gineateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak,
Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta abstentzioak EH Bildu. Eta honekin batera, 25. puntura pasatuko ginateke, Getxo EH Bildu alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa, herri kontaketa era parte hartuan sortzea. Bai, udalak komunikazio plana kontratatu zuen, eta alderdi hori eman zaigun horren inguruko txosten manipulatuan, herri kontaketa amankomuna eta herri kontaketa amankomun hori zabalduko duen sarea sortzea aipatzen da. Herri kontaketa amankomuna, edo getxo zer den, eta getxo zer nahi dugun, ez da gobernu taldeari dagokion zerbait. Gobernu taldeak berea izango du, eta oso zilegia. Oposizioko taldeak gurea izango dugun bezala. Baina gehiago izango nuke, herri kontaketa amankomuna ez da osoko bilkura honi dagokion lan esklusiboa. Gure herriko talde guztiek eratzen dute herri kontaketa. Getxoren etorkizuna, gobernuz kanpoko erakundeek, adineko elkarteek, gazte elkarteek, ekologisten elkarteek, lurjaben elkarteek, emakumete elkarteek, kultura elkarteek, sortzaileek, dantza taldeek, musika taldeek, kirol taldeek eta barrek osatzen dute getxo. Bai, udal teknikariek ere zeresanik izango dute, euren lanaren araberako zerbait, eta getxostarrak diren heinean edozein getxostar duen eskubide bera. Guztion lana izan beharko da herri kontaketa amankomuna sortzea, eta horren ondorioz kontalarien zarea osatzea. Herri kontaketa amankomuna, kontaketa askoren batuketa izan behar da. Eta susmoa dugu ez dela hori EAJ eta PSren asmoa. Ezin da kontaketa amankomuna eraiki, ezin da etorkizun partekatu bat indartzu kontakizuna era parte hartzaile batean ez bada. Ez bada eratzen bargatu. Edo eta herriko talde garrantzitsuenen kontakizunak baztertzen badira. Ondorioz, osoko bilkura honi honako akordio proposamena egiten diogu. Komunikazio planean azaltzen den herri kontaketa amankomuna eratzeko, 2 hilabeteko epean udal gobernua plangintza aurkeztu eta adostuko du oposizioko taldeekin. Aipatutako plangintza horrek nahi eta nahi ez jasiko ditu herriko taldeen parte hartzea eta baita herritarren parte hartzea. Komunikazio plangintza jasotzen da herri kontalarien sarearen eraketa aipatutako plangintzaren ondorioz eratuko da, eta udalerriko sektore desberdinetako partaidek osatuko dute. Urtebeteko epeen gehien jota eratuko da herri kontaketa amankomuna. El Ayuntamiento de Getxo invirtió 27.000 euros en... 27.000 euro inbertitu zituen udalak enpresa bat kontratatzeko komunikazio plana egiteko. Eta oso zaila izan da hori lortzea. Lehenik eta behin bat eman ziguten esanez hori zela. Gero, beste bat eman ziguten esanez beste bat zela, baina berbera zen, akatz bat zela esan zuten. Eta esan ziguten plan bat zela, baina gero beste bat zela esan ziguten, eta bestearen jarraipena zela. Eta mare magnum handi honetan, alkate ordea heldu da eta gardentasun lekzio bat eman digu. Komikoa izan liteke, baina benetan kezkagarria dela esan dezakegu. Ideia ez da txarra, baina idei txarra bihurtu daiteke. Esan dugun bezala, herri kontaketa partekatua izan behar da, eta Getxo anitza denean herri kontaketa anitza izango da, eta kontrajarria izango da askotan. Baina ezin da herri kontaketa bat eratu despatxo batetik. Edo ezin da herri kontaketa bat kontrolatu 3, 4 edo 5 pertsonek osatutako batzorde batetik. Herri kontaketa amankomunean esan bezala, herri honen talde guztiak aintzat hartu behar ditu, eta herri honetan gertatzen diren gauza guztiak aintzat hartu behar ditu. Gustatzen zaizkigunak eta gustatzen ez zaizkigunak. Pero claro, entendemos que el camino no... Jakin badakigu bidea ez dela erraza izango. Gure herri kontakizuna desberdina delako, EAJ eta PSE kontakizun erabat desberdina daukat ikusi dugun bezala, eta gardentasunaren inguruko kontakizuna erabat desberdina da hientzat eta guretzat. Ez delako mugatzen legea betetzera. Esaten da, deliktiboa dela Romoko adinekoen erresistentzia, eta gutxitzen dira posizio soziala baldin eta EAJ-ari gustatzen ez bazaizkio. Gure kontakizun komunean agertzen da EAJ-aren esfortzua nagusien etxea eraisteko eta bai, bere hauteskunde programan zegoen, baina hori gora behera ez dute kontuan hartu herritarren borondatea. Gure kontakizunean belaunaldi arteko borroka bat dago eta adinekoen borroka dago, bere eskubidea defendatzen dutenak eta benetako zahartze aktiboa defendatzen dutenak eta ez postal bateko zahartzea. Hala,
Marxen estilora, hildo gorri batzuk aldatu dituzte alderdi batzuek, adibidez, sozialistek aldatu dute hildo gorri bat poltrona lortzeko. Gure kontakizunean eta zoritzarrez Romoko auzotar askoren kontakizunean udal gobernuak justifikatzen du adinekoen aurkako polizia indarkeria. Naiz eta bakarrik defendatzen dituzten bere eskubideak. Gure kontakizunean udalak ez du inolako interesik atxilotutako pertsonekiko. Eta, tamalez, kontakizunaren parte hau ez da kontatuko. Guk ez genuke hauze kontatu nahi, baina EAJak eta PSek hori ez dute aipatu nahiko ziurazki kontakizunean. Hala, ezin da partekatua izan Getxoberriko kontakizuna askotan, ez delako kontuan hartzen oposizioak pentsatzen duena eta mugimendu sozialek pentsatzen dutena. Eta kontakizuna ezin da irudi idiliko batean oinarritu. Getxo dinamikoa da, anitza da, parte hartzailea da, kolaboratzailea da, borrokatzailea da, parte hartzailea da, eskuinekoa da, ezkerrekoa da, batzuk jaio gara Getxon eta beste batzuk ez, beste batzuk, beste leku batzuetan, munduko leku batzuetan jaio izan gara, eta oso anitza da gure udalerria. Getxo kontraesankorra da, eta partekatutako kontakizuna aldi berean kontraesankorra izan behar da. Ezin da kontakizuna egin despatxu batetik, bolego batetik. Horregatik, ahots partekatuak behar dira, ahots kontraesankorrak eta nabardura kontraesankorrak, eta hori eskatzen dugu hain zuzen ere. Manipulatzen saiatu dira jada komunikazio planarekin, emanez dokumentu batzuk ez zirenak, eta gero esanez akats bat egin zutela, eta orain saiatzen dira manipulatzen, baina guk eskatzen dugu ideia ona izan daitekena, ideia ona izan dadila. Egia da dokumentua manipulatu dela, baina EAJaren dokumentuan ideia ona agertzen zen, eta guk eskatzen duguna da benetan ideia ona izateko, eta ez erabiltzea ideia on hori zuritzeko jarrera zehatz batzuk. Mila esker. Jauna, beste norbaitek, Muribre de la Espilla Andrea. Eskerrik asko. Bueno, ayer Atzo, bilera bat izan genuen, plana aurkeztu zen, eta lehenik eta behin eskerrik asko teknikariei, uste dut hemen daudela, eta eskerrak eman nahi dizkiegu azalpenak emateagatik. Luze hitz egin ahal izan genuen komunikazio planaren inguruan, batzordetan baino gehiago hitz egin genuen. Eta nire hitzartzea hasi aurretik, eta aurreatzen dut alde bozkatuko dugula, gure taldetik ezin dugu ekidin pentsatzea, kontraesan asko daudela, gardentasuna falta dela, Ibonek azaldu bezala. Ez genekien plana hori izenik, behin betikoa zen, edo egokitutako plan bat zen, eta gainera telefono deskatxarratua gertatu zen koordinazio horik ezen egon, eta berriro ere esan nahi dugu, oposiziotik ez daukagula oso argi nora heldu nahi zen plan honekin, edo galdera izango litzateke zergatik finkatu ziren plan honekin helburu hauek, batez ere kontuan hartuta, helburu horiek komunikaziotik arago doazela, eta horregatik ez gaude ados horrekin, zergatik ez dugu hainbeste esaten hori, hala komunikazio plan batekin, udaletik, kontakizun partekatua egin nahi da, baina zertarako da hori beharrezkoa. Beraz, kasu honetan, galdetzen dugu honako hau. Udalaren komunikazio plan bat, erakunde mailakoa da eta gobernuarena da, eta zer egin behar da, batetik, azaldu behar da, nola emango zaien benetako informazioa getxostarrei, bere interesoko gaien inguruan, eta lanen inguruan, eta nola jasotzen dugu informazioa herritarren gandik, udalak, temperatura neurtzeko, eta kezkei, eta beharrei erantzuteko, eta noski nola ebaluatuko den, baldin eta komunikabide horiek funtzionatzen duten, nola ebaluatuko da horien funtzionamendua, hori da guretzat komunikazio plan bat. Eta orain zer ikusten dugu? Orain, helburu bat dauka eta hori da kontakizun partekatua egitea eta erabat ados gaude Ibonek esandakoarekin. Hala, kontakizuna partekatua bada ikuspegia holistikoa izango da eta aztertu beharko da Getxoren inguruko ikuspegia eta gauza batzuetan ados egongo gara, baina beste gauza batzuetan antipodetan egongo gara. Beraz ez dugu ulertzen zergatik izan behar den komunikazio planaren helburua kontakizun partekatua egitea, baldin eta berdina pentsatzen ez badugun. Getxo anitza da eta askotariko pertsonak dauden iritzi askotarikoak ere badaude, eta gai batzuetan ezin da esan partekatzen denik kontakizuna. Hala, nagusien etxaren inguruan luze hitz egingo dugu hurrengo puntuetan, eta algortan tosun beste gauza bat gertatu zen, eta historikoki beste gauza asko kontuan hartu behar ditugu, eta horren inguruko kontakizunak desberdinak izango dira. Beraz, kontakizun partekatua esaten denean guretzat gehiegi da. Harago doa, komunikazio planetik harago doa hori aipatzea, eta hori egiten bada, egin behar da parte guztien implikazioarekin.
Izan ere, udala ez da soilik gobernu taldea, baizik eta oposizioa ere bai. Eta beste alde batzuk daude udalean, eta bileran esan bezala, kontakizun partekatua teknikarien lana izango da. Teknikari desberdinak bilduko dira kontakizuna egiteko, eta nik uler dezaket, beharrezkoa izatea komunikazio protokoloak egitea eta gidoiak egitea, jakiteko nola hitz egin behar den, eta nola sarri harremanak herritarrekin. Hori existi daiteke, baina kontakizun partekatuarena bestela egin beharko litzateke. EH Bilduk esan duen bezala, noski. Anitza izan behar delako kontakizunak islatu behar du udalerriaren errealitatea. Eta gainera, parte guztiak hartu behar ditu kontuan. Eta beste kontu bat aipatu nahiko nuke, komunikazio planari dagokionez, diagnostiko etapa bat egin zuen enpresa batek, eta esan beharra dago enpresa hori ez dela existitzen, itxita dagoela, eta horregatik defendatu behar izan dute plana teknikariek eta ez enpresak. Ez delako existitzen. Eta zer uste dugu horren inguruan? Komunikazio plan hori ordaindu zela denon diru publikoarekin. Eta lurreratu behar izan zuela sailak gerora, baina gure ustez handizalegia zen, kontakizuna egin nahi zelako. Eta ez dakigu norena izan zen ideia, zergatik ezarri zen helburu hori, nori izan zen hori egin zuena. Eskaera politikoa izan zen, enpresak egin zuen, nondik atera zen. Beraz, ez dugunez ulertzen zergatia, eta uste dugunez bateratu nahi dutela eta uniformetasuna bilatzen dutela, kontakizun horretan, alde bozkatuko dugu. EH Bilduk abiarazi nahi duen prozesuaren alde egingo dugu. Bulegoetatik kanpo egiteko teknikariek, baino pertsona gehiago parte hartzeko eta bermatzeko gardena dela prozesua. Gainera, gogorarazi nahi dugu, udal taldeoi aukera eman zigutela diagnostikoan parte hartzeko, gure iritzia eskatu ziguten gai batzuen inguruan, edabide batzuen inguruan, baina ez digute aukerarik eman komunikazio planean proposamenak egiteko, eta nik uste dut hori dela egokiena, ez kontakizunagatik, baizik eta planagatik. Horrela plana hobea izango litzatekeela, 10 urterako plana da, eta horrela aberatsagoa izango litzateke eta erabilgarriagoa udalarentzat. Egia da, ez dugula uste babesa lortuko duenik, guk alde bozkatuko dugu, baina babesik lortzen ez badu, eskatuko genuke kontakizun partekatuaren hitza kentzeko komunikazio plan horretatik, eta komunikazio estrategia kudeatzeko komunikazio plana dela esateko, esterik gabe, mi esker. Eskerrik asko, Uribe dela Espriella. Díaz Andrea. Mi esker, Alkate Andrea, egunon denori. Bueno, yo creo que es importante que garrantzitsua da lurreratzea zertaz ari garen. Komunikazio plan batez ari garenean, agian apur bat galdu gara puntu honetan. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan duen bezala, komunikazio plan baten helburua zehatz bat da. Eta komunikazio plan honetan, zer landu nahi da? Zein da helburua? Helburua da ahalik eta koordinaziorik handiena lortzea. Eta bere helburu nagusia da aztertzea nola ematen zaien informazioa herritarrei. Eta hori lantzen da sail guztietatik, eta helburua da hobetzea informazio horren edapena. Hobeto uler dezaten herritarrek, eta komunikazioa hobetzea lotuta dago zeharkakotasunarekin. Hala, sail guztien politikek ez dute atomizaziorik eduki behar, eta gainera lotuta dago bi norabideekin. Harremana sortzeko herritarrekin eta informazioa hobeto heltzeko. EH Bilduk esaten du ez dela parte hartzerik egon, eta EH Bildu proposamen bat egin du. Ematen du asamblea baten moduko proposamena dela, eta garrantzitsua da ez ahaztea komunikazio plan bat dela. Eta hori esaten dut, esan den bezala, alderdi bakoitzak bere ikuspegia izango duelako, bakoitzak bere ikuspegia izango du getxoren inguruan, noski. Eta kontua ez da bakoitzak esatea zer den getxo guretzat edo zein balio defendatzen ditugun, ez hori ze. Helburua da esartzea nola bideratu behar den informazioa herritarrengana. Ahalik eta hoberen heldu dadin informazio hori herritarrengana. Eta gainera partizipatutako prozesua izan da, udalangileek parte hartu dute eta teknikariek parte hartu dute. Hala, gobernuko talde politikoek eta oposizioko talde politikoek parte hartu dute, eta gainera herritarrek parte hartu dute, gizarte entitateen bidez. Beraz, guk ez genuke esango, ez dela parte hartzailea plana, agian ez zaizue gustatuko, oposizioari agian ez zaio gustatuko. Hori uler dezakegu, baina ez dugu ulertzen esatea plan hau ez dela parte hartzailea, eta ideia bat errepikatu nahiko nuke. Ezin dugu ahaztu komunikazio plan batez ari garela, eta helburua dela informazioa ematea herritarrei, jakin dezaten zer egiten den udal saietatik. Izan ere,
informazioa eskubide bat da. Herritarrek duten eskubide bat da informazioa eta gainera beharrezko lehenbiziko partea da informazioa parte hartzea egon ahal izateko. Eta kontakizuna aipatzen denean zer landu nahi da eta argi geratu behar da. Zeharkakotasuna landu nahi da eta saiestu nahi da modu atomizatuan helaraztea udal informazioa. Proiektu asko zeharkakoak direlako eta sail desberdinek parte hartzen dutelako horietan. Beraz, horrela ulertzen dugu eta kontakizunaren kontuak zertan eragin nahi du. Hala, udal sail desberdinetako langileek egingo dute eta bere helburua da zeharkakotasuna bermatzea komunikazioaren eremuan. Adibide bat, badaude gai asko lotuta daudenak indarkeria matxistarekin, ezta? Esku hartzen dute poliziatik, berdintasun sailak parte hartzen du, gizarte zerbitzuek parte hartzen dute eta hortaz beharrezkoa da begirada komunikatiboa komuna izatea, komunikazio begirada komuna ezartzea eta hori udal langile teknikoek ezarri behar dute. Beraz, ez dugu uste operatiboa edo beharrezkoa denik narratzaileen sare bat sortzea udal saietatik egiten dugun lana helarazteko. Hortaz ez dugunez ulertzen zein den EH Bilduk egindako proposamena, ez dugu alde bozkatuko besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Erorza jauna. Eskerrik asko alkate anderea. Zentratzeko. Gauza asko entzun ditut eta ez dakitzaren inguruan hitz egingo dudan, agian mozioaren inguruan edo beste gai baten inguruan. Zentratzeko. Komunikazio plana eskatu du udalak eta azkenean irakurtzean enteratu gara helburua dela kontakizun bat egitea. Gero hori herritarrei helarazteko. Hau da, saltzeko, herritarrei saltzeko. Begibistakoa den bezala, lehenik eta behin aipatzen da kontakizunaren eraikuntza. Hau da, nork eta nola egingo duen kontakizuna aipatzen da lehenik eta behin. Eta premisa horietan bere mozioa sartzen da. Eta ulertzen dut esaten duzuena. Eta ados egon gintezke udala fidagarria izango balitz, baina udal gobernua ez da fidagarria. Gogoratuko duzue komunikazio plana egin zutenekin bilera bat izan zutela. Agian harritutak geratu ziren gure ekarpenekin, edo agian ez ziren etorri helburu horretarako. Hau da, salduko dut. Oker egongo nintzen, baina ulertu nuen helburua zela hobetzea eta komunikabideak esartzea herritarren eta udalaren artean. Eta ez zuten inoiz aipatu kontakizun bat egingo zutenik eragile guztiekin. Gero hori itzultzeko proiektu bezala, herritarrek sortutako proiektu bezala itzultzeko. Eta hor dago trampa, hor dago koska. Gobernu taldetik eraikiko da kontakizun bat eta ziurazki printzipioz eta soilik printzipioz jasoko dituena herritarren ekarpenak eta elkarteen ekarpena. Gero ñabardura jartzeko, makillatzeko, berriz ordenatzeko eta berriz ere interpretatzeko. Horrela, lor dezagun gobernu taldeak nahi duen kontakizuna. Eta hori ez da berria. Froga asko ditugu horren inguruan. Prozesu parte hartzaile asko egin izan ditugu. Zinegotziek asko egin dituzte Getxotxukun, aurrekontu parte hartzaileak asko egin dituzte eta benetan. Zeintzuk bete dira? Irabazleak diren proiektuak egin dira? Zer nolako aitzakiak aurkitzen ditu gobernu taldeak nahi duena egiteko? Azkenean, beti esaten du mantra berbera. Teknikariek hala erabaki dute eta oraindik ere gogoratzen dut informazio batzorde bat. Ez dakit noiz izan zen 20an edo 21, baina galdera bat egin zen aurrekontu parte hartzaileen inguruan. Eta informazio batzorde batean galdetu zen nola lehenesten ziren proiektuak. Eta esan zuten teknikarien erabaki hartzen zela kontuan. Eta horregatik teknikariak etortzeko eskatu zen. Eta adibide bezala, aurrekontu parte hartzaile horietan eta kirol eremuan zentratuta ekarpen batzuk izenpetzen zituzten herritar askok, aldagelak, igerilekuak, padela eta bar. Askok eskatzen zituzten horrelako kontuak eta parte hartu zuten horretarako, baina kasualitatea bada ere herritar bakar batek egindako proposamen bat onartu zen. Eta zinegotzi arduradunari eskatu nion lehentasunen esarpena nolakoa den esartzeko eta berak esan zidan teknikariek erabiltzen dutela, erabakitzen dutela. Hala, gobernu taldearen proiektu handienetariko bat izan da garagardotegia eta ez dut ikusi aurrekontu edo proiektu parte hartzailerik eta horrez gain badago pedalaren kontua, autobusaren kontua eta 3 prozesu parte hartzaile egin dira eta ematen du behingoz bat estaliko dela, parke bat estaliko dela. Hauek adibide batzuk besterik ez dira eta horrela kudeatzen ditu gobernu taldeak prozesu parte hartzaileak. Beraz, kontakizunaren prozesua oso antzekoa izango dela uste dut tamalez eta ez ditu kontuan hartuko pertsonen ekarpenak. Denok parte hartuko dugu ekarpen horretan eta kontakizunean eta gero
jakingo dugu zergatik, baina bere kontakizuna ekarriko digute eta soilik zuena. Eta hori zergatik da horrelakoa. Hala, herritarren kezkak eta premiak ez daude lotuta edo ez dute bat egiten zuen ereduarekin eta zuen ikerketak hartzen ditu kontuan. Etxebizitzaren kezka da kezka nagusia herritarren artean. Enplegua kezka handia da herritarrentzat, giza segurtasuna bezala eta herritarren segurtasuna bezala. Aparkalekuen kezka garrantzitsua da eta plazak kendu dira. Eta etxebizitzari dagokionez batzuk hitz eman dituzue, baina ikusiko dugu zer egingo duzuen eta herritarren segurtasunari dagokionez delituak areagotu dira. Egia esan ez dakit zein den zuen helburua, gastatu nahi duzuen edo nahi duzuen egin nahi duzuen. Egingo bazenute azterlanetan, zuek enkargatutako azterlanetan eskatzen dutena, ziur aski aurreztuko genuke komunikazio plan hau egitea. Horregatik, berriro ere esango dut, esandakoa komunikazio plan hau trampa bat da eta oso garestia da gainera, eta gero helburua da zuek nahi duzuena egitea. Eta alegatuko duzue herritarrek hori erabili eta erabaki dutela eta gero zuek kontakizuna alteratuko duzue nahi duzuen bezala. Eta beti ere, mespresatuz herritarrek esandakoa. Hala ere gustatuko litzaidake aukera baliatzea esateko gauza errazetatik has daitekela. Zergatik trakesten duzue harremana herritarrekin baldin eta kontuan hartzen badugu arartekoa salatu dituela harremanetarako bideak. Pandemia garaian ezarri ziren neurri batzuk mantendu dituzue eta hori ez da legala. Hala, bulego batzuk itxi dituzue herritarrei arreta emateko eta beste zenbait gauza egin dituzue zuzenak ez direnak. Zergatik insistitzen duzue eta komunikazio telematikoa egiten duzue batez ere kontuan hartuta gure adinekoak edo biztanleak sartuta daudela eta ez dituztela erabiltzen. Ez duzu ikusten horretarako ez dela beharrezkoa komunikazio planik? Eskerrik asko. Galduroz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun on guztioi. El plan de comunicación del Ayuntamiento de Getxoko udalaren komunikazio plana diseinatu izan dugu komunikazio korporatiboa herritarren esanetara egondadin eta hiri proiektua bete dezan. Plan honekin indartu egiten dira herritarrekiko harremanak eta ikusi ahalko dugu zer nolako hiri eredua partekatu behar dugun ala, balio emanalko diogu udal jardun osoari, baina beste batzutan esan bezala komunikatzea informatzea baino gehiago da. Kontutan hartu behar dugu nor entzuten ari garen. Eta komunikazioa gutxieneko bat bermatzen espadu ez dugu esertarako balio, beste entzuten dugun edo ez bermatu behar dugu. Esaten ari garen hori interesatzen zaion edo ez. Zure kasuan, Rodríguez jauna, inoz ez da hori gertatzen. Zuri etzaizu asola guk esaten duguna. Zuk beti iritzia aldez aurretik botatzen duzu. Komunikazio plan hau lan handiaren emaitza da, hainbat dinamika jarraitu dira parte hartzean oinarritutakoak eta aktiboki entzuten oinarritutakoak, barruan zein kanpoan. Dinamika horietan parte hartu dute udal gobernuak, oposizioko alderdiek, teknikariek, zuzendaritza taldeko ordezkariek, elkarteek, herritarrek, eta bar, bileren, tailerren, focus group eta inkesten bidez. Plan honekin, helburua da, erronka partekatuei aurre egitea. Guk uste dugu hain zuzen ere, herri administrazioen komunikazioa 21. mende honetan eta kontutan hartuta herritarrek gero eta gehiago eskatzen dutela, exigente bat direla, guztion interesak barne hartu behar dituela. Eta gure konpromisoa hiri proiektu komun baterako. Eta horretarako kontakizun korporatiboa ezinbestekoa da. Kontakizun hau onuragarria da udal kudeaketa herritarri are gehiago hurbiltzeko. Eta intereseko eragile desberdin hurbiltzeko ere narratibaren bitartez, ikusi dugu zer nolako hiria eraikitzen ari garen udal politikekin. Izan ere, identifikatu behar ditugu gure nortasunaren parte diren balio horiek. Eta horrela zelan egiten dugu udal gobernutik hiria eginez, partaidetzan eta lankidetzan oinarrituta. Hala, udal komunikazioaren dimentsio garrantzitsua lantzen ari gara, baina horretarako lehenik eta behin kontakizun hau egita sarduratzen direnez areaguneratu behar digu eta barne sozializazioan landu behar dugu. Tresna garatu behar dugu gure erakundea hiri ereduarekin bat joan dadin. Eta kontakizuna praktikan jarri ahal izateko ezinbestekoa da, bertoko langileok, zein edabideok, komunikazio bideo guztiok.
arlo guztiotatik eta maila guztiotatik ondo ulertzea gure marko diskurtsiboa. Ez da gure estiloa. Gure besteek esaten dutena entzuten dugu. Beti interes handiz eta horrela jarraituko dugu. Y vamos a seguir el camino trazado. Eta jarraituko dugu bide beretik komunikazio plan hau garatzen jarraituko dugu. 23 ekintzak jada egutegian ditugunak garatzen jarraituko dugu, parte hartzea eta entzute aktiboa kontutan hartuta eta beraz ez dugu babestuko zuen mozioa. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, 3 minutu. Bien, hoy es el día de recibir lección. Bueno, gaur lekzioa jasotzeko eguna da. Eta beraz doa hau eta esan digu banka lurrean izan behar ditugula. Baina ez dakit komunikazio plana ez duzun ulertu edo ez duzun irakurri. Komunikazio plana. Enpresak emandakoa zein manipulatua bertan jasotzen dira herritarrek eskubidea dutela jakiteko eta parte hartzeko. Eta komunikazio planak nahi duena da komunikazioa, informazio, tsunami batez izatea. Hau da, gauzak egiten direnean lekzioak eta ematea ondo dago hitz egitea. Baina ez da gauza bera, hiri kontakizun partekatua hau dator gainera komunikazio planean. Eta erakunde edo korporazioaren kontakizun partekatua bi gauza horiek ez dira gauza bera. Zuk esan duzu ez zela manipulaziorik egon, baina komunikazio plana eskatu genuenean, urtarrilean 52 diapositibako PowerPoint bat eman ziguten eta 10 argazkia ziren. PowerPoint hori batzordean erakutsi genuen eta galdetu genuen hori ote zen 27 milioi euroko kontratu baten emaitza. Eta esan ziguten baietz. Berriro informazioa eskatu genuean idatziz, informazio pila bat bidali ziguten, egia da, eta berriro ere dokumentu bera helarazi ziguten. Batzordean erakutsi genuenean esan ziguten baietz, baina hori zen enpresaren dokumentua, hori zen udalarena. Eta esan ziguten gauza bera zela. Manipulazio bat barik akatza egon zela esan ziguten. Baina, karo, gero gaztiok, gero besteok bai bagara manipulatzaileak, zuek akatza, baina gure kaso manipulazioa. Eta hau adibidargia da manipulazioaren adibidargia, baina beste hain bajar genitzake. Esate baterako jendeak pedal bat eskatzen duenean aurrekontu parte hartzailetan eta joatak erabiltzen duenean oberena edukiontzien irisgarritasun hobetza, baina beste modu batera egitea dela uste duenean, hori manipulazioa da, hala da. Balioak aipatu dituzue, eta balio esari gara, zuek EAJ-tik batzuk izango dituzue, eta nire partez iritzalde zaurretik doa dala esaten duzuen arren, bueno, hau ez da gure kontua izan. Eta gero, bestalde, beste gauzasko aipatu dituzue, baina gure gu dioguna zera da. Erakundaren edo gobernu taldearen kontakizuna egitekotan egin zuek, hori zuena da. Baina komunikazio plan bat kontakizun partekatua da hiri osoarena. Eta zue sinestu ez arren hiria ez da zuena. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Uribe Laspiella, zeuria txanda. Eskerrik asko. Bueno, uste dut azalpen guztiekin, batez ere EAJaren azalpenekin, eta zuenarekin argi geratu dela komunikazio plana nondik nora doan ez dakitela. EAJak oraintxe bertan gogorarazi du relatoren perfila. Eta ironia hutsa da, ez da ikustea komunikazio plana zein gaizki komunikatuta dagoen. Komunikazio plana komunikatu da benetan oso modu txarrean. Nik ulertzen dut EH Bildu berak jatorrizko plana eskatu zuela kundartua itzugarrizko jinkana egin behar izan duela, informazio guztia jasotzeko eta eskerrik asko benetan esfortzuagatik. Nire aurreko hitzartean esan dut, ez dudan ulertzen zergaitik komunikazio plan honetan hiri errelatoko partekatu bat eskatzen den eta gero ez dela egiten, behar bada igual ez genuen horren inguruan hitz egin behar eta beste gauza bat landu behar genuen. Baina horretaz hitz egingo badugun goazen hitz egitera benetako kontakizun partekatu batez, eta udala goiti berako bat egingo du. Eta nik uste guztiok horren kontra gaudela, eta ez garela lan horretan egongo. Berriro diot, hau prozesu parte hartzailea zela esan zenuen, baina diagnostiko fasean baino ez. Bertan, Getxoberri web eta horren inguruko kontuen inguruan galdetu zen, eta ez zenuen inongo feedbackik jaso, ez zen aipatu inongo kontakizunik, oiko guztiak arduratu ziren horretaz.
Eta hemen esate baterako irrati publikoa berreskuratzea ere hitz egin genezake, edo beste getxo berriko espazioak irekitzeaz, eta horrelako mila gauzataz. Eta hauza da, mila eta mila gauza aurkeztu ditugula proposamen eta ez gaituzte entzun. Askotan esan da, komunikazioa, ez dela kanpotik informazio emate baizik eta jasotzea, baina zein eta zertarako. Informazioa jaso izan bagenu gaur ez ginateke hemen honen inguruan hitz egiten egongo? Edo pentsatzen, apo bat dagoela hor etxeak eraisteko. Hainbat eta hainbat ondare bota da egunero orain, haurtzaindegiarekin gertatu den bezala, haurtetxe hobeto, bai. Eta herritarrek hori ere babesten nahi zuten, eta oraindik ez da kontuan hartu, tosuren kasuan, ez gara entzuten ari herritarrek diotena, haiek ez dut hori eraisterik nahi. Hori da kontakizun partekatua, baina gero zein historia idatziko duzu zuek udalerri honen inguruan. Nagusien etxea bera bota da gero txaloka aritu ginela, hori jasoko duzu? Ba ez, baina mozioaren alde egingo dugu eta benetan penagarria da horrelako gauzak existitzen jarraitzen. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioak, Partido Popularra. Eta honekin 26. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeen bateratu aurkeztutako mozioa gasik gabeko udalerria. Bueno, desde julio de 2022, Ecologistas en Acción, Ecologistas en Getxoko udalak eta ura osatzen duten askotariko udaltaldeko kideok uste dugu planeta izakiak gizartak eta ekosistemak arrisku larrian daudela. Horren ezaugarri erakusgarri dira erakundek 2022 egindako txoskena biodibertsitatearen egoerari buruzkoak. Hainbat kolektibok eskatu digute mozioa aurkezteko EH Bildurekin batera, eta horregatik guztiagatik ona hemen gure mozioa. Esan bezala Getxoko udalak eta ura osatzen duten askotariko udaltaldeko kideok uste dugu planeta izakiak gizartak eta ekosistemak arrisku larrian daudela, eta horren erakusgarri dira 2022an egindako txostena biodibertsitatearen egoerari buruzkoak. Bertan esaten bata, ohartarazi behar dugula lurreko ekosistema ugari desagertzeko joeran daudela. Ekologia eta zibilizazio krisiari ez erantzuteak milioika pertsonaren heriotzak harriko luke, eta hala adierazi zuen Nazio Batuen idazkari nagusi den Antonio Guterresek. Aipatutako txostenarek emaitzak ikusi ondoren. Bera jakinarazi baitzuen atzerapenak heriotza dakartzala. IPCC erakundaren azken txostenean jasotako ondorioen arabera, nahitaezkoa da murrizketa handiagoak eta bizkorragoak egitea berotegi efektuko gazei dagokienez. Txostenen argi eta garbi adierazi da isuri orokorre gailurra joko dutela gehienez 2025 urtea baino lehen. Eta klima neutraltasuna lortuko dela mendearen 3. laurdenean. Gehien industrializatuako herrialdetan esfortzu eta bizkortasunik handienarekin jokatu behar dute murrizketa horiek egiteko. Planetaren batez besteko temperatura 1,5 igo ez dadin. Horretarako isuriak erdira murriztu beharko dira 2030 urte erdirako. Horrez gain, isuri gehien dituzten estatuak ala nola Espainiako estatuaia deskarbonizatuta egon beharko dira mendearen erdiraldu aurretik. Bide horri heltzeko modu bakarra energia kontsumo garbia murrizte eta ia soilik energia berriztagarriak erabiltzea da. Ildo horretatik ez dago gure sarsarekiko mendekotasuna ere. Ukrainan egindako inbazioak agerian utzi du Europar Batasunak erregai fosilen izugarrizko adikzioa duela eta horrek kostu itzela eragiten du gizartearen ingurumenaren eta klimaren arlorretan. Energia fosila kontsumitzak energia ziurtasunik ez eragiten du eta 3. herrialde mende egiten gaitu. Baita giza eskubideen urraketaren eta gerra finantzaketaren konplize bihurtu ere. Gaur egun inoiz baino gehiago gerrak sistemaren egiturak erakusten ditu eta argi geratu da energia trantsizioa bizkortzeko eta oraingo energia kontsumoa murrizteko une erabakigarria dugula hau. Gerra hori finantzatzeari usteko zehapenak eta neurriak ezin daitezke erregai fosilen azpiegiturak areagotzeko edo aspaldi baztertu ziren zaharkitutako proiektu berrekitzeko aitzakiatzat erabili. Egoera horretan, Europar Batasunak planteatzen du energia iturriak dibertsifikatzea Rusiako gazarekiko mendekotasuna murrizteko helburutxoarekin. Proposamen hori duela zenbait urte planteatu zen jada, ala baina oraindik ere Europan importatutako gazaren 40% baino gehiago Errusiako gaza da. Bertatik dator eta ildo beretik ezin daitezke alde batera utzi Europar Batasunak planteatutako alternatibek izugarrizko ondorioak dakartzatela. Bestak beste, Amerikako Estatu Batuetako haustura hidraulikotik lortutako gaza importatzea eta Azerbaijango gazaren nahi Saudi Arabiako petroleoaren fluxua areagotzea. Gure ustez, Getxoko udalak adierazi behar du proposamen horiek Parisko hitzarmenaren eta
Europar Batasunaren energia trantsizioaren aurkakoa direla eta jakinarazi beharko luke bere eskumenen barruan konprometitzen dela udalerrian gasa pizkanaka desagerrarazteko programa sartzera 2030 urtean gazik gabeko udalerri izateko helburua bete dadin. Horretarako eskaria murriztera, energia berriztagarriak behar bezala geratzera eta ekosistemak zaintzera bideratutako neurriak hartzeko esfortzuak eta inbertsioak egin behar direla uste dugu. Neurri horiek berehalako eragina izan behar dute energia segurtasunean bai eta bidezko trantsiziorako oinarriak ere. Horregatik guztiagatik bi udaltalde hauek honako erabaki proposamena aurkeztu diogu bilkurari. Bat, Getxoko udalak arauz ezarriko du udal mugartean gazen azpiegitura berria garatzeko debekua. Bi, Getxoko udalak tokiko plan zehatua garatuko du Getxon, gehienez ere 2035 urterako. Gazak eta beste erregai fosil naiz nuklear batzuk murrizteko eta azkenik desagerrarazteko. Plan horrek udalaren energia berriztagarriaren txasia jorratuko du nagusiek herritarren parte hartzarekin. Hiru, Getxoko udalak plan bat ezarriko du gehienez ere 2030 urterako hiriko flota deskarbonizatzeko, erregai fosilak eta gas fosila trantsiziorako erregai gisa erabili barik. Lau, Getxoko udalak plan bat eta baliabide ekonomikoak ezarriko ditu udal eraikinen parkea bizkorrago deskarbonizatzeko pertsona zaurgarriei onura gehien eraginko dizkien hoietatik hasita. Eta bost, Getxoko udalak klimari lotutako gaien, gas fosilaren arazoa barne gaineko elkarrizketa eta komunikazioa sustatuko du udalerrian eta tokiko babesa emango zaie energia berriztagarrien trantsizio egiteko familiei laguntzeko asmoz aurkezten diren herritarren alternatibei. Sei, Getxoko udalak herritarren parte hartza sustatuko du berokuntzarako eta etxeko urberorako energia hornidura barne hartzen duten energia komunitateak sortu ditzaten. Etxetan ez ditzaten gaza eta beste erregai fosil batzuk erabili. Administrazio oztopak kenduko dira eta gainera herritarri informazioa emateko punturen bat jarriko da udalerrian. Del municipio. Tenemos una transaccional. Transaccional bat dago. Ahora podemos consultar con el colectivo. ¿Qué pasa? ¿Estabas al tanto de esto? No, por eso. Paso a dar lectura de la enmienda propuesta. Alderdi sozialistaren emendakina irakurriko dut. Getxoko udala bat ator klima neutraltasuna lortzeko helburu hori betetzearekin. Sistema energetiko eraginkor eta berriztagarriaren alde egiten du gainera eta horregatik modu proaktiboan burutuko ditu bere eskumenen baitan jarduketa guztiak 7/2021 legean aipatutako guztia betez eta etorkizuneko trantsizio energetikoari buruzko euskal legean jasotakoa betez. Era berean, Getxoko udalak plan bat egingo du bere flota deskarbonizatzeko eta erregai fosilak desagerrazteko. Ari nintzen hemen, zer behar duzu? Baina bukatu beharko du irakurtzen, ez? Bale. Sin usar combustible. Erregai fosilak erabili gabe, 2030 begira. Hala, baliabide ekonomikoen plan bat itxuratuko da, udal etxebizitza parkearen deskarbonizazioa egiteko eta pertsona kaltebera kontutan hartzeko. Udalerrian elkarrizketa eta komunikazioa sustatuko dira ingurumen gaietan. Eta herritarren ekimenak babestuko dira familiei trantsizioa errazteko. Era berean parte hartzea sustatuko da, komunitate energetikoak sortuz, hornidura energetikoa, etxeko urberoa eta berokuntza barne hartuta, gazaren erabileratik eta bestelako erregai fosilen erabileratik aldentzeko etxeetan, administrazio oztopoak ere ezabatuko ditugu, informazio puntu bat jartzeaz gain. Vale, eskerrik asko, ya hemos hablado. Eskerrik asko hitz egin du ja da. Bueno, hemen guk aurkeztutako
mozioari aurkeztutako emendakina interesgarria da, baina ezin izan dugu kolektiboarekin kontsultatu. Eta azken finean guri ekologistak martxanek eskatu digu mozioa aurkezteko, beraz lehenik eta behin haiekin kontsultatu beharko dugu, sentitzen dugu ezin dizuegu erantzun, ulertzen dugu mozio edo emendakin ona dela, eta pena da lehenago aurkeztu ez izana, kolektibori lehenago komentatzeko, beraz haien erantzunik gabe ezin jakin. Zara pasatuko gara, orduan, Bolivia Laspe Andrea. Bueno, mozioa oso luzea denez, berriro diogu mozio hau, ez dugula guk idatzi, ekologistak martxan eta ekologistasen akzionetik pasatu digute, hain zuzen ere pasaden urteetatik mozio hauek aurkezten ari dira udal desberdinetan. Herri eta hiri gehiago batu daitezen. Esan bezala helburua zera da. Tokierakundeetatik, beraien eskumenen baitan asko egin dezaketela kontutan hartuta, ekintza bultzatzea eta kasu honetan planak eta estrategiak egitea gazaren kontsumoa eta dependentzia murrizteko. 2025 baino lehen. Eta baita, energia berriztagarria kontsumitzeko 2030 begira, uste dugu hori dela guztia, argi dagoela guztia, eta ez dela berria. Guztio badakigu zer gertatzen ari den, eta ez bakarrik Ukrainako gerrarekin, baizik eta baliabide naturalekin. Beraz, momenturen batean, gazaren arazoa landu beharko dugu. Bestalde, ekologistak martxaken eta ekologistasen akzionek egin digute eskaera hau, baina elkarte gehiago eskatzen dute baita, Greenpeacek esate baterako bere txostenean esan zuen hau landu beharra dagoela. Gaz fosila desagerrazi beharra dagoela eta oso radiografia ona egin dute Espainiako estatu osoan. Ohartarazi du planetak ezingo diola luzaro eutsi mendekotasun honi. Askotan esaten digut energia berriztagarrietara pasatzeko, baina azken finean guk gazarekin jarraitzen dugu energia berrira pasatu arte, eta uste dugu hori ez dela beharrezkoa, uste dugu jauzi kualitatiboagoa egin daitekela. Gaza ez da energia garbia, ez da trantsizioko energia, eta gauza da gobernu orok maila guztietatik gazaren erabilera mantentzaren alde egitoten bat urtetan, eta gero energia berriztagarriak, fotovoltaikoak eta bagertu beharko dira noizbait. Bestalde, komentatu nahi genuen, hausnarketa egitea ezinbestekoa dela. Ikusi beharko dugu zer dakarren gazean inbertitzeak. Hori da hain zuzen ere Europan gehien erabiltzen den elementua eta CO2 isurpenen bigarren iturria da. Momentu honetan gainera, badakigu beroketa globalaren kausa nagusitakoa dela, eta CO2 baina 80% kaltegarriagoa da. Gainera uste dugu, gazaren erabilerari emandako laguntzak ere murriztu behar direla, erregai fosilak ekoizten dituzten enpresekiko, babesa murriztu beharko dugu diru laguntzak jaitsi. Negozio hori bizirik mantentzen dugulako oso kutsagarria dela kontutan hartuta. Besterik ez hori ze bainoetzen azalpena, besterik gabe klima aldaketa guztion arazoa da aurre egin behar diogu, eta horregatik kontutan hartuta udal honek baduela egitekorik gazaren kontsuma murrizteko, guztion babesa lortu nahiko genuke. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Bueno, esan bezala, mozio hau ekologistasen akzionek proposatu du. 2022ko uztailean kanpaina bat hasi zuten eta guados gaude mozioaren funtsarekin, izan ere beharrezkoa da guztio konprometitzea karbono eta ingurumen aztarna murrizteko. Ezin dugu ahaztu, ez da mozio generalista bat denik, eta askotan eskumen batzuk aipatzen ditu, baina udalaz gaindikoa dira, eta horren bestez oso zaila da puntu batzuk gauzatzea. Getxon jada badaukagu ekintza plan bat, agenda 2030, 2023aren amaierara bitartean, eta momentu horretan ezinbestekoa izango da ebaluazioa egitea, eta hurrengo plangintza diseinatzea. Horregatik guztiagatik uste dugu momentu honetan diseinu honen ebaluazioa egitea oso garrantzitsua izango dela, baina hurrengo agintaldirako. Plan hau indarrean dago oraindik eta hala ebaluazio bat egin zen ekintza planaren inguruan, agenda 2030ko planaren inguruan, eta bertan lorpen nagusiak eta oraindik egiteko daudenak zerrendatu genituen. Azken finean udal planean asko egin da.
Pizkanaka udal ibilgailuak eta udal eraikinak berriztuz goaz, energia berriztagarrien alde eginiz, argiteria efizientaren alde eginez eta jasangarritasunaren inguruko beste hainbat neurri hartuz. Esate baterako, ibilgailuen abiadura hiri barruan 30%ra murriztea eta kaleak oinezkoentzako bihurtzea. Bestalde, bidegorri berriak diseinatu ditugu, mugikortasun eredu aldatzeko, irisgarritasun neurri desberdinak hartu ditugu, jendea oinez mugitu ahal izateko, eta lehen esan bezala, mozio hau generalista da, eta beraz zailtasunak izan ditugu lehenengo eta bigarren puntuekin, oso zaila delako guk hemendik gure eskumenen baitatik lantzea. Gero badaude beste kontu batzuk, eta horretarako daude udalaz gaindiko estrategiak, ez da hoien bitartez definitzen dira gauzak eta bide luzea markatzen dute. Baina asko dugu ikasteko datozen urteetan eta batzuetan generalismoak aipatzen ditugu. Esate baterako, ibilgailu elektrikorako trantsizioa ari garenean, horixe da gure etorkizuneko bidea, ez da, baina arazoak ere badakartza. Azken finean erregaiekiko mendekotasunetik, mendekotasun mineralera pasatzen gara, eta esate baterako, litioa eta bestelako mineralak behar ditugu eta horiek hain zuzen ere Rusian eta Txinan daude gehien bat. EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek salatu dute haien mozioan hain zuzen ere bertatik dakargula guztia. Esan bezala lehengo puntuaren kasuan horiek ez ditugu babesten, ez bata ez bestea. Baina gauza da egitura gazistak erabiltzeari usteko eskaera egiten da, ez da? Baina horri eginez gero ezin ditugu biogaziturriak erabili eta teknologia hori erabiltzen ari garaia da. Eta kontua da gaza desagerrarazteaz gain, iturri residualetatik datorren gaza erabiltzen hasiko gara, eta honek kalte egingo digu. Izan ere, edo hondakinak edo karbono dioksidoa aukeratu egin beharko dugu. Bigarren puntua bestalde handinaiegia da, hori badakizue. Guk udal gisa eskumen batzu ditugu, eta hori haratago doa. Uste dugu legerian jasotakoa respetatu behar dugula, klimaldaketaren legean jasotakoa zein trantsizio energetikoaren legean jasotakoa, ibilbide horria direlako eta konpromisoak ageri direlako, eta etorkizuneko euskal legean jasotako ere beteko dugu. 2021ko legearen arabera, deskarbonizaziorako laguntza ematen da, neurriak hartzeko proposamenak, trantsiziorako proposamenak, ekonomia zirkularraren printzipioak txertatzen dira azken finean baliabideak bermatzeko eta klima aldaketara egokitzeko. Eta nola ez, garapen jasangarriaren eredu bat martxan jartzeko, enplegu duina, justua sortu dadin. Eta aldi berean, hainbat eta hainbat desberdintasun desagerrarazi daitezen. Hoien guztien, lege guztien helburua da, Parisko akordioan jasotako guztia betetzea, eta ibilbide horri bat markatzeak neutraltasun klimatiko hori lortzeko beranduenez ere 2050ean. Helburu argiak jasotzen ditu, energia berriztagarria txertatzearen inguruan eta kontsumoren inguruan. Gutxienez ere 42% iturri berriztagarrietatik etorri beharko da energia sorkuntzan. Eta bestalde, efizientzia energetikoa hobetzaren alde egiten da, lehen mailako energia 40%an murriztuz Europar Batasunean. Eta guk bide horretatik jarraitu nahi dugu, horretarako esan bezala badaukagu tresna bat, agenda 2030, eta agenda horren baitan mugituko gara. Eta hortik abiatu sartuko ditugu, eta indarran dagoen legeria zein etorkizunekoa kontutan hartu beharreko neurriak. Oro har uste dugu udal batean ez dugula honetxi behar hau bezalako mozio bat, oso generaliza delako da gure eskumenez bestalde doalako, eta azken finean, hau Europar Batasunaren egitekoa da. Izan ere, puntu batzuk lantzen ari gara bai udalarlotik, eta konpromiso berriak hartzen ari gara gure eskumenen baitan. Eta agenda 2030 baitan horren bestez, estelez onartu gure emendakina, ezingo dugu babestu mozio. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bai, joan da uztailaren 6an, Europako Parlamentuak, Europako Batzordearen proposamen baten inguruan eztabaidatu zuen, eta proposamen horretan, zentral nuklearretan eta gas zentraletan egindako zenbait inbertsio jasangarri gisa onartzea planteatzen zen. Europar Batasuneko inbertsio berri buruz taxonomia berri baten buruan. Europako Batzordeak berak modu irekian onartzen du energia horiek ez direla neutroa klima mailan, eta ere gutxiago berriztagarriak. Guretzako erabaki hori atzera pauso ikaragarria da.
eta atzera pausu horren atzean soilik daude multinazionalen presioan. Egia zateko Alderdi Sozialistak aurkeztu duen proposamena aurrera pausu bezala ikusi izan dugu, behin baino gehiagotan hemen aurkeztu diren proposamen batzuei uko egin diolako eta oraingoan onartzen zituelako. Aurrera pausu eskasa hala ere, batez ere inolako konpromiso zehatzik ez zeukalako. Egingo dugula esatea noiz, nola eta noizkorako egingo dugun esatea bezala, ez da askorik. Gero gehiago ulertu dugu. El Partido Socialista nos dice que la moción es generalista. Alderdi Sozialistak esaten du orokorra dela mozioa eta beste mozio bat irakurri dudala pentsatu dut eta ez da orokorra. Nik uste dut puntu guztiak direla udalaren eskumenekoak. Agian etxera bateko eskumenekoak, baina puntu guztietan udalak eskumena dauka eta badauka zeresanik. Beraz uste dut mozioa ez dela orokorregia. Eta kezkatuta daude gasarekin, baina kontua ez da Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk ekologistak martxan elkarteak nahi dutela, nahi dugula eta ikuspegi desberdinak ditugula bizitzaren eta energia kontsumoaren inguruan ez. Gasaren kontua, hauze da, edo egingo dugu, edo egiten dugu, edo zapustuko dugu gure planeta. Gerrak sortzen ditu gasak eta orain ematen du ez dugula Errusiako gasa erosiko, baina estatu batuetatik hartuko dugu eta bertan estatu batuetan frackinga erabiltzen dute gasa lortzeko. Frackinga debekatu da Euskadin, baina ez da nahikoa hori debekatzearekin Euskadin estatu batuetatik lortuko badugu gasa eta teknika berbera erabiltzen badute. Hori ez da nahikoa, gure bizimoduak aldatu behar ditugu. Baita gure ohiturak ere, gauza batzuk ez dira mantentzen. Soilik energia berriztagarriek ez dute hauze konponduko, edo bizimodu aldatzen dugu edo ez dago zereginik. Eta ibilgailu elektrikoek arazo bat dute, eta lehenengo arazoa da familia bakoitzak 3 auto izan nahi dituela. Hori da lehenbiziko arazoa, eta noski kontsumitzeko modua aldatu beharra dago. Eta kontsumitzeko modua aldatzeko planteatu behar da gas azpiegiturak ez direla emaitza eta ez dutela etorkizunik. Eta ahalik eta lasterren hasi behar gara. Zenbat eta lasterren hobe, zenbat eta lasterren hartu erabakiak hobe. Hemen bere garaian planteatu genuen udalak instalazio fotovoltaikoak jartzea eta ezetz bozkatu zen. Besterik gabe, Getxo Kirolaken egiten dute apustu hori bere garaian, proposatu genuen udalak lankidetza esparru batean, Eusko Jaurlaritzak sortutako esparru batean, elkarte batekin sortzea komunitate fotovoltaikoak toki mailan eta ezetz bozkatu zen. Beti gaude berandu eta beti gabiltza gaizki eta energia denok behar dugun ondasuna da eta gainera ezin da privatizatu. Eta tokiko energiak ezin dira edo energia berriztagarriekin ezin da edonola jardun eta badakigu hori zaila dela ulertzea EAJarentzat. Beti egin nahi duelako dena Iberdrolaren eskutik horiek aberasteko eta ez da bestela egiten. Gauzak egiteko moduak aldatu behar dira eta hori egin daiteke udaletik bertatik. Erabateko konponbidea da ez, baina beharrezko urratsa da. Eta berandu gabiltza, oso berandu gabiltza eta jenden kontua bai oso ondo dago eta Europak esaten duena oso ondo dago, baina Europarentzat energia garbia bada, energia nuklearra, zalantza asko ditugu Europak eraten duenaren inguruan. Badakigulako nortzuk dauden Europaren erabakien atzean, eta ez dira herritarrak, ez dira Europako herritarrak, baizik eta multinazionalak. Eta bide horretatik gaizki goaz, eta ikuspegi horretatik tokiko komunitateek eta udalek aukera daukate gauzak egiteko, baina horretarako borondatea behar da. Eta zailtasunak gora bera borondatea behar da. Eta udal honetan gobernu taldeak ez du nahi. Ez du borondaterik horretarako, mila esker. Eskerrik asko. Rodriguez jauna. Bai. González del Valle Andrea. Eskerrik asko alkate anderea. Orain dela urtebete gutxi gora bera, EH Bilduk osoko bilkura honetara ekarri zuen proposamen bat energia berriztagarrien alde. Orain antzeko zerbait ekartzen dute klima aldaketaren eremuan. Esklusiboki energia berriztagarriak erabiltzea planteatzen du eta kasu honetan Elkarrekin Podemosekin planteatu du hori eta ekologistak martxanen babesarekin egin dute oraingoan. Hala, egoera bereziren bat egonda Getxon hori errepikatzeko ez. Besterik gabe, kutxan zeukaten mozio hau eta etengabe aurkeztu dute udalerri desberdinetan uztaietik eta orain ona ekarri dute eta uste dut apur bat berandu dabiltzala. Gainera ez da korta ipega bat, mozio bat da, besterik gabe ez dute aldatu eta ez da kontuan hartzen gure udalerriko errealitatea. Hala, Getxoko Alderdi Popularra erabat ados dago ingurumena zaintzearekin eta babestearekin eta hori erakutsi
egotzi dugu legegintzaldi desberdinetan zehar. Eta adibide bat emango dut. Zein alderdik jakinarazi zuen arrain bat zegoela gobela baian? Hemerotekara jotzen baduzue, ikusiko duzue guk iragarri genuela, eta hala izan da kasu desberdinetan. Hala, debekuak ezarri nahi dituzte alternatibarik eman gabe epe laburrera. Debekatzen da gaza. Udalerria baina ez dute esaten zer egin behar dugun horren aurrean. Hala, etxebizitzak egin nahi direla esaten da, eta egin behar direla, baina ez dute azpiegitura berririk egin nahi, gaz azpiegitura berririk. Nola sukaldatuko duzue, nola edukiko duzue urberoa? Agian energia fotovoltaikoarekin egingo duzuela, estalkian instalatutakoa, baina nola kalkulatzen da zenbat izango den beharrezkoa, nola biltegiratuko den? Telelanean aritu halko dira langile guztiak, edo beharko duten guztiek, eta energia eolikoari dagokionez ez da onartzen. Migrazio hegaztien kontuagatik. Hala, konponbide errealak behar dituzte getxostarrek. Eta bermatu behar ditugu zerbitzuak getxostar guztientzat. Horrez gain baliabide naturalak bermatu eta baliatu behar ditugu natura zapuztu gabe. Eta uztailan aipatu nuen itsas energia eta unimotriz energia aipatu nuen. Kostaldeko udalerria gara eta horrelako energiak erabiltzeko aukera genuen. Besterik gabe boia batzuk jarri behar genituen. Ezen egin. Aitzakiak baino zituen jarri Eusko Jaurlaritzak eta zuetako batzuk bertan zaudete. Zer lortu zen? Ezerrez. Eta zer galdu zen? Dana. Hala, boia Santoian jarri zen adibidez. Eta hortik aurrera, emaitzakonak zirela ikusita, ikerketa gehi garapena gehi berrikuntzako zentro bat sortu da, eta hori behar dugu Euskal Autonomia Erkidegoan eta Espainia osoan orokorrean. Ikerketa gehi garapena gehi berrikuntza handitzea. Ezin dugu dana erabat aldatu, baina alik eta lasterren aurrera egin behar dugu. Alderdi politiko guztiek dute erantzukizuna eta Alderdi Popularrak ez du erantzukizunik Espainiako gobernuan. Beraz, mugitu eta hartu neurriak udalerri guztietan inoratzean utzik gabe. Asko gustatzen zaio esaldi hori Sánchez presidenteari, baina ez du praktikan jartzen. Hala, ikerketarekin eta aldeko emaitzak esartzearekin, gai izango gara beste energia berriztagarri batzuen erabilera aldatzeko eta esartzeko. Hala, hori zientzia ministerioaren eta berrikuntza ministerioaren eskumena da, eta ez osoko bilkura honen eskumena. Hala, berdeek mozioa aurkeztu dute, baina kontua da Europako berde guztiek ez dutela iritzia partekatzen. Hala, bitzia bada ere Alemaniako gobernuan onartu dute eta berdeek bertan parte hartzen dute. Eta horregatik nahazia da aurkeztutako mozioa. Beranduk gabiltza, etxebizitza askok dirutza inbertitu dute, gaz naturala eduki ahal izateko, eta butanoko bonbonak ordezkatzeko. Beste bitarteko bat izango litzateke hidrogeno berdea erabiltzea. Baina hidrogeno berdearen erabilera oraindik pisoialetan dago eta ezin dugu hori erabili energia lortzeko getxon. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Ez dugulako uste konponbiderik planteatzen denik gazik gabeko udalerria izan dadin getxo. Mila esker. Arregi jauna. Egunon guztioi, eskerrik asko alkate. Bueno, tras escuchar las primeras intervenciones... Lehenengo hitzaldiak entzun ostean, esan beharra daukat eztabaida humiltasunez jardun nahi dugula batez ere, kontuan hartuta gaia oso konplexua dela, eta humiltasun horretatik, eta kontuan hartuta beharrezkoa dela akordiotara heltzea klima larrialdiak hori eskatzen digulako ordezkari publiko bezala. Nik uste dut mahaiaren gainean jarri behar dugula, mozio honen inguruan hitz egiteko jakin beharko ditugula zer nolako arauek duten eragina gai honetan. Eta azkenengo 3 urteotan arau desberdinak daude. 4/2019 legea daukagu energia jasangarritasunari buruzkoa. 7/2021 legea daukagu, trantsizio energetikoko legea, 7/2022 legea, kutsatutako lurzoruena, beste dekretu asko daude, ontzien inguruan eta hondakinen ontzien inguruan, edo hondakinen inguruan, eta badago estatuko beste dekretu bat, energia eraginkortasuna ziurtatzeko estatu mailan badago, beste lege errege dekretu bat, txoke plana egiteko energia kudeak eta bermatzeko eta kontsumoa murrizteko ekipamendu publikoetan.
Badaukagu lege proiektua, klima aldaketaren lege proiektua Eusko Jaurlaritzarena, eta mugikortasun jasangarriko lege proiektua daukagu eta estatuko beste zenbait testu. Horrek guztiak eragina dauka gai horietan. Mozioan aipatutako gai horietan testu hauek eragina daukate. Beraz, uste dut, hemen, areto honetan, ez dagoela aditurik, gaitasunik dutenik, horrelako erabakiak oinarritzeko eta humiltasun osoz esaten dut hori. Euskadin, horrez gain, trantsizio energetikorako plana eta klima aldaketarako plana dago 2021 eta 2024 urtekoa eta aldaketa klimatikoko estrategiaren barruan sartzen da hori. Eta plan horretan badago azterlan bat, herritarren pertzepzioaren azterlan bat, eta hori kontuan hartu beharko genuke erabakiak hartzerakoan. Hori hartu beharko genuke kontuan, erabakiek herritarren babesa izan dezaten, ahalik eta lasterren lortzeko araudiak ezarritako helburuak. Normalean, Europatik dator araudia eta badaude beste helburu batzuk, garapen jasangarrirako helburuak, eta herritarrek esaten dute orokorrean argi dutela klima aldaketa sentitzen ari direla. Eta 49%tik esaten dute klima aldaketaren aurkako borroka lehentasun politikoa izan behar dela, bitxia da. Eta udal mailan galdetu zaie nolako neurriak hartu beharko liratekeen klima aldaketaren aurka udalerrietan. Eta 80% baino gehiagok esaten du egin beharreko jarduketak direla tokiko elikaduraren sustapena, hiri berdeagoen eraikuntza, energia instalazioak sustatzea autohornidurarako, oinezkoentzako kale gehiago egitea, bizikletaren erabilera eta garraiobide publikoa. Herritarrek hori aipatzen dute toki mailan eta toki mailaz ari garenez, argi daukaguna, aipatu beharko genuke tokiko 2030 agenda daukagu ekintza plan batekin. Eta ekintza plan horrek horrelako gaia jasotzen ditu ekintza zehatzekin. Daukagu klima aldaketara egokitzeko plan bat eta gainera hori erintzeko plan bat egingo da laster. PEMUS daukagu 2017-2030 bitartekoa, getxon esarita dagoena eta hori berrikusten ari da momentu honetan. Eta gainera dekretuaren arabera, 2022ko abenduaren dekretu baten arabera, emisio basuko gunen diseinua egin behar dugu eta jarduketak egiten ari gara auditoretza energetikoak egin direlako argiteria publikoaren eremuan gure ekipamendu publikoetan eta gainera ibilgailuak erosten ari gara beti ere kontuan hartuz emisioak igorri behar ez dituztela. Hori legeak esatzen duenaren arabera eta ziurazki gauza asko utziko ditut aipatu gabe eta hauek bezain garrantzitsuak izango dira. Baina honekin guztiarekin zer esan nahi dut. Erakunde eskudunen araudiak betetzen ditugula eta horregatik egiten dugula lan modu ordenatuan eta planifikatuan aldugun neurrian. Batez ere kontuan hartuta gaia konplexua dela eta larrialdia handia dela gaur egun. Entendemos que varias de las propuestas, siquiera parcialmente, están dentro de las actuaciones municipales citadas. Proposamenetako batzuk egon daitezke udal eremuan eta edonola ere gustatuko litzaiguke proposatzea horrelako proposamenak egitea urrengo ekintza planean 2030 agendaren ekintza planean proposatzeko eskatuko genizueke. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu, ez zioen azalpenagatik, baizik eta proposatutako jarduketa zehatzengatik. Izan ere, jarduketa zehatz horiek gure eskumenetatik harago doaz. Eta beste batzuetan, ezarrita dago jada ekintza plan bat, zehazki bideratutak gai horretara. Zeharkakoa ez duzue onartu eta horregatik ez dugu abstentzioa bozkatuko eta aurka bozkatuko dugu, mila esker. Arregi jauna. Bai, Uribe de la Espriella, bigarren txanda. Eskerrik asko, varias cosas. Primero, zenbait gauza berriro ere esango dut lehen esandakoa. Emendakina ez da txarra, ados nago Ibonekin. Aurrera pauso bat izan daiteke, bai, eta EAJkoak esan bezala, aurrera pauso bat izan daiteke, baina ekologistekin ezin dugunez kontsultatu, ezin dugu haien izenean hitz egin. Esan bezala, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek ahotsa eman dute hori helasteko, baina ekologistak martxan elkarteak landu du mozioa puntuz puntu. Eta horregatik kontuan hartuta
haiek egin dutela garrantzitsua da kontuan hartzea. Kolektibo horrek lan egiten du Espainia osoan eta haiei kontsultak egiten dizkiegu plan asko egiteko. Horiek lotuta egoten dira klima aldaketarako egokitzapenarekin eta mugikortasun jasangarriakin eta pertsona horiek asko dakite gaiaren inguruan horrelako neurriak planteatzeko eta horregatik neurriak nahiko lurreratuta daude udal mailan. Ekologistak martxan elkarteak ez du mozio luzerik egiten, baina benetan badakite zer nolako eskumenak dauden udal mailan eta mozioak beti egokitzen dira toki mailako eskumenetara. Hori batetik. Gero, bestetik, entzundakoari erantzunez, pentsatu nahi dut, hemen badagoela konpromisoa garapen jasangarriko helburuak betetzeko eta ez dut zalantzan jarriko esan delako. Udal gobernuak eta alderdiek esan dute, baina hortik harago eta sinaduretatik harago gustatuko litzaiguke ekintza gehiago ikustea. Izan ere, EH Bilduk esan duen bezala, proposamen asko egiten dira klima aldaketara egokitzeko eta horren adibide bat izan daiteke komunitate energetikoena eta beti daude zalantzak pleno honetan. Eta guk uste dugu neurri horiek inflexio puntu bat izan daitezkeela energia kontsumitzeari dagokionez. Beraz, tamalgarria da. Beti esaten duzue, asmoa duzuela, garapen jasangarrirako helburuak betetzeko eta deskarbonizazioa lortzea, baina gero, esaten dituzuen ekintzek ez dute laguntzen horretan. Hain zuzen ere, hitzaldiekin, orain arteko hitzaldiekin, Arregi zinegotziak humiltasunez lekzio bat eman dit, lege asko aipatu dizkit eta berriro ere esango dut. Ekologistak martxan elkarteak egin du mozioa eta ez dut sentitzen nirekin ari denik. Harrigarria da plan asko eta testu asko dituzte, baina ez dago ekintzarik agian hurrengo batzordean galdetu beharko dugu zer nolako betetze maila dagoen 2030 planari dagokionez eta bai, apuntatuko dut, interpelatu gaituzte bertan egiteko eta hala egingo dugu, aztertuko ditugu ekintzak eta ebaluatuko ditugu. Hala, Alderdi Popularrak esandakoari dagokionez, mozio hau kolektibo batek egin du, ez dago kutxa batean, kolektibo batzuek eskatzen digute favorea horrelako mozioak aurkezteko, estatuan egin dute ekainean eta orain ona heldu zaigu eta guk beste batzuekin egiten dugun bezala baietz esan diegu besterik gabe, baina egia da hausnarketa bat egin behar dugula. Hala, esaten dute gure gobernu guztiak aztertu behar ditugula. Klima krisialdia ez da gaurko kontu bat, ez da atzokoa ere. Hala, guk kutsadura eta txapapotea ikusten genuenean, Alderdi Popularrak ez zuen ikusten, beraz, krisialdi klimatikoa ebasteko aukerak zituen Rajoyk eta Aznarrek ere bai, baina oraingo gobernuan ari dira gauzak egiten, naiz eta zuek oztopo asko jarri zenituzten iraganeko legeekin. Eta azken ikustatuko litzaidake komentatzea eta nabarmentzea, emisio basuen gunen kontua aipatu dela eta ezin dudala hori aipatu gabe utzi. Gai horretan ematen du ados gaudela eta hildo beretik goazela, baina improvisazioa ikusten dugu utzikeria eta gustatuko litzaiguke eskatzea gehiago aurreratzeko zentzu horretan. Mila esker. Bueno, a mí me gustaría responder a... Niri gustatuko litzaidake EH Bilduri erantzutea. Toki mailatik gauzak egin ditzakegula esaten dut eta bai, noski, egin ditzakegu gauza asko tokiko mailatik eta aipatu ditugu batzuk eta asko ez ditugu aipatu gure hitzaldia, baina gauza asko egin ditugu. Zuen moziotako batzuk ez ditugu onartu eta ez ditugu onartu, baina zuen premiak eta zuen ibilbide horria desberdinak dira. Gu desberdin antolatu gara, gobernu akordioa daukagu, egintzaldi plana daukagu eta horretatik eratortzen dira plangintza desberdinak EAJaren bozeramaileak azaldu duen bezala. Estrategia garrantzitsuak daude 2030 agenda bezala, mugikortasun estrategiak eta bar. Hala, gustatzen zaigu plangintzatik lan egitea. Uste dugulako hori dela modurik onena lan egiteko. Eta berriro ere azalduko dut. Hala, lehenengo puntuari dagokionez, ez dakit ulertu duzuen gure jarrera edo ez, baina guk uste dugu ezin ditugula gas egitura guztiak kendu, gasekin, biogasarekin eta beste batzuekin biometanoarekin, hidrogenoekin lan egiten delako. Eta horientzat gas azpiegitura horiek beharrezkoak dira. Eta bigarren puntuari dagokionez, esaten dut mozioa orokorra dela helburu horrekin, ez delako logikoa energia nuklearrarekin amaitzea. Hori ekologistak martxanen estrategian dago eta oso ondo deritzogu, positiboa da, hori da helburua eta hori lortu beharko genuke noski, baina energia nuklearra desestatzeak getxon, ez da oso logikoa. Izan ere, hauze ez da leku egokia hori eztabaidatzeko eta hori hala da. Eta gainerakoari dagokionez erabat ados gaude, noski, eta zergatik gaude ados?
Gauzak aldatzeko inflexio puntua hori delako. Gaza atzean usteko inflexio puntua eman digu klima aldaketarako legeak alderdi sozialistak sustatu duena. Horregatik esan dezaket, ados egon gaitezkela, noski? Bueno, hasiko naiz Euskal Alderdi Jeltzalean. Hasiko naiz Euskal Alderdi Jeltzalean, horrengo pleno honetan gauza batzuetan ados gaude. Apaltasunean aipatzen denean ados gaude. Hemen inor ez da aditua eta gai honi heltzeko ertz asko daude eta bide asko daude eta aditu guztien parte hartzea beharrezkoa da. Zentzu horretan, aipatu duzun hori nora eraman gauzak ez dakit ulertu behar dugun elkarrizketarako gonbidapen bat bezala, baina hala bada gure elkarrizketarako prestuzuna erabatekoa da. Benetan akordioak lortu nahi baldin baditugu. Eta ez dugu ukatuko ez da ere udalak gauza batzuk egiten dituenik, ez dugu ukatuko kotxe elektrikoak erosten dituenik, eta ez dugu ukatuko udal eraikin batzuetan energia eraginkortasuna hobetzeko neurriak hartu dituela. Kontua da, nahikoa da? Ba, gure ustez, ez. Eta gauza gehiago egin daitezke. Aipatu dituzun lege guzti horiek, hemen eragina izango dute. Hemen proposatzen diren plangintza ezberdinetan, baina ez dute plangintza horiek ukatzen. Lege guzti horiek plangintza horiek albideratzen dituzte. Izango dute sakontasun bat edo beste bat, edo legeak utziko die onaino edo haraino heltzea, baina plangintzak egin daitezke. Preguntaba la responsable del Partido Popular. Alderdi Popularreko bozeramaileak galdetu du zer gertatu da urtebetean. Ba, urtebete pasada, eta berandu gabiltzanez, ba, urtebete asko da. Baina, gero, ez dakit oso ondo nola erantzun esandako guzti horri, baina utziko dugu honetan. Ez da egia energia eolikoaren aurka gaudenik. Ez da egia. Guk ez dugu nahi energia eolikoa gaizki egotea. Eta ez dugu nahi gauzak oroar gaizki egitea, besterik gabe. Eta ez da egia mozioan esaten ez denik, ez dela nola egin behar den. Mozioan bai esaten da nola egin beraz ondo legoke arretaz irakurtzea. Eta alderdi sozialistari dagokionez berriro ere esaten dizkigu gauza batzuk, ez dakidanak nola hartu, baina beno. Gaz azpiegitura berriak ez egiteko esan dugu, ez dugu esan kendu behar direnik daudenak, baizik eta daudenak edo berriak ez egiteko eskatzen dugu, eta plan zea egin daiteke erregai fosilen kontsumoa murrizteko egin daiteke, eta energia nuklearrak kentzea udal honetan hauze da. Hau da, energia berdea erosi beharko genuke eta ez nuklearra horren inguruan ari gara, eta plan bat egin daiteke iriflota berritzeko? Ba, hori eskatzen dugu planifikatzeko besterik gabe. Ibilgailuak apurka ez, noizko, zein inbertsiorekin, zein emaitza lortu nahi dira, eta noski planak euneko eunean betetzen dira edo ez, eta doitu behar dira bidetik. Plan bat egin daiteke baliabide ekonomikoen arloan udal parkea berritzeko? Egin daiteke, ez dago legerik hori ukatzen duena. Elkarrizketa susta daiteke klimarekin lotutako gaietan, eta bukatzera noa. Susta daiteke herritarren parte hartzea energia komunitateak lortzeko? Bai, egin daiteke, udalerri askok egin dutelako ja da, eta ez zaie zer gertatu, eta ez da Guardia Zibila edo polizia heldu. Besterik gabe egin dute, beraz, ez dakigu zergatik legez posible dena beste udalerri batzuetan ez den posible getxon. Hori ez dugu inoiz ulertzen, mila esker. Beste norbaitek? Ez, bai, Arregi jauna. Bueno, dos matices. Bina bardura, elkarrizketarako gonbidapena, hor dago, ez dago inolako arazori, posposik gaude, eta posposik hitz egingo genuke, baina horretarako, eta azkarrago aurreratzeko bat egin behar da. Alderdi politikoek bat egin behar dute eta herritarrek ere bai. Askotan erabakiak herritarrengan daudelako eta herritarrek erabakitzen dutelako. Haiek erabakitzen dute askotan zer nolako energia sistema nahi duten. Daudenen artean zer nolako sistema nahi duten. Zuk debekuak aipatu dituzu, hori beste kontu bat da. Ez, besterik gabe. Aukeren artean aukeratu behar dute, besterik gabe. 2030 tokiko agendaren segimendua egiten dugu urtero eta horren kontu emateak egiten ditugu publikoki eta modu pribatuan, eta behin forotik pasa ostean ez daukagu inolako arazorik horren inguruan hitz egiteko dagokion batzordean, noski. Disponible egongo da urrengo hilabetean. Eta besterik gabe, begi bistakoa den bezala, ez naiz gehiago sartuko, provokatu nauzue bi konturekin eta iraganera itzultzen gara kontu horiekin. Gauza batzuek ez dute araua betetzen, baina beno.
berriro ere jartzen dugu begirada iraganean eta etorkizunera begiratu beharko genuke. Mila esker. Pasatuko gara mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta honekin 27. moziora pasatuko gara, Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeen bateratua. Aurkeztutako mozioa, Lope de Vega 12 eraikinen aurrean poliziak egindako ekintza salatzea. Bai, Dami Banderea. Moción para denunciar la actuación policial ante los edificios de Lope de Vega. Lope de Vega 12 eraikinen aurrean poliziak egindako ekintza salatzea. Otsailaren 14an, Romoko hainbat auzotar bildu ziren Lope de Vega 12 eraikinen aurrean horiek defendatzeko asmoz. Goiz osoan zehar, ertzaintza behin eta berriz oldartu zitzaien, bai gazte, bai nagusiei eta kolpatu ere egin zituzten. Era berean pertsona bat atxilotu zuten eta lanean ari zen Irukako langilea kolpatu eta mugikorrak kalteak jasan zituen. Hurrengo egunean, ertzainek berriro ere pertsona bat kolpatu zuten eta zorabiatuta egon zen tarte batez lurrean. Manifestarien artean zeuden bi osasun langile laguntzera joaten saiatu ziren eta ertzaintzak ez zien joaten utzi. Ambulantziari ere ez zioten deitu eta herritarrek deitu behar izan zuten, zaurituan norbaitek hartatu zezan. La policía se dedicó a identificar a personas que circulaban por la calle sin dar ninguna explicación. Kalean zeuden pertsonak identifikatu zituen horrez gain ertzaintzak. Bildu eta Elkarrekin Podemosetik gogor salatu nahi ditugu gertaera hauek. Gure udalerrian gertatutakoa onartezina da eta horri irmotasunez erantzun behar diogu. Gertatutakoa udal gobernuaren EAJak eta PSek osatutakoaren inposizioaren eta herriaren nahiari entzungore egin izanaren ondorio da. Gatazkak ez dira indarkeriaz konpontzen, herritarrei zer nahi duten galdetuz baizik. Egoera tamalgarria da eta gogorki deitoratzeko modukoa denez, Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeek honako hau eskatzen diogu udal gobernuari. Getxoko udalak publikoki gaitzesten eta salatzen du polizia indarrek manifestariei eman zaien tratu neurrigabea, batez ere indarkeria eta errepresio egoeratan normalean zaurgarriagoak diren adineko pertsonei egin zaiena. Getxoko udalak Iruk aldizkariko langileak lanean zegoela pairatutako jazarpena publikoki salatzen du. Getxoko udalak gertutasuna eta babesa adierazten dio Iruka aldizkariko langileari, baita egun horietan jo zituzten gazte eta nagusiei ere. Eusko Jaurlaritzari eskatu egingo dio eskintza jasanezin horien arduradunari espedientea irekitzeko. Eta azkenik, Getxoko udalak egoera larri hau berriro gertatu ez dadin, Lope de Vega kalean dagoen eraikinetan hasi diren eraisketa lanak etengo ditu eraikuntzari eta prozesu judizialari lotutako auzi guztiak argitu arte. Bueno, procedo a la explicación. Azalpen bat emango dut, naiz eta ez dagoenik asko azaltzeko egia esan. Azkenengo egunetan gertatutakoa Romon oso tristea izan da, tamalgarria izan da. Gobernu taldearen posizioa bezain tamalgarria izan da gertatutakoa eta ez naiz soilikari eraispenaren hasieraz. Alde batera begiratu dute, beste alde batera begiratu dute eta ez dute inolako konponbiderik bilatu honetarako. Hala, herritarrak zauritu dituzte, atxilotu dituzte 3 herritar eta makineria sartu da prozesu judizialaren baitan eta alkateak esaten du ez dela bere kontua. Hala, denok ikusi genuen nola hartatu zituzten 70 urtetik gorako pertsonak eta nola ateraten zuen 75 urtetik gorako pertsona bat bertan jesarrita egoteagatik eta egunero kolpatzen dituzte pertsonak gauza askorekin inolako arrazoirik eta azalpenik gabe. Izan ere, ikusi genuen langile bat, kazetari bat ziurtatuta zegoena jipoitu zutela bere lanean zegoenean eta zuentzat hori da herritarren segurtasuna bermatzea? Benetan ez duzue zer esanik honen aurrean poliziaren jarduketei dagokienez? Uste dugu asko duzuela esateko eta horregatik hain zuzen ere proposamen hau ekarri dugu. Badago beste kontu bat, aipatu nahiko nukena eta galdetu nahiko nukena. Zergatik ari dira pertsonak hainbeste esfortzu egiten eraikina ez eraisteko? Zer nolako obra publikoa egin nahi duzue baldin eta zer nolako obra publikoa da edo eraikin publikoa da baldin eta babestu behar da? Zer nolako zilegitasuna dauka eraispen horrek baldin eta kontsultetan ez estatua da? Hala, 5 urteko manifestaliak egin dira eta gainera ukatu egin dira bozka askorekin aurrekontu parte hartzaileetan.
Hau, politikatik harago doa, erantzukizun kontua da, empatia kontua da, ulermen eta errespetu kontua da, eta hori zor diegu gure herritarrei, eta gainera auzoen historia mantentzearekin lotuta dago. Hala, adineko asko ditugu eta izango ditugu etorkizunean, eta politika publikoak ezin dira inola ere oinarritu honetan, hau da, baliabide bat kentzen zaila adinekoei beste bat jartzeko. Esfortzuak egin beharko genituzke zenbat eta baliabide gehiago emateko adinekoei, baina nola? Eraizketa geldiaraziz eta belaunaldi arteko zentroa eginez beste leku batean, adibidez Orube handiago batean, hori egin daiteke telefonika eraikinean, areetan, ibaiganen, metroaren ondoan dagoena eta erabiltzen ez dena. Ematen du konpainiak interesa duela hori saltzeko, beste udalerri batzuetan horrelako eraikinak saldu dituelako apoa aldatuz. Orube handiagoa da, 200 metro karratu gehiago ditu eta ez litzateke arraroa izango hori eraistea bere egoera txarra delako eta antzeko bat eraikiko genuke horrela, zuzen ere hori planifikatzen delako belaunaldi arteko zentroa egiteko. Gainera, espazioa egongo litzateke etxebizitza gehiago egiteko eta egoitza plaza gehiagorako eta zerbitzu guztiak izango lituzke bertako bisitarientzat eta biztanleentzat eta hori bilatzen da, ezta? Pertsonek bizitak egin alizatea horrela, getzok baliabide publiko gehiago izango lituzke adinekoentzat. Batzuk izango lituzke autonomia dutenentzat, espazio handi batekin eta lorategiarekin eta jarduera espazioekin eta hori da nagusien etxea eta beste espazio bat izango luke zaintza gehiago behar dutenentzat eta espazio hori handia izango litzateke eta ez genizkieke baliabideak enduko inori. Eten, eraizpena horrek arazoak besterik ez ditulako sortzen. Zigortu behar dugu gertatutakoa, salatu behar dugu gertatutakoa, eta konponbideak bilatu behar ditugu. Kontakizuna aipatu dugu lehen, eta hauze adibide bat da. Hala, aurkakoak dira gure kontzeptuak. Gobernu taldeak kontzeptu aurkakoak ditu, aipatu da portu zarra eta esan da, jendeari gustatzen zaiola gune hori eta jardutean, parte hartzailea izan beharko litzatekeela prozesua eta nik uste dut hori ona dela baina ez dela erakusten ari auzo guztietan eta hori da arazoa hain zuzen ere. Hala, politikak pertsonak hobetu beharko lituzke eta multzo baten parte sentiaraztea da politikaren bete beharra eta bitarteko atsegina izan beharko litzateke mezuak helarazteko, empatia lantzen lagundu beharko luke, besteen lekuan jartzen lagundu beharko liguke, eraikitzeko inor babesgabetasunean usten dituen pertsonak babestu gabe. Politikariek aurkako egin dute, horrela erakundeak aldendu dira herritarrengandik eta errealitate paralelo batean bizi direla ematen du entzungorrarena egiten dutela arazoak daudenean eta ez dituztela sentimenduak kontuan hartzen, ez dira zaintzen pertsonak, ez da historia ere eta ez dute kontuan hartzen besteen mina. Hala, egunen batean egon behar zineten bertan. Azkeneko egunotan ezarete Getxoko Romo auzoan egon. Oraindik denbora duzue horretarako eta agian bertan egongo bazinate ulertuko zenukete zer egin nahi den mozio honekin baina ez duzu baliorik eduki hori egiteko ez duzu humiltasunik hauze kudeatzeko eta jarraituko dugu adinekoak babesten eta gazteak babesten bere gorputza jarri dutenak eraikinak babesteko. Mila esker. Jarraituko dugu, beraz, Diaz Anderea. Mi esker alkate Anderea. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, guk alderdi sozialistatik ez dugu babestuko mozio hau. Mesedez. Maya, no me voy a permitir que no respetes mi dignidad, Mesedez, isiltasuna mesedez, entzun beharko dugu zer esaten duen, ezta? Oztopatu gabe, eskerrik asko. Hemen osoko bilkurean gaude, arau batzu daude, errespetatu egingo ditugu. Eskerrik asko. Diaz Anderea, zeure txanda. Esan bezala guk alderdi sozialistatik ez dugu babestuko mozio hau. Ez dugulako bertsio beran sinazten.
¿Tienes miedo de arrancarle? No, le tienes que dar a la alcaldesa la cuerda. Jarraituko dugu osoko bilkurarekin. Ados? Isiltasuna mesedez. No voy a empezar 200 veces, ¿eh? No, la última. Partiendo de la base. Lehenik eta behin, inori etzaio gustatzen horrelakori gertatzea norberaren udalerrian. Ez da egokia edo ez da atsegina inorentzat. Eta guk uste dugu interpretazio partzial eta subjektibo egiten ari direla gertatuakoaren inguruan. Guk uste dugu bestalde ertzaintza bere lana egiten ari dela. Herritarrak babesten. Mesedez, esan dugu isiltasuna mantenduko dugula. Azkeneko abisua da. Como digo, la Ertzaintza está haciendo su trabajo, que es proteger a las personas. Esan bezala, ertzaintza bere lana egiten ari da. No, sí, tranquila estoy, pero... Es muy fácil meterse contra la gente mayor, contra los jubilados. Es muy fácil meterse ahí y matarlo en cancha con los escudos y demás, y agredir a todo personal. Seríamos ahí... Que tú digas. Pegando, por las cosas, que no las tienen ahí solamente de visita, Aurrera. Decía que creemos que la Ertzaintza está haciendo... Esan bezala, ertzaintza bere lana egiten ari da. Langileak babestea. Lanean jarrai dezaten. Guztiok ikusi ditugu poliziaren esku hartzen grabazioak, etengabe. Eta guztiok ikusi izan dugu zer gertatu den momentu guztietan. Ulertzen dugu zuek ikuspegi bat izatea, norberaren ideologia politikoaren arabera, baina guk bestelako ikuspegia daukagu. Egoeraren batean, kaltetuek uste badute legez kanpoko zerbait gertatu dela, kontu larria litzateke eta beraz salatzera gonbidatzen zaituztegu egokiden tokian gainera. Guk geuk ez dugu ezer esango epairik iristen ez bada. Uste dugulako ez dela egokia udalak judizio publikoa egitea poliziak izandako esku hartzen inguruan. Eta hain zuzen ere badirudi zuek hori zen nahi duzuela. Langile publikoen inozentzia presuntzioaren gainetik. Berriro diogu. Eskatu dugu isiltasuna amaitzeko aukera eman behar zaio. Bai? Insistimos en el caso de que... Berriro diogu. Delituren bat gertatu bada, langile publikoen partetik, zuek salatu duzuen bezala, mozioan salatu bezala, kontutan izan da oso akusazio larria direla, epaitegiek izango dute azken hitza. Epaitegiek epaitu behar dutelako inpartzialtasun osoz. Oso gauza larriak salatu dituzue. Indarra modu neurrigabean erabili dela, eta gainera esan duzue gobernu talde honek bultzatuta gertatu dela. Ez dakit ulertu duzuen, baina ertzaintza ez dago gure eskumenenpean. Bestalde, alkate andreak zein udalbatza honek, ustelkeria kasuetan parte hartu duela esan duzuet, hori oso larria da. Eta hori demostratu beharko duzue. Eta kritika politikoa onartu genezake, desadostasunak daudela ikus genitzake, beste inba gauza onar ditzakegu, baina akusazioak ez frogatu gabeak direnean. Eta hau ez da tokia epaitzeko. Horren bestez,
Zuek bestelako ikuspegia duzuenez, eta izugarrizko tentzioa dagoenez da bide batez espero du guztion onerako laster ebastea, bestelako ikuspegitik ari gara, eta horregaitik ez dugu mozioa babestu. No, markatu, esan dugu isiltasuna mantenduko dugula, mozioa bat aurkeztu da, mozioa defendatu behar da, se ha presentado una moción, estamos defendiendo la moción. Mozioa defendatzen ari gara, eta eztabaidatzen ari gara beraz mesedez isilik egon. Osoko bilkurarekin jarraitzeko. De acuerdo, gracias. Bai. Bai, Mildosola jauna. Manuela, 71 años, cuando nos... Manuela, 71 urte berriro ere desalojatu nahi izan genituztenean bertan gaba batzu pasen dituen jendarekin bizitzen eta autokudeaketarako ideiekin. Marisol, 78 urtea, Euskal Dantzak ikasi nituen lehen ikastetxea zen toki horretan, estenatoki bat zegoen. Eta telebista zegoenean bertara joaten ginen destrangiz ikustera. Gero nire gurasoak ere bertan eskondu ziren. Elizan izan ziteken, baina haiek han eskondu nahi zuten. Bertan izan zen nire lehen bilera antolakuntza batean, gaztetxean hain zuzen. Paco, 70 años. Paco, 70 urte. 75 urtetik gorakoen Baskarian, Romoko jaietan, bazkide guztiak elkartzen ginen Baskaria prestatzeko, zerbitzatzeko, eta gustatzen zitzaidan ikustea adineko jendak nola disfrutatzen zuen elkartuta. Santi, 72 urte. Lorategiko tertulietan oso gai honen inguruan aritu izan gara. Ni bazkide egin nintzen, 80 urteko emakume bat ikusi nuenean, eta bera gainera esan zuen, eraikinak botaz gero, kateatuko zela. Hor egin nituen, gaztetxean. Julen, 36 urte. Beti eman dit beldurra nagusi egiteak eta bakarri sentitzeak. Nagusien etxeak esperantza ematen zidan. Nagusi aktiboak eta aleiak ezagutu nituelako. Nire burua bertan imaginatzen nuen. Patioan, landareak ureztatzen, lagunekin, zahar eta pozik. Baina, ez da posible izango. Alicia, 58 años. Alicia, 58 urte. Romotik etorri nintzen euskaraz hitz egiten ez genuen toki batetik, baina eraikin haietan, euskaltegietan euskara ikasten hasi nintzen eta lagun handiak egin nituen. Eta horrela auzoan integratu nintzen. Celeste, 35 urte. Ni Argentinakoa naiz eta nire urte betetzean ez neukan non ospatu. Nagusiek esan zidaten bertara joateko eta nire bizitzako egunetako bat bertan pasatu nuen. 22 urte. Nire lehenengo aldia gaztetxe batean eraikin horietan izan zen. Maria, 80 urte. Erakinak egin zituztenean, teila bat oparitu zidaten. Monjek beste behin ere bedeinkatu gintuzten. Paula, 33 urte. 8 urte nituenean, Guggenheim Museoaren urteurrenean, Guggenheim Museoz mozorrotu nintzen, disfrazen lehiaketetan. Hain zuzen ere, nagusien lobentzako egin zuten. Nagusien etxean jolastu nahi dut. Pedro, 50 años. Pedro, 50 urte. Aurrekin joaten ginen bertan jolastera, eta gure lehiotik loratekiko jaiak ikusten genituen, haize baizera polita. Miren, 59 urte. Asteburuetan, monjeek josteko klaseak ematen zituzten, eta zakuekin kojinak egiten genituen josten genuen, eta igandetan karrito bat zeukaten lorategira ateratzen zuten atzeko aldetik, eta txutxak saltzen ziguten, zinema egiten zen gainera. Gero nire gurasoak, Romoko jaietako afaritara joaten ziren, jubilatuekin batera, eta nire ama hil zenean aitak ara joaten jarraitzen zuen, irakurtzera, puroa erretzera, bertan etzen bakarrik sentitzen. Simon, 75 urte. 2017an hasi nintzen nagusien etxera joaten, eta ordudanik oso ondo pasatu dut bertako taldarekin. 2 urte. Nire lehen zauria nagusien etxean egin nuen. Garazi, 33 urte. Los Puentes kalean bizi nintzen 2 urte nituenetik eta nire gelako lehiotik Lope de Vega erekinak ikusteak etxean nire auzoan bertan sentiarazten ninduen. Barruan ere askotan egon naiz, lehenik nire egiterekin eta ondoren nagusien etxeko kideekin. Oso ondo sentitzen naiz eurekin nagoenean, eta horrelako espazio batean zahartzerekin amesten dut. Mari Carmen, 74. Mari Carmen, 74 urte. Pandemia garaian gaztetzeko gazteak bertan egon ziren, ni zaintzen, behar nuen guztia ekartzen. Izan ere Getxoko udalaren partetik, ez ziren itazkezkatu. EAJ-koa ez bazinen behintzat. Marien, 78 urte. Oso jende ona ezagutu dut bertan, azken egunak oso intentsoak izan dira eta gazteak ere ezagutu ditut. Eta haiek ere oso bikaina dira, benetan ez dute parekorik. Bestalde,
esan behar dut, adineko pertsona asko akabatzen ari zaretela, haien iesbide bakarra zen nagusien etxea. Alicia 59 urte. 5 urtetik 8 urtera bitartera arte, Los Angelesa ertzaindegira joan nintzen bertan. Gogoan dut patioa, bertan joaten ginen jolastera, igandetako sinema, erlijiosoak ziren pelikulak, hitzaizkidan gustatzen, beldurra ematen ziatelako, baina txutxak doan ziren, beraz horregatik joaten nintzen. Eta josten ere erakatzi ziguten badakizu, bere garaian emakume gauza hoiek ikasi behar. Eta gogoratzen naiz baita Gabonetako arbola jartzen nuela, bertan idazten nuen nik egindakoa. Jose Maria 78 urte. Askotan gogoratzen naiz udako dantzaldiai eta eslorategian. Anaren aita, nire emaztea, oraindik bizi zena Alzheimerra zuena. Haren ama ere oso pozik egoten zen memoria taldetara joaten, memoriariketak egiten, eta nik hemen urte gutxi dara matzat, baina hainbat jende ezagutu dut, orain nire laguna direla. Auzoko jende guztia ezagutut, adinekoak zein gazteak, beti elkar babesten. Jarraituko dugu. Andrea jauna. Bai, Eskerrik asko alkate Andrea. 2011ko apirilean, udal hauteskundeak baino lehenago, egoera beran gaude beraz, EAJak behera bota zuen Antzinako Erromoko kulturretxea. Bizilaguna kontra zeuden, alderdi politikoak baita. Hauteskunde bezperan egin zuten. Kulturretxea behera bota hauteskunde bezperan. Eta urtebete geroago hasi ziren 2011ko apirilean bertan lan egiten. Gaur, nagusien etxea bera botatzen, gauza bera egiten. Bizilagunak kontra, auzoak kontra, oposizioak kontra. Batzuk erdibidean irizpidez aldatuten arren, baina zuen nagusien etxea bera bota duzue. Udal, hauteskundeak baino lehenago, herria posizionatu baino lehenago, eta zuek desioa baino ez duzu bete nahi, zuena baino ez duzuelako kontutan. Eraikina bera botatzea bertan bestelako eraikin bat egiteko. Baina udal honetan badago inoiz, bere garaian ere inoiz ikusi dudan ezer. 2010an ikusi nuena ere ez. Alkate Andrearen jarrera. Nik ez nuke inoiz esango, hau bezalako gatazka bat konpontzeko orduan, horrela jardungo zenuetenik, kolpekin. Horixe da zuk egindakoa. Nik ere baditut hemen testigantza batzuk, nire aita Erromokoa zen. EAJkoa zen gainera. Kondekoratua gainera. Eta nagusien etxeara joaten zen bizi zenean. Ziurrenik bera ere egunotako manifestaldi horretan egongo zen, alkate Andrearen kontra protestatzen. Eta ni ere egongo litzateke, ziur. Da nire aititek ez luke inoiz ulertuko poliziaren jarduera. Nik ere ez dut ulertzen. Eta alderdi jeltzaletik, Eusko Alderdi Jeltzaletik esan duzue, ertzainak haien lana egin dutela. Baina haiek mandau batzu dira, haiek agindu batzuen menpe daude. Eta norbaite bidali ditu bertara horrela lan egitera. Guk ez diegu erruri bota ertzainein, ni behintzat ez. Haien lan egiten ari direlako. Baina bai politikarieri haiek eman dietelako agindua. Tartean alkate Andreak. Bera dagoelako gobernuaren buruan. Esan duzu ertzaintzaren eskumena beste batena dela, baina gure herrian zurea da. Hori argi dago. Gatazkau konpontzeko hainbat modu daude. Kolpeetara rekurritu ordez. Adibidez, hasierako akordioa beteta. Ni hemen nengoen akordioa sinatu zenean nagusien etxearekin. Kulturrera joateko, temporada baterako, nagusien etxea eraberritu bitartean, 4 milioi euroko aurrekontua zegoen ganera. Eta gero zuek akordio hori aldatu zenuten, eta erabaki zenuten, beti ereko lekualdaketa izango zela. Bigarren modua, konpontzeko. Hauteskundetan egindako promesak bete. Osoko bilkuren areto honetan, EAJak baino zuen defendatzen nagusien etxea eraistea. Hirugarrenik, utzi guztia justiziaren esku. Badago epai bat, oraindik, iritzi estena, inok ez du ezer esan oraindik. Eta epaia itxaron gabe,
ja nagusien etxeara itxi duzue. Eta esan dizuegu justiziaren zain egoteko. Eta ikusiko dugu babestu behar den eraikina edo ez. Justiziaren esku utzi behar dugu, hobe da itxarotea, ebazpen horri. Baina noski hauteskundeak ere hortxe dira. Laester, Romok bozkatuko du, Getxok bozkatuko du, alderdi politiko batzuk gure iritzi argiarekin joango gara nagusien etxearen inguruan. Eta EAJak ez du hori nahi, ez da? Eraitzi nahi du da gero ikusiko du noiz eraikitzen duen. Badaude beste alternatiba batzuk, ez da? Guk bat daukagu, beste batzuk beste bat. Asko ditugu, nagusien etxerako eraberritzea izateke gurea, gero beste batzuk beste bat daukate, baina EAJak zer nahi du? Kolpeak eta eraistea. Eta herritarrek ikusiko dugu hori nola islatzen duten hauteskundetan. Eguren Andrea. Eskerrik asko. Alkate Andrea, egunon guztioi. Que el edificio Lope de Vega 12ko kaleak oroitzapenak dakartza bai, hala da, ezin ukatu. Baina gaur aurkeztu den mozio honen kasuan bestelakoa esaten da. Eta ni mozioaren inguruan arituko naiz. Oroitzapen guztiekiko errespetu osoz. Hemen zaudeten guztiokiko zein hemen ez zaudenetenekiko errespetu osoz. Egia da bai, otsailaren 13an hasi zirela nagusien etxea eraisteko obrak, azpiegitura sailaren eskutik. Normaltasun osoz. Mesedez. Basta. Besteak aukera eduki dute hitz egiteko, utzi jarraitzen plenoa. Como decía, el 13 de febrero Esan bezala, otsailaren 13an hasi ziren eraiste lanak normaltasun osoz. Beste gauza bada, herritarrak horren kontzientez izatea, obrak hasi izanaren kontzientez izatea. Hala eta guztiz ere. Yo tengo paciencia, hasta mañana. Tenemos fotografías de todo eso. Mesedez, azken txanda da, utziko dugu azaltzen ikuspuntua eta mozioaren defentsa. Eskerrik asko. Sin embargo, Hala eta guztiz ere, otsailaren 14an, pertsona talde bat, 30 pertsona inguru eraikinaren aurrean jarri ziren, eta langilei etzieten sartzen utzi. asimismo, con su comportamiento, Jarrera jakin bat izan zuten, jendeak altzadan etxan zen, eta ibilgailuak ere ezin izan ziren bertatik pasatu. Mesedez, hitz egiten ari dan jendeari errespetu bat. Eskerrik asko. Errespeta dezagun hitz egiteko txanda. Osoko bilkura da hau. Errespeta dezagun mesedez bakoitzaren txanda. Vamos a respetar el turno de palabra. Errespeta dezagun bakoitzaren txanda. Eskerrik asko. Ez dakit nondi ni joan, baina bueno, jarraituko dut. Te das cuenta de lo que se siente, ¿no? como iba diciendo, puesto en conocimiento de la policía. Esan bezala, poliziak horren berri izan zuen eta bertaratu egin zen langilei sarrera errazteko eta haiek babesteko. Lan egiten jarrai dezaten. Beste hainbatetan egin izan den bezalaze. Poliziak jakinarazi zuenez, hainbatetan gainera,
Kontutan izan da baita ere, segurtasun sailari, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailari etziotela jakinarazi bertaratutakoek manifestaldirik edo ezer egongo zenik, beraz poliziak abisatu zituen bertakoak bertatik joateko, eta gainera jokabide arekin ez jarraitzeko esan zieten langileen lana oztopatzen ari zirelako. Hala eta guztiz ere bertaratutako pertsonak ez zieten ertzainei kasurik egin. Horrela mantendu zirenez, azkenean, ertzaintzak pazientziaz 2 ordu baino gehiago egon baizen bertan. Como decía, la Ertzaintza comienza las tareas de facilitar. Ertzaintza hala langileak babesten hasi zen bertara sar zitezen eta borroka bat hasi zen. Bertaratutako pertsona batzuek aurkaratu ziren ertzainen aurka. Esta es la realidad. Horixe da errealitatea. A ver, basta ya. Aski da mesedez. Hemen mozioa eztabaidatzen ari gira, estamos debatiendo la moción. Ezin bagara isilik egon, hemen di joan beharko zarete. Hemen egon nahi baduzue, mesedez isilik egon. Insisto, berriro diot, mozio bat eztabaidatzen ari garela. Mozioak eztabaidatzen egon gara goiz osoan zehar. Hau beste bat baino ez da. Eta hitz egiteko txanda errespetatu behar da. Berriro diot. Eskerrik asko. Mozioan, momentu honetan horren inguruan ari baikara, hitzez hitz esaten da, onartezina dela gure udalerrian gertatu dena, eta onartezina da bai. Onartezina dena zera da. Obrak horrela oztopatzea. Era berean, esan beharra dugu, mozioaren sedapen partean ageri den bezala, udal gobernuaren inposizioaren ondorio dela esaten da, ezta, eta hau gezurra esatea da. Horixe bai dela gezurra esatea. Bueno, bukatu da. Estamos escuchando. Están insultando. Irainak entzun ditugu. Berton eserita dagoen jendea hitz egiten ari dena iraintzen ari dira. Bukatu da beraz. Amaitu da. Jarraitu behar dugu osoko bilkurarekin. Ez dut gehiago esango, hurrengoan utzi beharko duzute osoko bilkura. Lo voy a decir en castellano. Gaztelan esango dut azken, ohartarazpena. Berriro mozten baduzu hitz egiten ari dena, hemen joan beharko zarete. Eskerrik asko. Como intentaba decir. Bueno, lehen saiatu nahi zera esaten. Guzti hau ez da udal gobernuaren inposizioaren emaitza, hori ez da egia. Gertatutako gorabeheren arduradun bakarrak, bertaratutako pertsonak izan ziren. Bukatu da, mesedez. Sala utzi zazue, abandonen la sala, por favor. Este pleno tiene que Osoko bilkura honekin jarraitu behar dugu normaltasun osoz. Beraz, mesedez, aretotik joan. Abandonen la sala, por favor.
Juan Aretotik mesedez. Mesedez. Mesedez, sala abandonatu. Argi dago ezin dugula aurrera jarraitu. Behin da berriro saiatzen ari gara. Barkatu. Denak ala hitz egin duten biak. Zelan, denak ala hitz egin duten biak. Ez, hori zuk erabakitzen duzu, Hori zuk erabakitzen duzu. Pasa ez alojara todas o a las dos. Guztiak botako dituzu edo hitz egin duten biak. Guztiei badaba hasi lehenengo filatik. Lehenengo filatik eta gero beste horretatik jarraitu. Perdón, ¿por qué se está echando a gente que no... Barkatu, zergatik bota behar da hitz egin ez duen jendea ez dugu lertzen. Anderea. Amieba Anderea. Bueno, alkate... Isiltasuna, mesedez. A ver, baina hemen galdera argia da. Osea, bi pertsona hitz egin badute zergatik alderatzen da pleno osoa. Ez daukate zer esateko. Nola ez daukazula zer esateko? Ardura badaukazu alkate bezala oin egiten ari zarena. Zuen legeak aipatzen dituzue eta gero kaleatzen dituzue danak. Entiendo que si desalojan a nuestra asesora... Gure aholkularia kanporatzen bada, gobernu taldeko aholkulariak ere kanporatuko dira, ezta? Edo hori geratzeko aukera daukate?
Bai, mesedez, denak kanpora, mesedez. Udalangileak izan ezik. Udalangileak izan ezik. Jarraituko dugu osoko bilkurarekin. Bai, eskerrik asko, alkate
Esan dudan bezala, naiz eta galdu duan aria, esan nahi nuen esan bezala, gustatu edo ez gustatu, gogoratu behar dela ertzaintzako langileak, langile publikoak direla eta herritarren zerbitzura lan egiten dutela Euskadin. Hala, bere funtzioak egin zilegitasuna daukate indarra erabiltzeko. Gustatu ala ez, hala da. Tristea izan daiteke, batzuentzat, eta tamalgarria beste batzuentzat, baina hala da. Indarra erabil dezakete. Aukera daukate, ordenamendu juridikoak hala esartzen duelako indarra erabiltzeko. Eta polizia legeak hori esartzen du. Beti ere kontuan hartuta premia irizpideak, egokitasun irizpideak eta proportzionaltasun irizpideak. Gaur egun, eta kontuan hartuta ez dagoela epai judizialik, horien inozentzia urratzen duena, hori egin zen otsailaren 14an. Are gehiago. Poliziako agenteak, agintaritzako agenteak dira eta atxilo ditzakete pertsonak delitua sortzen bada. Eta horretarako legeak betekizun batzuk jasotzen ditu. Eta horrela, ertzaintzak atxiloketa bat egin zuen pertsona bat, atxilotu zuen delitu bat egin zuelako, atentatu delitua hain zuzen ere. Hori esan da, pertsonaren batek uste badu ekintza hauen bidez bere eskubideren bat urratu dela edo ordenamenduaren aurkako jarduketaren bat egin dela, aukera dauka eta egin beharko luke, salatu beharko lituzke jarduketa horiek formalki badaudelako horretarako antolakuntza eta organismo eskudunak. Horri dagokion salaketa esar dadin. Hori egin dezake poliziaren aurrean, epaitegietan, ekinbideren bulegoan, arartekoaren aurrean edo habeas corpus prozedura bat eska dezake baldin eta bere atxiloketa ilegala izan bada. Baina ez da balioduna mozio bat aurkeztea osoko bilkura honetan mozioak esaten duen bezala egitate batzuk salatzeko. Osoko bilkura ez da organo eskuduna salaketa baten inguruan eztabaidatzeko eta mozioa bera ez da salaketa bat. Hori bai, asmoa bada barne ikerketa bat egitea jarduketa horren inguruan, alderdi proposatzaileek zer egin behar dute, legebiltzarrean dituzte taldeak eta hori organo eskudunaren aurrean aurkeztu beharko lukete. Eta organo eskudun hori legebiltzarra da. Eta azkenik, udalak ez ditu geldiaraziko eraisteko obrak. Batetik, obrek baimen guztiak dituzte eta lizentzia administratibo guztiak dituzte. Eta bestalde, epai argi eta irmo bat igorri zuen Euskal Herriko Justizia Auzitegiak eta horrek indargabetzen du aurkatutako autoa, eraisketa debekatzen zuena. Eta epai horrek hori egiten du lehentasuna emanez interes orokorrari. Eta interes orokor hori da proiektu berria abiaraztea, jasotako funtsak ez konprometitzeko. Izan ere, udalak funtsak jaso ditu obra hori abiarazteko. Eta ez lehen, ez orain, ez dago inolako oztopo judizialik obrekin hasteko. Obrak hasi dira jada eta jarraituko dute erekin berria amaitu arte. Gogo itzelak ditugu obrak amaitzeko, izan ere, horrela, getxok, ekipamendu berria izango du, belaunaldi arteko zentro berria izango du, erabilera publikoa izango duena, eta bai, erabilera publikoa izango da. Eta bere helburua izango da, etxe bizitza ematea mendekotasun egoeran dauden pertsonei. 100 pertsonei, horretarako bizikidetza unitate desberdinak sortuko dira. Eta pertsonan zentratutako eredua jarretuko da horretarako. Halaber, etxe bizitzak eskainiko zaizkie gazteei. Izan ere, 40 apartamentu egingo dira bere emantzipazioa errazteko. Eta 185 metro karratu egongo dira Ibar Nagusien etxearen edo Ibar Nagusien elkartearen eskura bere jarduera garatzeko eta hori guztiak Getxostarren alde. Eskerrik asko. Ami banderea. Lehenik eta behin, tamalgarria da, eta ez dakit zertan oinarritzen zareten, pertsona horiek guztiak kaleratzeko. Batzuek ez dute ezer esan eta batzuk ez dira etorri honen inguruan hitz egitera. Uste dut ez dela zuen eskubidea. Eta noski hau kontsultatu egingo dugu zerbitzu juridikoekin. Izan ere, uste dut kasu honetan egin dena ez dagokiola. Eta ez dela zuzena. Oso kezkatuta gaude esandakoarekin. Izan ere, pertsona horiek ezingo dute esan eta uste dut gezurrak esan direla edo errealitate paralelo bat deskribatu dela. Eta benetan esaten dizuet. Alderdi Popularrak esan du indarkeria dagoela eta edabideek, estatu mailako edabideek islatu dute hori gertatu dela eta EAJak eta PSek ez dute indarkeria hori ikusten. Ondo da.
indar polizialek herritarren segurtasuna bermatzen dute, baina izen horrekin erakusten dute ez direla benetan herritarrak defendatzeko indarra. Indarra erabiltzen dute, baina hori egiten dute gobernu taldearen interesak defendatzeko. Esiak zaintzen dituzte pertsonak baino gehiago, eta hori egunero ikusten dugu, eta beste gauza bat esango dizuet. Batzuetan esaten didazue, hitzaldia egiten dudala, ados nagoelako manifestatzen direnekin. Bai, ados nago, baina nik ez dut haiek esandakoa entzun behar, nik erasoak ikusi ditut, bertan egon naizelako, inork ez dit kontatu behar. Esaten duzue jendeak indarkeria erabili duela eta justifikatuta dagoela poliziak egindakoa. Eta ez da horrela. Delikuentzia dela esatea kontzeptu okerra da. Agian arazo bat daukazue demokraziarekin. Ezin dut imaginatu zer nolako mundua izango genukeen konkista sozialik gabe. Izan ere, erresistentzia baketsuaren bidez lortu ditugu gauza asko 8 orduko lanaldia bezala. Penagarria da, entzun nahi ez izatea pertsona hauek, eta lotxagarria da, udalak beste alde batera begiratzea, batez ere kontuan hartuta disturbioen aurkako ertzainak daudelako gure udalerrian. Eta nik uste dut, gaur berriro ere gauza bera egin dela, gutxi gora bera. Tokiko politika da pertsonengandik hurbilen dagoena. Eta bizkarra eman die pertsonei, beste konponbide batzuk bilatu ditu, eta zaurituak saiestu beharrean gehiago sortu ditu. Polizia horiekin eta garabiekin pentsatzen zenuten, lortuko zenutela zuen helburua, baina harri bat aurkitu duzue, oso ausartak dira adinekoak, getxoko adinekoak batez ere, eta eredugarri izaten ari da bere jarrera, ez dituzte geldiaraziko eta hala egin dute orain arte eta gazteak haiekin egongo dira. Hala, horrekin agian zuen helburua zen haiek txikitzea eta aurkakoa lortzen ari zarete, eta gaur hemen adibide argia ikusi dugu. Espero genukeen horlako erabakiengandik ikastea politikarengandik. Hala, oso eredu ona ematen ari dira pertsona hauek, eta ematen du oztopo bat direla desberdinak direnak, eta gobernu taldearen politika zalantzen jartzen dutenak zalantzagarriak direla, edo oztopo bat direla. Ematen du desakordioa ez duzuela nahi, eta horregatik eraisten dira eraikinak, etxeak eta pertsonak ere bai. Berdin dio zein ondorio dituen, eta boterea beti dago gainetik, soberbia barne hartuta. Hala, asko esaten duzue, Europako funtsen inguruan, horren inguruan asko esaten duzue, baina pare bat gauza esan nahiko nituzke. Eraisketa egingo zenuten funtsen berri izan baino lehen, hori zen zuen asmoa. Beraz horrek ez dauka zerikusirik. Ministerioari eskatu diogo berrikusteko gertatzen ari dena arrazoi bat izan daitekeen hitzarmenaren aurka joateko modukoa. Gora amaitu zaizu. La mentira del gobierno. Gezurra esan du gobernuak eta EAJko alkate andereak hitzeman zuen errespetatuko zuela prozedura judiziala eta ez du egin. Epaiaren barruan sartu ziren eraikinean eta alderdi sozialistatik ez dute bete bere hauteskunde programa. Ya, ojalá se respetara igual a todas las personas. Eskerrik asko Amio Anderea, bai, errespetatu pertsona guztiak, alde guztietan dauden pertsonak. Díaz Anderea. Mi esker alkate Anderea, bueno, yo creo que estamos... Nik uste dut, kontakizun politikoa kontatzen ari dela eta manipulatuta dagoela. Bi proposatzaileek egin dute mozioa eta gauza asko hasten dituzue kontakizuna indartzeko. Eta bai, badakigu gure hauteskunde programan proposamen hori geneukala. Gure proposamena eta proiektua desberdina zela, baina ez genituen irabazi hauteskundeak. Eta guk ez genuen soilik proposatzen ez eraistea. Alderdi sozialistak proposatzen zuen ardatz bezala zuzkidura etxebizitzak egitea gazteen emantzipazioa sustatzeko. Eta alderdi sozialistak proposatzen zuen adinekoi babesa ematea aldundiarekin babesarekin. Izan ere, plaza publikoen defizita daukagu eta hori oso garrantzitsua da getxon gure adinekoak atera behar direlako udalerritik. Alderdi sozialistak proposatzen zuen lekua defendatzea elkarte horrek leku hori mantendu ahal izateko. Eta hori proposatu egin du gobernu taldeak bere proposamenarekin. Izan ere, 300 metro karratu eskainiko zaizkie espazio horretan. Eta alderdi
sozialistak proposatzen zuen hori guztia egin alizatea eraitzi gabe, baina hori ez da posible izan eta badakizue eta askotan hitz egin dugu horren inguruan. Eta bai, egia da, aitortzen dugula emozioak daudela lotuta istorioarekin eta eraikinarekin, eta hori errespetatzeko modukoa da, baina ez da errespetatzeko modukoa zuen manipulazioa. Zuek adineko guztien izenean hitz egiten duzue eta Erromoko pertsona guztien izenean hitz egiten duzue. Nik uste dut ez duzuela zilegitasuna horretarako, ez zuek, ez guk. Ez dago gehiengo absoluturik guk horrelako gehiengoak gure gain hartzeko. 4 gauza proposatzen genituen eta horietatik erabakiak hartu behar izan ditugu, hori delako gobernatzea eta akordioak daudenean eta gehiengorik ez dagoenean hori da akordatzea, hori da adostea eta 15 milioi euroko inbertsioa proposatu digute eta 40 etxebizitza egingo ditugu gazteentzat eta 100 plaza publiko lortuko ditugu eta ezin dugu ezetz esan horren aurrean. Zuek manipula dezakezue eta bai, esan genuen ez genuela eraitzi nahi eta 6 hilabete eman genituen enkaje teknikoa lortzeko eta volumen horrekin proiektua enkajatzeko, baina ez genuen lortu. Zuek zer egin duzue, 4 urte daramatzazue eta ez duzue ezer proposatu proiektu hori egiteko, batzuetan gustatzen zaizue eta batzuetan ez, baina ez duzue proposatu non egin. Bai, guk proiektu politikoa defendatzen dugu eta beste gauza bat esango dizuet. Proiektu politiko bat defendatzeko ez da nahikoa ez da beharrezkoa tentzionatzea. Proiektu politiko bat defendatzeko ez da egon behar ertzainaren aurrean, ez dut uste eta hori egiten duzu zuk etengabe. Ez dut uste beharrezkoa denik hori esatea, errespetua faltatzen duzu. Bai, indignatuta zaude, zuk eta zure alderdiak respetua faltatzen duzu eta muga batzuetara heltzen ari zarete eta ikusiko dugu nork tentsionatzen duen eta nork eraikitzen duen kontakizun hori eta alderdi popularrari esango nioke baietz, konfiantza dugula justizian eta justiziak bere epaia igorri du eta justiziak ez du eraizketa eragozten eta gainera badaukagu beste Damokles espata bat eta alderdi popularrak zerbait esan beharko du. Next Generation funtsek egikaritzapen epea daukate eta ez badira horiek egiten itzuli behar dira eta zuek zer esango diezue herritarrei itzuli behar ditugunean 15 milioi euro justiziaren zain gauden bitartean, esan digutelako ezin dugula eraitzi, zer esango diezue herritarrei? Ez zaizkizu asola gaztentzako etxebizitzak eta adinekoentzako plazak, horiek dira gure premiak eta gobernatzea da aukeratzea eta batzuetan ezin dadan egin eta garrantzitsuena aukeratu behar da. Eta erekinak baino garrantzitsuagoak dira pertsonak, mi esker. Eskerrik asko. Bai, ni labur esan gut, Carmen. Aquí la única persona que falta, la verdad, eres tú. Zu zara gezurretan ari den bakarra. Hilo gorriak aipatu zenituen bideo bat dago, erakutsita dago eta ikus daiteke. Buklean ikus dezakegu erakusteko gezurrak direla. Gertatu dena onartezina dela eta uste dugu udalbiltza honetan erabaki antidemokratikoak hartu dituzula eta agerian utzi duzu gatazkak kudeatzeko daukasun ezgaitasuna. Uste dugu gauzak horrela ez dira egiten, amaia horrela ezin da egin eta inposizioen aurrean gu bagoaz. Andrea jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Udalbatza honetan eztabaidatu beharko genuke eta ideiak proposatu beharko genituzke. Batzuk okerragoak dira eta beste batzuk zuzenagoak, baina beno. Baina hemen gaude hitz egiteko eta gure iritzia partekatzeko naiz eta arazoa oso handia den. Ez naiz hartuko justifikazioetan. Alderdi sozialistak esandakoan ez naiz hartuko, zuek justifikatzen zarete. Bere iritzia eman alko dute maiatzeko hauteskundetan eta ez naiz ni izango saiatuko dena hori eztabaidatzen. Justifikazioak egin dituzu, baina argi geratu zen 2015ko hauteskundeetan gehien bat ez zutela eraizketa nahi, ez zuten eraizpena nahi herritarrek. Hala, oposizioan denok ez genuen eraizpena nahi. Eta hori izan zen lehenbiziko iritzi publikoa. Hala, 3 hilabetera gaude, hauteskundeak ospatuko dira 3 hilabete barru eta ezin da eraitzi eraikina, hauteskundeak ospatuko dira maiatzean 3 hilabetetan eta jakinda zer gertatzen den ezingo zateken eraikina eraitzi. Landak esan zuen bezala bidea ez da hori, landak egin zuen bezala bidea ez da hau. Horrela ez daukagu aukerarik urrengo legegintzaldian hori aldatzeko. Ez dugu beste ekimenik hartu, ezingo ditugu beste ekimen batzuk hartu eta ez da bidea oldarkotasuna adinekoekin beste konponbide batzuk daude eta egon dira. Besteak beste, errekurtso bat aurkeztu da eta ez da epai bat eman horren inguruan eta kontu zehatz bat
ebatzi da, funtsa ez da ebatzi eta epaia ateratzen denean zer gertatuko da? Arrazoia ematen badiete erabiltzaileei eta auzokidei zer gertatuko da? Eta arrazoia ematen badute zer egingo dugu, eraitzi duzue da eraikina. Ez da existituko eta beste aukera bat egongo litzateke. Behin baino gehiagotan esan dut, ez dut indarkeriaren erabilera salatu. Eta mozioan esaten da erantzukizuna bilatu behar dela eta pertsonak ez dira erantzuleak. Langileak ez dira erantzuleak, baizik eta aginte politikoak. Aginte politikoek ematen dituztelako aginduak indarkeria erabiltzeko eta agenteek esan zuten baliabiderik ez zutela modu baketsuan jarduteko. Ez dituzte porrarik behar adinekoen aurka baliabide nahikoak dituztenean, baina polizia neurri desberdinak hartu zituzten gutxi zeudelako. Eta arduraduna nor da, politikaria, azken finean agentek bere lanak egiten dutelako, eta indarra erabiltzea neurri koaktiboa da, eta soilik erabil daiteke indarra benetan premiazkoa bada zilegi den helburu bat lortzeko. Hori esaten du legeak edo Polizia Nazionalaren kode etikoak, eta ertzainen kasuan gauza bera izango da. Indarkeria ez da modua jarduteko, eta ez da zilegi kazetari bat jipoitzea, ez da zilegi, ezin da jipoitu batzar nagusierako kide bat. Ematen du, bera ziurtatu zela, aldun bezala, eta ezin dira jipoitu politikariak, eta egon daitezke pankartan, egon daitezke manifestaldietan, zuek egon zareten bezala eta egon garen bezala, eta asko egongo gara. Izan ere, zuek manifestaldi askotan egon zarete eta une askotan. Hala, guk politika hemen egin behar dugu, kaleetan ere bai, eta manifestatu beharko gara, dagokigun lekuan, bakoitzak bere modura egingo du, baina denok daukagu eskubidea manifestatzeko, ezta? Nik uste dut alkate Andrearen bidea ez dela zuzena, eta hori salatu nahiko nuke gaur pleno honetan, mila esker. Bai, eskerrik asko, Andrea. En primer lugar, lehenik eta behin, defensa en este caso de nuestra jarraituko dut gure jarrera defendatzen mozio honen aurrean. Lehenik eta behin, lehenengo puntuak ez du edadismorik. Hala, bertan egon ziren pertsona guztiak modu voluntarioan joan ziren eta kontziente dira zeintzuk diren bere jarduketak. Hala, zigor kodeak ez du adin irizpiderik sartzen. Adinari dagokionez. Eta penalki erantzukizunak hartitzakete bertan dauden pertsonek. Hala, pertsona batek banku bat atrakatzen badu edo gidatzen badu alkohola edan ostean ezin daiteke atxilotu, ezin daiteke koakzioen delitu bat egiteagatik atxilotu. Edo nola ere, ez dugu uste justiziaren aurkako jarduketarik egin zenik bertan zeuden pertsonekin. Hala eta guztiz ere, eta argitzeko, zauritu batzuk egon ziren eta gazteak dira pertsona horiek. Naiz eta zauritu arinak ziren. Anbulantzia batek hartatu zuen zauritua eta ertzainak eskatu zuen anbulantzia hori. Hala, Alderdi Popularrak esandakoari erantzunez, egia esan, ezin naiz ados egon. Politikari batek ez du erantzukizun salbuespenik politikaria izateagatik. Zigor erantzukizuna pertsonala da. Eta bai, noski, politikari askok bere zigor erantzukizuna ordaindu dute. Eta tontakeria esan berri duzu, Andrade jauna. Eta zurruntasun juridikorik ez duzu izan. Politikariek ez dute salbuespenik zigor arloan soilik politikaria izateagatik. Eta jarraituko dut. EH Bilduri dagokionez? Iraganeko tik horiek mantenduz eta defentsan ez dute erabili, bere defentsan kontakizuna egin dutelako, baina Rodríguez jaunak berak aurreko mozio batean esan digu, gure kontakizuna desberdina da. EAJaren eta EH Bilduren kontakizunak desberdinak dira. Hori hala da, eta zorionez gure kontakizunak erabat desberdinak dira. Hala, Elkarrekin Podemos dagokionez, bere defentsan, erabili ditu bere defentsan zenbait inkongruentzia eta tontakeria asko. No voy a responder por falta de tiempo. Ez dut erantzungo denbora nahikorik ez dudalako horretarako, baina bukatu aurretik gustatuko litzaidake adieraztea obrak egingo direla ertzainaren babesarekin. Jokabide koaktiboek jarraitzen dutelako, eta bai, jokabide koaktiboak dira, eta kalteak egin zaizkie etengabe esiei. Hala, adierazi nahiko nuke, otsailaren 20an, kide bat sartu zela RKN eta kalteak egin zituela altzarietan. Horrela, Ibar Nagusien etxea
edo Ibar Nagusien elkarteak esandakoa bete da. Gerrilla bat egongo da Getxon eta egoera horren aurrean erabat justifikatuta dago polizia bertan egotea, osotasuna bermatzeko langileei. Are gehiago, poliziarik ez egotea erantzukizunik ez edukitzea izango litzateke, arduragabekeria izango litzateke, eta ezin dut bukatu hause esan gabe. Zalantzan jarri du Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak modu lausoan poliziaren jarduketari dagokionez, oraingoan eta nik balioan jarri nahi dut poliziaren jarduketa eta langileen jarduketa. Poliziek, udaltzainek jarduketa paregabea izan dute. Eredugarria izan da bere lana eta hamarrekoa izan da bere lana. Udalbatza hau aretoa usterakoan. Eta edadismoaren inguruan hitz egingo du berriro ere, baina ematen du ez dela enteratu Elkarrekin Podemoseko bozeramailea. Kontu bakarra ezin dudalako aipatu gabe utzi. Alderdi Popularrak aipatu du politikarien agindu bat. Gezurra dirudi. Gezurra dirudi Alderdi Popularrak hori esatea. Zuk badakizu agindu politikoak ez ditugula guk ematen. Politikariok ez ditugu polizia aginduak ematen. Aginte polizialak ematen du beti agindua. Eta hori esatea polizia praxis txarra izan dela. Eta hori uste bada, noski, zuek ere legebiltzarrean duzue taldea eta horra joko beharko duzue. Mesedez, tensioa eukitzen ari gara. Mesedez, Amieba Anderea, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta EH Bildu ez dago, beraz, ez. Eta honekin 28. puntura pasatuko gara, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxon bizikleten gordelekuak sortzea. Amiga Anderea. Retiramos las dos mociones que quedan porque una de ellas... Geratzen diren bi mozioak kenduko ditugu, izan ere kolektiboetako bat proposatzaile gisa ez dago hemen, beraz, idazkari jauna jaso horiak bi mozioak kentzen ditugu. Proposatzaileak kanpoan direlako, eta beste batzuk ere hemendik joan behar izan direlako, eta inongo arazorik eragiten ari ez zirela kontan hartuta, kenduko ditugu mozioak. Bueno, vamos a consultar si se está impidiendo entrar a alguien. Bueno, kontsultatuko dugu norbait sartu nahian baldin badabil eta usten ez zaion. Bai, garbiketa batzordea kanpoan ari da, poliziak ez die usten sartzen, idazkari jaunak esan dit gero hitz egin nahi zuela garbitzaile taldeak eta ezin dira sartu, horregatik mozioak kendu dugu proposatzailea direlako eta bueno, Alderdi Popularrari ere esan diote mesedez haiek irakurtzeko guk ezin badugu. Vamos a parar 5 minutos. 5 minutuko atsedenaldia egingo dugu kontsultatzeko eta gero osoko bilkurarekin jarraituko dugu.
Bueno, jarraituko dugu herritarren turnoarekin. Seguimos con el turno de la ciudadanía. Es toda persona que quiera hacer... Beraz, Cerramos la puerta, por favor. Igual, ¿podemos cerrar la puerta? No sé si hay ruegos y preguntas. ez dakit galdezkerik dagoen, zinegotzien partetik. Ez? Orduan, herritarren txanda. Galderarik egin nahi izanez gero, hitz egin nahi izanez gero, norberaren zein kolektibo baten izenean, mesedez altxa eskua, eta horrela antolatuko gara. Zazpi pertsona. Mikrora hurbildu beraz. Bueno, denborak errespetatu behar ditugu, osoko bilkura denez, denbora batzu ditugu ezarrita, eta beraz, lehenengo txandan 5 minutu, bigarrenean 2, erreplikarako. Turno osoa erabili nahi baduzue, 7 minutukoa egin dezakezue. 7 minutu, guztira. Eta gainerako zinegotxiek bezalaze, denbora errespetatuko dugu. Esan mesedez izen abizenak. Egunon. Alkate Andrea, egunon guztioi. Mi nombre es José Manuel Trevilla. Ni José Manuel Revilla naiz. Pezero enpresako langile batzordearen presidenta naiz, gu arduratzen gara. Udalerri honetan hondakin bilketa eta garbiketa zerbitzua eskaintzeaz, eta nire gainerako lankideak bezalaxe hona etorri naiz, urtebete daramatzagulako negoziazio saiakeretan enpresarekin, eta enpresak azken finean lehenengo egunetik ez du jokabide aldatu, eta beldur gara etorkizunean zer gertatuko den kontratu berriarekin. Lan baldintza txarrak gainera izango ditugu pliegoa onetsi izanaren ondorioz. Gure negoziazioetan oso oinarrizko den zerbait eskatzen dugu. Lan baldintzak errespetatzea, hainbat urte daramatzagulako lan baldintzak sinatuta aurreko hitzarmenetan. Eta gainera gure soldatak egungo egoera ekonomikoaren arabera egokitzeare eskatzen dugu. Langileok oso kezkatuta gaudenez, jakin nahi dugu, udalak zein asmo duen eta erregistro bidez ere askotan galdetu izan diogu, azal dezakeen kontratu berria gure lanpostuei eta lanbaldintzei nola eragingo dien. Horrela, nolabait jakinalko dugu zer nolako proposamenak egin aldizkiogun enpresari negoziazioetarako. Momentu honetan kontratu luzapena dago indarrean eta negoziazioetan argi utzi digute ahalik eta errendimendu ekonomiko handiena lortu nahi dutela kontratuan. Beti langileen kontura. Horregatik guztiagatik, negoziazio aurrera ez badoroagu, edo zer egiteko gai izango gara gure lan baldintza eta lanpostuak defendatzekotan. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, José Manuel. Bueno, pues lo que... Eskerrik asko, José Manuel, zera esan aldizut. Zuk esan bezala, lehenengo luzapena litzateke hau, bigarren luzapen aktibatzeko zain gaude, bigarren bat egongo delako, eta ikusiko dugu hitzarmen berria konboka dezakegun alik eta azkarren. Kontratu berria barkatu. Alik eta azkarren. Horixe da egun gogoera. Kontratu berriaren baldintzak, ez dakit zeintzu diren, ezin dizut esan. Baina badaki zein den egoera. Horrekin ez dakit ezer argitu dudan, baina bileraren bat egin nahi izan ez gero, bestekin egiten dudan bezalaze, posible da. Ni pozik hartuko zaituztet. Zuek azaltzeko guztia eta ikusteko batera. Bai, hori da eskatzen duguna. Ederto. Laster zuekin harremanetan jarriko gara. Bilera bat izateko. Vale, siguiente. Hurrengoa. Buenos días.
Mi nombre es Manuela Martín. Egunon, ni Manuela Martín naiz. Eta Mari Carmen Andreari esan nahi diot, esandako guztia gezurra dela. Izan ere, lehenengo egunetik argazkiak ditzakegu erakusteko nola ginen bertan borrokan. Ez daukagu ezer langileen aurka, baina ez dugu haiek gure eraikinera izterik nahi. Eta indarrez jardute lehen egunetik. Hain zuzen ere, poliziari esan izan diote horrela ez jarduteko benetan indarkeria bortitza erabili dutelako, eta argazkia ditugu. Gainera, zuk zeuk esan zenuen, zure lerro gorria zela eraikina bera botatzea. Eta orain lerro gorria ordez beltza, daukazu antza? Zuri ere loreak eraman beharko dizkizugu, herrira behar bada. Eta alkate Andrea, zuri esan behar dizugu. ¿Qué acaba de decir? ¿Que le van a llevar las flores al cementerio? Que a lo mejor lo que hay... Perdone, estamos en un pleno, yo le pediría un respeto. No, lo digo con respeto. Si quiere hacer una pregunta o quiere... Mesedez errespetua osoko bilkura baten gaude. Beraz, zure iritzia eman nahi baduz edo zerbait salatu, mesedez egin baina errespetuz. Ekidin ditzagun horrelako hitzak, horrelako argudioak. Mehatxuak ekidin ditzagun mesedez. Ez da mehatxua, nire asmoa ezen mehatxatzea inondik inorare. Zera eskatuko dizut. Mesedez, hitzegin ekitatearen inguruan da kontuaren inguruan da hortik esatera. Alkate Andrea, zuri zera esan nahi dizut. Lortu duzu, zure goitik direnek nahi izandakoa. Eraizketarekin negozioa egitea izan ere hau aspaldite dator. Eta zuri hau agindu dizute goitik. Horregatik, kalean esaten da, eta aztionik, kalean esaten da, zuzeo 4 urte gehiago geratu behar zinela, lan hauen komisioa eramateko. Beste toki batean eraikialko zelako esate baterako hemen egin alzen, jauregi politonetan, kriminalitzateka botatzea, baina polipolito geratuko litzateke ez da, kanpoaldeko biztekin hemen ere egin ziteken. Gracias por su intervención. Eskerrik asko, nik uste dut oso argi geratu dela. Alderdi sozialistako zinegotziak esan bezala, bazein izan den guzti honen ibilbidea, oso argi adierazi du gainera, asmoa Lope de Vega 12 helbideko eraikinean zuzkidura etxe bizitzak egitea zela gazteentzat, eta aldi berean espazio bat adinekoentzat. Behar izan egon badagoelako, espazio konbibentzial horiek sortzeko adinekoentzat, eta oso ondo azaldu du ez da, 6 hilabetetan zehar egon gara, eraikina mantentzen saiatzen, behar izan guztiak nola hartatu ikusten. Ezen posible izan, eta horregaitik jarraitu genuen proiektuarekin, eraizketarekin, eta eraikuntza lan berriarekin, belaunaldi arteko zentro berri bat egiteko. Horretan ari gara. Hainbat urte daramatzagu horretan lanean, eta horretan lan egiten jarraituko dugu. Belaunaldi arteko zentroa behar ditugulako, bizikidetza hori behar dugulako gazteen eta adinekoen artean. Orain senior esaten diote pertsona horiei, adinekoei. Eta etxe bizitza eredua, kasu honetan, bizikidetza unitatena izango litzateke, hain zuzen ere hori zedelako gure goitzetan daukagun eredua. Beraz, zalantzarik baduzue, bizita ditzakezu egoitzak. 40 etxe bizitza edo estudio egingo ditugu, gazteentzat, haiek ere laguntza behar dutelako emantzipatzeko. Beraz, Getxoren etorkizunaren alde egiten jarraituko dugu, belaunaldi arteko eredua lantzen jarraituko dugu, eta bizikidetzaren alde egiten jarraituko dugu, eskerrik asko. 2 minutu ditu replikarako, ez da? Zuek belaunaldi arteko eredua esaten diozue, baina bageneukan jada nagusien etxean. Bertan gazteak sartzen ziren, eta janaria ere egiten ziguten adinekoen jairako. Beraz, zuek nahi duzuen interakzio hori bazegoen.
40 apartamentu horiek gazteentzako izango dira, ezta? Baina horiek nola interaktuatuko dute bigarren eta hirugarren mailako mendekotasuna duten pertsonekin? Zer egingo dute? Eskua ikutzera joan, ohea egitera joan, zer egingo dute? Hori da saltzen duzuen eredua. Eta guk ez dugu hori nahi. Lehen gure espazioa belaunaldi artekoa zen, eta orain kaiolatxo akristalatu batzuetan sartu nahi gaituzue. Eta esan, zue joan 10etan hau egitera, ez lehen nahi genuena, nahi genuenean, nahi genuen moduan egiten genuen. Eskerrik asko. Bueno, este centro intergeneracional... Bueno, belaunaldi arteko zentro hau, lehen esan bezala horretan jarraitzen dugulako, belaunaldi artekotasuna lantzen, eta bigarren eta hirugarren mailako mendekotasuna duten pertsonak, ohean dauden horiek, bueno, ni ez nator bat horrekin, esandakoarekin, eta gazteak eta adinekoak elkarrekin bizitzeaz gain, Ibar Nagusien etxea elkartea berak ere 280 metro izango ditu bertan. Berriro diot. Legegintzaldi hasieratik haiekin batzartzen ibili garain batetan, haiei esateko diseinatu egin behar dutela espazio hori. Espazio hori hutsik dagoela. Eta haien gustura egingo dela. Momentu honetan proposamenik gabe gaude, erantzunik gabe. Beraz, zer nahi dugu gobernu taldetik? Etorkizunaren alde lan egin. Eta gure udalerrian diren behar izanei erantzun. Orain, zein etorkizunera begira. Horrengoa. A ber, egunon, Edurne Laka naiz, eta... Barkatu, Edurne? Edurne Laka naiz. Laka. Izoi dela... Eta no alderribo plataformatik nator. Al grupo de gobierno, porque... Zorionak gobernu taldeari azkenean, hainbesteko enpeinuarekin lortu duzuelako nahi zenutena. Lope de Vega 12ko eraikinak eraistea. Legebiltzarrean eta beste hainbat tokitan, hainbat galdera egin ditugu. Beti errepikatu dira, zergaitik eraitzi nahi duzue eraikin hori, horren beste jenderi Romon kalte egingo diezula jakinda. Egia da, badaudela proiektu batzuk, eguneko zentroaren esate baterako, eta oso ondo iruditzen zaigu, eta gaztetzen ere badago, jende gaztea bertan elkartzeko, eta beste espazio batzuk egiteko Ibar Nagusien etxearen esate baterako proiektu horiek egin daitezke bai. Gobernu honekin edo hurrengoarekin, denborarekin eta borrokarekin, baina badago egin ezin den zerbait. Ondarea berregin. Eraizten ari zaeten ondarea berreskuratu. Hori ezinezkoa da, hori ezin da berreskuratu. Proiektu guztiak dira posible, denborarekin, baina hau ez. Zorionak EAJ-ari zuen plan nagusia, lehentasun nagusia, hau zezelako eraizketa lan hau egitea. Zuen proiekturik handiena zen. Eta gainera gutun bat prestatu genion Ortuzar jaunari, eta berak esan zigun, lehentasunezko proiektua zela. Argi zegoen, eraizketa egingo zela. Beraz, bota duzue bai, eta ez duzue kontutan hartu, herritarrok zer uste dugun. Romotarrok zer uste dugun. Ez zaizuelako baterea sola, edo ez dakit. Baina gero, arazoren bate dagoenean, norberak bestelako iritzia duenean zilegi delako, ez da? Kalera ateratzen gara manifestatzera, polizia dator, Google diaraztera, jo dituzten nagusiak, gazteak, edo nor. Eta gero, multak goitik behera. Multekin enpapelatu duzu eraikin osoa, baina zer gertatzen da? Oso eroso zaudetela mozalegearekin, baina horrek ez du ezer konpontzen. Zorionak zoeri ere bai, Eraizketa honekin zera erakutsi duzue. Ez aretela fidatzekoak. Bere garaian esan zenuten, gobernu talde osatu zenuenean, esan zenuen ezenutela eraitziko. Eta gauza da prometzutakoa bete behar dela. Eta horregaiti legebiltzarrean galdera hori egin genion zoeri. Eta izilik geratu ziren. Ez ziguten erantzun.
Beraz, zoriona guztioi. Eta beste gauza bat. Zera uste dugu? Ezin egona daukagu Romon. Uste dugulako Romo Getxoren azkenengoa dela. Zergatik? Balenik eta behin, Romoko eraikinak ez dira asko, hirigune txikia da, eta eraikin bat botako duzue. Eliza geratzen zaigu berriagoa dena, eta gero beste etxe batzuk, eta ez daukagu ezer gehiago. Iragana behar dugu etorkizunera begira goteko, eta guztia kendu diguzue, nortasun guztia kendu diguzue, gure sentimendu guztia, guztia. Zer gertatzen da beraz, hori alde batetik, bestetik? Gure auzoa erabili duzue, esperimentu modura, laborategi modura. Bertan, belaunaldi arteko zentro bat egin nahi duzue, non eta Romon. Bikain. Beste gauzaskorekin gauza bera egin duzue, kulturarekin, horrez nabestu sakonduko, baina egin duzue. Hirugarrenik, kokapena. Denok dakigu zein den Romoren historia. Getxok 5 auzo ditu. Eta beti atzan geratu izan dena Romo da. Eta hori guztio dakigu. Ze gertatzen da? Auzoa mimatu ordez, atzean geratu dena delako, ez duzuela egin. Ez duzue, atzean geratzen utzi duzue. Zer egin duzue beraz? Ba guztia saturatu. Lehen bere garaian, trenbideak banatzen zituen hirigarapena eta Romo, are eta tartean, beraz langileen auzoa zen, zerbitzuena, baliabide gutxikoa, eta hiria diseinatu zen moduan, gaizki. Gaur egun Romora zoaz, eta eraikinak, ez dira material honekin eginak, eraikina pilatuta daude, kalea pilatuta, guztia saturatuta, ez dago berdegunerik, eta hain zuzen ere hor txerdigunean jarri nahi duzu zentroa, ez dagoa zenba gehiago saturatzera. Beraz, momentu batean diozu, baina auzo kristo da, ze auzo egiten ari gara, turistikoa ez da, beste auzo turistiko garrantzitsuago batzu direlako, eta antzestu zu zentrorik egin nahi. Beraz, izugarrizko kritika egin nahi dizuegu. Kritika irmoa, zuek hartutako neurriak inpositiboa direlako. Eta prepotentziarekin egin duzue. 7 minutura joan? Bai, 7 minutura. Orduan ez dago replikarik, Ez du nahi, bale. Eta orduan? Egin dezakegun gauza bakarra, edo espero dezakegun gauza bakarra da, eraitsiko duzuelako. Zuek eraitsiko duzue. Solarea, orubea prestatuko duzu eta euskalo zer egiten duzuen hainbatetan proiektu saldatu duzu eta. Baina zer da espero duguna? Bere garaian etxeak ere egin nahi zenituzten, Bueno, espero dugun eta gauza bat egia da. Espero dezagun benetan gure belaunaldia eta atzetik etorriko dena, inoiz ez ahaztea, zuek egin duzuen min konponezina. Auzoari egin diozuna, ez dugu astuko eta ez dugu barkatuko, zuek egindakoa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, yo voy a defender las actuaciones que no solamente este equipo de gobierno. Nik defendatuko ditut gobernu talde honen eta aurrekoen jarduketak. Defendatuko ditut horiek guztiak. Romon egindako jarduketa guztiak defendatu egingo ditut. Beti egin beharreko guztia edo egindako guztia Romo irisgarriagoa izan dadin eta atseginagoa izan dadin. Beti eginda hori zerbitzuak herritarrengana hurbiltzeko. Hala, jarduketa desberdinak egin dira Romon eta adibidez oinezkoentzako parteak egin dira, plazak eraiki dira eta horri guztiari esker gaur egun Romoko bizi kalitatea handiagoa da eta iraganean ez zuen kalitate hori eta apurka-apurka hobetu dugu. Espero dut Romoko herritarrek eta getxostar guztiek gozatu alizatea. Romok asko dauka eskaintzeko, merkataritza dauka eskaintzeko, tabernak ditu, eta ingurunea dauka, bere herritarrak ditu, kulturgara bat dauka, kulturetxe bat dauka, eta etorkizunean belaunaldi arteko zentroa izango du, eta bertan gure gurasoak eta amamak eta aitonak bizitatu ahalko ditugu, edo izekok eta osabak bizitatu ahalko ditugu bertan. Hala, bertan agian gure seme-alabek aukera izango dute etxe bizitza bat lortzeko. Hori izango da, agian bere lehenbiziko urratsa emantzipatzeko. Eta
kultur jardueraz gozatu halko dute Getxon, eta horren adierazgarri da geltokiko plazaren eraldaketa. Hori orain aldatzen ari da, eta helburua da plaza hori atseginagoa izatea, irisgarriagoa izatea, eta bertan bizikidetza espazioak sortzea, eta aurreko plazak banatzen zuen, zatitzen zuen, eta helburua da eraldatzea, eta helburua da bizikidetza gehiago sustatzea, eta gure udalerria erabiltzea. Gure udalerria oso zabala da, oso anitza da, eta udalerriak erantzunak eman behar dizkie premia guztiei. Eta gure helburua da udalerria normaltasunez erabili ahal izatea. Aurrekoa esan da, niri gustatuko litzaidake zerbait esatea. Behin eta berriz aipatu da poliziaren jarduketaren kontua. Eta nik zerbait esango nuke horren inguruan. Eta Keltze Iguren Andreak esandakoa errepikatuko dut. Bera segurtasun zinegotzia da, eta proportzionala izan da jarduketa, poliziaren jarduketa proportzionala izan da aurkakoa frogatu arte, eta berriro ere esango dut. Jotzen bada edo jotzen baduzu eta barkatu, nik ez dut inor moztu hitz egiterakoan, jotzen bada praxis txarra egon dela, eta poliziaren jarduketa okerra izan dela, mesedez eskatuko nizueke organo eskudunetara jotzeko hori salatzeko. Eta orduan ikertu egingo da. Hori esan dugu egun hauetan, baina printzipioz, esan bezala, proportzionaltasunaren barruan jardun da eta ezarritako betekizunak bete dira. Gaur osoko bilkura honetan ikusi den bezala, eta ez daukat besterik esateko. Hori da esan beharrekoa. Nik espero dut Romoko auzoan elkarri ikusi alizatea, eta espero dut denok Romos gozatu alizatea. Ez gaur bakarrik baizik eta etorkizunean ere bai. Mila esker. Hurrengoa, mesedez. Sí, siguiente. Luego vais vosotras. Gero zuek hitz egingo duzue? Kaixo, eguerdion. Bai, izena mesedez? Oiane Zelaya. Erroman bizinaz, 39 urte ditut. Lo voy a decir en castellano para que me entienda todo el mundo, ¿vale? Eta gaztelan hitz egingo dut denek ulertzeko. 39 urte ditut. Nire herrian 39 urte pasa ditut, eta urte hauetan ikusi dut udalak dana eraisten duela eta porlana sartzen duela leku guztietan, eta zementua jartzen duela leku oro. Orain oso polita da geltokiko plazaren proiektua, zoragarria da, baina horrek ez du konpontzen eraitzitako guztia, eta ez du konpontzen orain arte eraitzitako eta suntzitutako guztia. 39 urte ditut, eta nire bizitza osoan besterik gabe gatazkak borrokatu behar izan ditut. Entzun ez didatelako, gaur gauza asko entzun ditut. Ni egon naiz lasai entzuten, eta entzun dut komunikazioa aipatu dela etengabe. Komunikazioa askotan aipatu da, eta oso garrantzitua dela esan da. Beno, nik 39 urterekin oraindik ez dut ulertzen zer den Getxoko udalarentzat edo gobernu taldearentzat komunikazioa. Oraindik ez dakit zer den haientzat. Nire esperientziagatik nik ez dut sentitu komunikazioa udalarekin. Askotan makroproiektuen inguruko informazioa ematen da, eta informazioa ematen da Romoko proiektuen inguruan, eta Romok etengabe esan du ez dagoela aurka, baina badaudela beste espazio batzuk egokiagoak direnak horiek eraikitzeko, proiektu berri horiek eraikitzeko, eta ez digute kasurik egin. Bozkatzeak ez du esan nahi zilegitasun osoa duzuenik nahi duzuena egiteko, eta kontuan hartu gabe pertsonen sentimenduak eta besteen argudioak. Hauteskundeak irabazteak ez du hori esan nahi. Gu bertan bizi gara, eta gu gara benetan bertan bizi garenak, eta egunero ikusten dugunak zeintzuk diren gure auzoko premiak eta gabeziak. Hasi zineten, eta 39 urte ditut beste borroka batzuk egongo ziren, baina hasi zineten kulturetxearekin, errekaerekin, eta bertan eskola batzuk zeuden. Herriari gustatzen zitzaizkion, erabiltzen ziren, ondo zeuden eta bota zenituzten, eraitzi zenituzten, erreka egin nahi zenutelako, eta makroproiektua esaio inori gustatzen. Oso itxusia da, eta gainera ez duzu erabili, eta guk erabili dugu, eta ez da funtzionala. Eta jarduke eta gutxi egin daitezke bertan. Itota zaude bertan, ez dago lehio onik, eta ez dira funtzionalak. Askok erantzun dezakete gauza berbera, elkarte askok ez dute aukerarik bere jarduerak egiteko ez delako funtzionala, eta lehen hobeto egin zezaketen. Zutabe asko daude, sarbidea oso zaila da, eta niri esan zidaten enpresa esan nintzen ez nuela aukerarik gela batera sartzeko. Eta nik galdetu nion
jaben erkidego batek aukera zuen bilera egiteko. Eta esan zidaten hemen, mundu guztia bilduko da, bai, guk ordaindu dugu. Naiz eta aurka geunden, guk ordaindu dugu. Beraz eskubidea daukagu eta nire galdera da. Eta badakigu zein den proiektua, noski badakigu zer egin duzuen, eta poliziaren jarduketari dagokionez, zuk esaten duzu, egokia izan dela, eta oldarkorrak garela esan duzu, hori da zure ikuspegia, ados. Baina, gustatuko litzaidake jakitea zein den zure edo zuen iritzia horren inguruan, eta zuek aldatu zarete zuen jarduketekin. Galdera bakarra daukat, komunikazioa ari garenean? Zuentzat zer da komunikazioa? Badakizue beste aldean badagoela beste parte bat, eta parte horrek ere baduela eskubidea informazioa emateko eta komunikatzeko. Badakizue bi aldekoa dela komunikazioa? Eskerrik asko. Bueno, bi gauzatxo. Primero, en la Romo Kulturetxea... Lehenik eta behin, Romoko Kultur etxean parte hartzea aktiboa da, erabatekoa da, eta nik esango nuke RKE aktibo egon dela eta arrakastatua izan dela ateak ireki zirenetik, eta Romoko Kultur etxera joan daitezke Getxoko pertsona guztiak. Bai banaka, bai modu kolektiboan, eta kolektibo bat badira, eta enpresa bat badira aukera daukate bertara joateko. Hori alde batetik, hori hala da. Eta komunikazioari dagokionez, proiektu honi dagokionez, esan nahiko nuke, udalak komunikatu duela eta etengabe komunikatu duela eta hala egiten jarraituko duela etorkizunean. Askotan komunikatzen dugu eta askotan komunikazioa eman dugu, bilerak egin ditugu behin eta berriz Ibar Nagusien etxearekin. Elkarte horrekin bilera asko egin ditugu, batzuetan aurrera egin dugu eta batzuetan ez, eta batzuetan komunikatu da hobeto eta besteetan ez hain ondo, batzuetan elkarrizketa lortu dugu eta beste batzuetan ez dugu elkarrizketa lortu. Baina komunikazioa aldebikoa da, bai noski, eta partetako batek ez badu nahi, oso zaila da komunikatzea, baldin eta borondaterik ez badago horretarako. Beraz, udalak etengabe, eta ez horiek iraganean, baizik eta legegintzaldi honetan ere bai, eta nik hori bizi izan dut, lehengo pertsonan zuzenean, eta jarraitzen dugu hori egiten, ateak irekita ditugu, eta berriro ere eskaintzen diogu gauza bera Ibar Nagusien etxeari, bilerak eskaintzen dizkiogu etengabe, eta hori egiten dugu batera eraikitzeko. Batera eraikitzeko espazioaren etorkizuna. Lope de Vega 12ko espazioaren etorkizunaren inguruan hitz egiteko proposamena egiten diegu, eta etorkizunean uztartu behar dira premia anitzak, eta gure udalerrian premia anitzak daude, askotarikoak dira premiak, eta hori oso garrantzitsua da. Beraz, horretan gaude, horretan jarraituko dugu, eta berriro ere eskua luzatzen dizuet. Berriro ere gaude zain, hau da, erantzunaren zain gaude eta Ibar Nagusien etxearekin biltzearen zain gaude. Jakiteko nola diseinatuko dugun espazio hori bertan etorkizunean bilduko dira eta horren zain gaude. Eta hor geratuko naiz. Eskerrik asko. Barkatu, aukera daukat? Bai, minututxu bat geratzen zaizu. Bai, ez dut askorik behar, así que... Bueno, me ha quedado claro. Argi geratu zait, uste dut udalak ez duela ezer ulertzen. Begibistakoa den bezala, Ibar Nagusien etxea gertatzen ari denaren nukleo handia da, Lope de Vegan gertatzen ari denaren nukleoa da, baina bi eraikin dira, eta herri oso bat dago. Zuek belaunaldi arteko zentroaren alde egiten duzue, eta kasu honetan herri oso bat dago, ez naiz ari soilik Ibar Nagusien etxeaz, eta herri oso bat dago suntsitzearen aurka, ondarea suntzitzen ari delako etengabe. Eta kasu honetan ondare historikoa da, eta hori suntsitzen ari da etengabe. Beraz, nik uste dut hor argi geratu dela komunikazioak huts egiten duela. Mi esker. Nik kontzeptu desberdinak ditugu, herriaren kontzeptu desberdinak ditugu, tenemos diferentes conceptos de pueblo. Para mí, nuestro pueblo... Niretzat gure udalerriak Getxo da, eta Romo Getxoko auzo bat da, Romo Getxoko auzon bat da, eta bertan pertsona asko bizi dira, eta bai, egia da. Romoko pertsona batzuk ez daudela ados proiektu honekin, ala eta guztiz ere. Berriro ere eskua luzatzen dizuet, eta luzatzen dut eskua batera lan egiten jarraitzeko, etorkizunean eta diseinatzeko espazioaren etorkizuna, mi esker. Siguiente, mesedez. Hurrengoa, mesedez. Por favor. Sí.
Egunon, buenos días. Egunon guztioi. Gure gaia ez zure izena mesedez, bai. Bai, Susana González naiz eta Getxon bizi naiz orain dela 56 urte. Orain ona nator endometriosis duten emakumeen elkartearen izenean. 10 emakumeetatik batek dauka endometriosioa eta gainera askok ez dakite. Gaur egun ez dauka senda biderik eta ez da asko ikertzen. Gainera tratamendu gutxi daude endometriosia tratatzeko. Ondo dakigu, 10tik batek pairatzen duela diagnostikoa gorabehera eta hemen gaude gaixotasuna ikusarazteko eta diagnostiko goiztiarra lortzeko. Hori funtsezkoa delako endometriosiaren diagnostiko goiztiarra berebizikoa da 10 urtez pairatu behar ez izateko. Sintomak normalizatu egin direlako urte askotan, adibidez hilerokoaren mina normalizatu da eta hori ez da normala. Hemen gauden guztiok entzungo genuen inoiz hilekoaren mina normala dela. Ezin du desgaitu, hau da hilekoaren mina ezin da desgaitzailea izan. Ziurazki, emakume asko entzun dituzue minaz kesatzen eta gutxitan esan dute berriro ere, zoro zeudela esan dietelako eta zoratuta zeudela pentsatzen dutelako ingurukoek eta sufrimendua psikosoziala da, emozionala da, fisikoa da eta hori hala da gaixotasunen inguruko ezagutza falta delako eta gu hemen gaude delegazioa daukagulako Getxon. Uste dugu gaixotasunak pertsona askori, emakume askori eragiten diela eta kontuan hartu behar dela 36.000 pertsona daudela Getxon. Horrek esan nahi du agian 3.000 emakumeek pairatzen dutela gaixotasuna eta askok gainera ez dakite gaixotasuna dutela eta horrekin diagnostikoa berandutzen da, atzeratzen da 10 urtez gutxi gora bera eta askotan 10 urtez baino gehiago, 25 urteetan ez dakite emakume askok izan dute eta askotan medikamentuak hartu behar izan dituzte eta beste gaixotasun batzuetarako tratamenduak jasan izan dituzte. Beraz, bere bizikoa da diagnostiko goiztiarra egitea eta horretarako ikusgarritasuna behar dugu. Behar dugu gaixotasunen inguruan hitz egitea, hori ezagutzea eta hileroko mina entzuten denean, nekearekin, migrainarekin edo beste gauza batzuekin nahastuta, ez normalizatzea. Hori da behar duguna, espezialisten gana jo behar da. Askotan ginekologo askok ez dute ezagutzen. Badago Gurutzetako ospitalean unitate bat eta batek susmoa badauka gaixotasuna duela, ziurazki diagnostikatuko diote oso azkar Gurutzetan. Beraz, beharrezkoa da ezagutzea gaixotasuna eta ez dakigu zertan lagun dezakeen udalak. Eskertzen dizuegu. Martxoaren 25ean zerbait egingo delako horren inguruan. Egun horretan ikusgarritasuna ematen zaio gaixotasunari, martxoaren azkenengo larun batean, eta Getxoko udalak babesa emango digu aretako kaia argituz. Eta beste aukera batzuk aztertuko dituzte eta beste leku batzuk aztertuko dituzte hori argistatzeko eta gustatuko litzaiguke argiteria hori babestea. Hori da gure kolorea eta gustatuko litzaiguke endometriosiarekin aitortzea eta identifikatzea eta jakitea azkenean gizarte osoari eragiten diola, nire kasuan eta guztion kasuan bikotea daukagu edo seme-alabak ditugu, lanpostuak ditugu, adiskidetasunak galtzen ditugu gaixotasunagatik eta nik uste dut azkenean eragina duela gizarte osoan. Horrez gain, esan beharra dago diagnostiko goiztiarrarekin, bizi daitekeela gaixotasunarekin, modu goiztiarrean tratatzen bada, naiz eta sendatzen ez denik. Bien. Susana, lehen egunean plazera izan genuen eta bilera bat izan genuen elkarrekin eta egun horretan azaldu zenidan kasua eta zuen egoeraren berri eman zenidan bilera horretan nik esan nizun. Horrelako gaixotasunen planteamendua dugula eta kasu horietan laguntza ematen dugula. Eta tamalgarria da, mozio bat zegoen eta mozio horretan prest geneukan defentsa bat eta eztabaida izango genuen, baina azkenean alderdi proposatzaileak baztertu ditu
eta abandonatu du plenoa, eta horregatik gustatuko litzaidake hitzez hitz irakurtzea guk geneukana, baina esango duguna lehen egunean esandakoa da. Udalak konpromisoa hartzen du endometriosiaren elkarteek antolatzen dituzten jarduerak erraztera. Hala, beti egingo dugu gure eskumenen barruan, nola ez. Eta gainera, lehen egunean esan nizun bezala, udalak argiztatuko du horiz, azpiegitura bat, eta beste batzuk aztertuko ditu martxoaren 25ean horiek argitzeko horiz. Eta jarduketa hori partekatuko dugu herritarrekin. Azken finean, garrantzitsuena zer da, beste gaixotasun batzuen kasuan bezalase, eta minoritarioak direnean, helburua da ikusarazten laguntzea, eta ahal izatekotan biltzen laguntzea. Ikusarazten denean, askotan, funtsak biltzeko aukera sortzen da, sakontzeko eta gaixotasun hauen inguruan sakontzeko. Eta pairatzen duten pertsonen sufrimendua saihestea lortzen da. Beraz, hauze esan aldizut, honen inguruan, penagarria da, eztabaidatzeko aukerarik izan ez dugulako, baina hauze da, gure erantzuna gobernu taldetik. Mila esker. Gu ere zain egongo gara, batzuetan gauza batzuk hor geratzen dira, eta gure aldetik gainean egongo gara, eta konfiantza daukagu, eta espero dugu eskaintzen diguzuen laguntza heltzea, batzuetan ez dugu denborarik kudeatzeko. Beraz, laguntza ematen badiguzue, gu oso pozik egongo gara, oso pozik arituko gara elkarlanean. Eskatuko nizueke guztiei informazioa bilatzea endometriosiaren inguruan. Zaila da idaztea, zaila delako hitzai esatea ere bai, edo ademiosis esatea. Hitz zailak dira, baina jartzen bada dolor de regla Googleen informazio asko aurki daiteke endometriosiarekin eta beste gaixotasun batzuekin, baina argi geratu behar dena zera da. Hilerokoa beste premia bat da, besterik gabe, ez da mingarria izan behar, eta sexu harremanek ez dute minik eragin behar, eta ez da eskandalizatu behar, baina pendiente egon behar dugu, eta ez dugu normalizatu behar besterik gabe, eta medikuek esaten ez badute, batzuetan laguntza bilatu behar da beste bide batzuetatik. Horrengoa, mesedez, bai? Hola, buenos días. Mi pregunta es... ¿Me dice su nombre, por favor? Zena, mesedez. Alicia Mansoa naiz. Dígame. Mi pregunta es... Nire galdera hauze da. Nagusien etxea eraikinari dagokionez, ez dakit, momenturen batean pentsatu ote duzuen, ez dagoela premiarik edo beharrik hori eraisteko. Hori eraitzik gabe eguneko zentroa eraikitzeko aukera zegoen. Hori da Romok behar duena. Ez belaunaldi arteko zentro bat baizik eta eguneko zentro bat. Hori da behar duguna. 26.000 biztale baino gehiago daude auzo horretan, bai Areetan eta Romon. Eta behar du eguneko zentro bat, hori da behar duena benetan. Aukera legoke apartamentuak eraikitzeko, noski 40 ez. 40 ez, nik uste dut, ezta? Espazio horrek ez du ematen horretarako, baina batzuk egiteko aukera egongo litzateke. Bestalde, ez dakit planteatuko zenuten eraitzi beharrean, eta eraikina historikoa dela esan beharra dago. Gerra Zibilaren aurrekoa da, 34koa delako. Eta arkitektuen elkargoak ziurtatu egin du eraikin hori, eta bertan Bruselak emango duen diru horrekin aukera zegoen beste zerbait eraikitzeko eta merkeagoa izango litzateke gainera. Nik uste dut Romoko eta Aretako auzoek eguneko zentroa behar dutela. Eta premiaz gainera, berehala behar dute eguneko zentro bat. Eguneko zentroa behar dute premiaz. Hala, adinekoak altzatzen ditugu goizeko 7:00 eta beste udalerri batzuetara eraman behar ditugu eguneko zentroetara. Horrek dakarren guztiarekin, noski.
Pertsona hauek atseden hartzeko beharra daukate eta goizeko 7:00 altxatzea, garbitzea, prestatzea eta ambulantziaz eramatea eguneko zentrora ez da bat ere egokia. Gero berriro ere itzultzen dira etxera eta kilometro asko egin behar dituzte horretarako eta uste dut ez dela egokia horretarako. Ez dut uste egokia denik, gustatuko litzaidake berriro ere planteatzea. Oraindik denbora dago. Eraikinaren parte bat baino ez da eraitzi. Oraindik denbora dago eta denok egin ditzakegu akatsak. Hori argi dago. Hori da, besterik gabe berriz ere planteatzeko eskatuko nizueke. Mila esker. Eskerrik asko. Mila esker. Bueno, a ver, el edificio ya ha iniciado su derribo. Hasi da eraikinaren eraizpena. Eta jarraituko dugu hori egiten. Si hablamos de un centro del día, Eguneko zentro batez ari bagara, eta soilik ari bagara horretaz, esan beharra daukagu eguneko zentroak direla Aldundiaren eskumena. Bizkaiko Foru Aldundiak dauka eskumena eguneko zentroei dagokienez. perdonen. Barkatu, esan bezala, Bizkaiko Foru Aldundiaren eskumena da. Beraz, Aldundiarekin hitz egin beharko genuke, eta bestelako prozedura bat abiarazi beharko genuke Aldundiarekin eguneko zentro bat lortzeko bertan. Hala ere, esan beharra daukat, badugula eguneko zentro bat, kasu honetan Getxon dago kokatuta, eta badaukagu udal zerbitzu bat. Eguneko arreta emateko zentro bat daukagu horrez gain, beraz. Zerbitzu desberdinak ezartzen ari gara. Digamos, y en colaboración con la Diputación. Aldundiarekin elkarlanean. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak egiten ditu dagozkion azterlanak ikusteko zeintzuk diren gunerik egokienak eta zeintzuek behar dituzten gauza batzuk eta zeintzuek beste batzuk. Eta Getxoko udalerriak etxebizitzak eta egoitzak behar ditu, gazteentzat eta adinekoentzat. Zuzkidura etxebizitzak udalaren eskumena dira eta egoitza aitzitik bizikidetza unitateetan oinarritutakoa eta ez dut egoitza esango bizikidetza unitateak izango direlako eta jarraituko delako udalegoitzaren eredua. Hori kasu horretan Bizkaiko Foru Aldundiaren eskumena da. Beraz, Bizkaiko Foru Aldundiak ikerketa bat egin ostean eta diagnostikoa egin ostean, zer esartzen du? Esartzen du, Getxon beharrezkoa dela horrelako egitura bat. Eta zorionekoak izan gara nire ustez, eta aukera paregabea izan da guretzat. Zentro honek, edo zentroaren asmoak, diru laguntza jaso duelako, izan ere, Europar Batasunaren funtsa jaso izan ditugu, lehen esan den bezala. 15 milioi euro jaso izan ditugu. Iaia 15 milioi euro jaso ditugu, eta ezin ditugu horiek ukatu. 15 milioi horiek jaso behar ditugu. Aurrera egingo du proiektuak, eta berriro ere esango dut. Espero dugu, berriro ere bildu ahal izatea, Ibar Nagusien etxearekin. Horren inguruan, hitz egiteko eta ezarri ahal izateko nolakoa izango den zentro berri horren etorkizuna. Izan ere, zentro horretan premia desberdinak haseko dira. Mila esker? Sí. Bai, aukera daukazu erantzuteko aurrera nahi duzunean. Vale, estoy de acuerdo en lo que has... Ados nago esandakoarekin. Bai, noski. Eguneko zentroak daude Getxon, hori hala da, baina berriro ere esango dut esandakoa. Belaunaldi arteko zentroa egingo da, eta hori jar daiteke beste leku batzuetan. Eraikinaren parte batean koka daiteke. Eraikina historikoa da, esan bezala. Gerra Zibilaren aurrekoa da. 1924koa da. Etxe merkeak 24koak dira. Eta Eliza 1956koa da. Eta bere balioa historikoa da. Eta balio horrek Romoko auzoari identitatea ematen dio nolabait. Eta bai, ulertzen dut bertan egin daitekeela
proiektu hori. Egoitza proiektua egin daiteke, belaunaldi arteko egoitza zentroa egin daiteke, bale. Eguneko zentroa ez, bale. Baina eraikina eraitzi gabe egiteko aukera zegoen. Agian ezingo dira 40 apartamentu egin. Hori hala da eta ulertzen dut, noski, ezingo dira inbeste egin, baina agian ez dira hain beharrezkoak 40 apartamentu horiek baldin eta belaunaldi arteko zentroa egiten ez bada eta eraikina mantentzen bada. Gainera, ez zen hain garestia izango. Orain ez, apurtuta dagoelako, baina bueno. Errepika daiteke eta berdin egin daiteke. Beste leku batzuetan, 100 urteko eraikinak berreraiki dira eta zeuden bezala eraiki dira eta nik hori ikusi dut, ez dut asmatzen. Ikusi dut hori ala dela, mila esker. Mila esker. Espero dugu elkarlanean aritu alizatea etorkizunean, zentro desberdinetan lan egin alizateko, eta egia da, eraikinak balio emozionala dauka, eta lan egin daiteke, elkarrizketaren eta komunikazioaren bidez balio emozional hori mantentzeko, baina nik uste dut aurrera egin beharko genuke. Posizioak argi daude? Nik uste dut abandonatu behar ditugula oraingo posizioak, posizio berberak mantentzen ditugulako aspaldi eta berriro ere bilerak egin beharko genituzke jakiteko nola eraiki dezakegun eraikin berri hori. Etorkizun hurbilean hemen egongo delako eta eraikita egongo delako. Horrengoa. Barkatu, si es otra nagusien etxea. Nagusien etxearen inguruan esan beharreko guztia esan da, baina bueno. Ez? Ez duzu edana esan? Bueno, aurrera. Ja, pues sí. Ba bai, Itxaso Ibargarain naiz. Zorionak esatera etorri naiz. Inigo, batez ere zuri, zorionak. Zorionak. Lortu duzue nahi zenutena. Administrazioarekiko auzien epaitegietara jotzea lortu duzue. Baina gezurrak esan ez. Kontsulta bat egin diozue irisgarritasun kontseiluari, eta gezurra da hasieratik amaiera daino. Eta deribatu dut Arartekoaren gana. Eta Arartekoak kontsulta egingo du, baina benetako kontsulta, horregatik bideratu diot berari, ez zuek asmatutakoa, zuek asmatu duzue, gezurrak esatearena odolean daramazu, ezta? Barkatu. Berriro ere eskatuko dizuet errespetua. Zuek niri ez didazue errespetua erakusten. Zirikatzen ari zarete orain dela 2 urte eta 7 hilabete. Zirikatzen ari zarete. Eta zuk gezurra esan zenidan zuzenean bilera izan genuenean. Benetan, barkatu, baina ez dizut utziko hori esaten. Badakizu zein galdera egin dizun bilera horretan? Kontseilu bat izaten duzu hilero? Batzar bat egiten duzu hilero, eta nik galdetu nuen. Abuztuan batzarra egiten da, eta baietz esan zenidan, eta gezurra zen. Badakizu nondik noan. Lekuko bat daukat. Mesedez, egin galdera bat edo eman azalpen bat. Azalpena hori da. Gezurtiak garela hori da azalpena. Ez. Zuk irakurri alduzu kontseiluari bidalitakoa? Irisgarritasun kontseiluari bidalitakoa irakurri alduzu? Kasualitatez irakurri duzu? Ez dakit zertaz ari zaren. Ondo da, kontsulta bat egin diote irisgarritasun kontseiluari eta gezurra da. Ez dauka oinarririk. Eta bigarren kontu bat. Zergatik azken aldian ez didazue aukerarik ematen udalean espedienteak ikusteko? Badakizu zein den emandako aitzakia? Ez dagoela gune zehatz bat ni bertaratzeko. Otsaila osoan ez dut ezer ikusi. Zergatik izango da? Abestiak dioen bezala. Yo no miento, Pregúnteselo a Isabel Peral. Dut gezurrik esaten. Isabel Peralek badaki, idatziz askotan eskatu dio dalako. Nik daukadan informazioaren arabera, txostena bidali zaizu, eskutan eman dizugu eta zuk jarraitu duzu.
berrikusteko lanarekin jarraitu duzu. Gezurra da, kontsulta bat egin duzue. Irisgarritasun kontseiluari egindako kontsulta gezurra da. Aizu, ni ez naiz hartuko eztabaidetan zurekin. Baina, ondo egin kontsulta, ondo egin. Arartekoaren bulegoan hori egiten ari dira, ikusiko dugu zer erantzuten duzuen. Ondo da, arartekoaren erantzunaren zain egongo gara. Langile publikoek zorroztasunez lan egiten dute, barkatu, benetan, ez pentsatu ergela naizela. Ez dizut onartuko ergeltzat hartzea. Barkatu, denbora agortu da. Ez jauna, bigarren kontu bat, zergatik ezin ditut espedienteak ikusi? Inork ez dizu eragotzi espedienteak ikustea. Eta kontu bat esango dizut. 3 ukatu zidaten, eta arartekoarenera jo behar izan nuen. Eta arartekoak deitu zuenez, aukera izan dut espedienteak ikusteko, baina gertatzen da, ez duzuen nik gehiago ikustea, fango asko dago, lokatz asko dago? Suposatzen dut baietz, fango asko dagoela. Bukatut. Bien. Eskerrik asko. Siguiente. Urrengoa. Señora Ibargarai Andrea, txostena eskura eman zaizu. Ez erantzun mesedez, txanda gortu duzu eta orainik erantzungo dizut. Eskura eman zitzaizun txostena. Ez zaizu gustatu, joan arartekoarengana eta berak egoki dena egingo du. Por otra parte, puedes seguir consultando. Bestalde, kontsulta ditzakezu gainerako espedienteak, eta horretarako tokia hain zuzen ere udala da. Dakizuen bezalaze, ikus dezakezuen bezalaze, baina ez daukagu areto edo espazio askorik hori egiteko. Eta aste batzuetan aretoak okupatuta daude, batzordeak daudelako eta bar luze bat. Perdone, señora, entonces tenemos las... Beraz, areto guztiak okupatuta egon daitezke. Libre daudenean, zu etor zaitezke, zu kontsulta lanak egin ditzakezu, espedientea kontsulta ditzakezu lasai asko. Beraz, hau ez dizute ukatuko, baina baliteke justo zu kontsulta egin nahi duzun egun horretan, nahi duzun ordu horretan, baret hori okupatuta egotea. Eta horrekin erantzun da geratzen dela esango nuke. Eta ez gara beti bezala hasiko erantzun dizudalako, zure txanda agortu duzu, izan duzu aukera azaltzeko, bukatu duzu txanda, eta listo. Mesedez, bai? Nik erantzun dizut. Apa, egunon, soy María López Pantoja. Egunon, Maria López Pantoja naiz, eta nire galdera simplea da, behar bada laburra izango naiz, ignorantea, baina nik oraindik ez dut ulertzen, judizializatuta dagoen prozesu bat, epaiaren zain egonda, eraikina eraizten egote, oraindik epai irmorik ez dagoenean, azaltzerik bai mesedez? Bueno, zinegotzi arduradunak ondo azaldu du, ez dit ondo azaldu, horregaiti diot, behar bada nik ez dut harrapatu, baina ez dut ulertu erantzuna. Judizializatuta dagoen prozesua da, epaiaren zain gaude. Nola da ba? Nola egikaritzen ari zarete zuen asmoa? Itxaron beharko dugu epaiak esan beharrekoa ezagutu arte. Epai bat dago, udalaren aldekoa, eta baina reklamazio bat dago bidean. Beraz itxaron beharko dugu. Erreklamazio badagoelako tartean, eta ezin hobeto dakizue hala dela. Ez dakizue? Ez du sinesten dut, baina ez dut hori sinesten. No te creo. Está recurrido. Errekurritu genuen epai hori, orain kontatu didate. Osoko bilkuran defentsa egiten saiatu gara, baina ezin izan dugu. Déjeme un momentito y se lo voy a decir con las palabras exactas. Bueno, hitzez hitz nik ezin dizut esan, ez naizelako jurista. Baina, epaia. Aquí, que es clara y contundente del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco. Euskal Herriko Auzitegi Gorenak
2023ko urtarrilaren 9an emandako epaia. Baina rekurritu zen, ez da aurkaratu zen. Bueno, entzun nahi ez baduzu, baina zara nik galdetutako erantzutenari, ez da adarretatik joaten ari zara. Epai bat aurkaratzen denean nola jarrai dezakezu aurrera prozesu horrekin. Esan bezala, epaia argia da, irmoa da. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Gorenak urtarrilaren 9an emandakoa. Eta horrek indargabetu egiten du, eta ondorerik gabe uzten du auto bat. Abuztuaren 17koa, eta kautelasko neurria indargabetzen du. Neurri horrekan zuzen ere debekatzen zuen eraikina eraistea, baina indargabetzen da. Ulertu nahi ez duzunean ni baino tontagoa ematen duzu, eta ni nahiko tonta naiz. Ez badidazu erantzun nahi, listo horixe da, baina ez didazu erantzun. Eskerrik asko erantzun dizugu. Bueno, en este momento no hay ningún obstáculo ni impedimento judicial. Momentu honetan ez dago inongo traba judizialik eraizpenarekin jarraitzeko. Que no hay, entonces oiga, lo siento mucho. Sentitzen dut, baina begira ni pazientzia dut bai. Eta uste dut hitz egin dezakedala, eztabaidatu dezakedala, baina iraintzen ari zaret eta aski da. Nik uste dut erantzun dugula, erantzun beharreko guztia. Horren bestez, bukatutzat emango dut osoko bilkura, eskerrik asko. No he visto antes. Lehen ez dut besterik ikusi. Bueno, pues diga. Aurrera ba, aurrera. Diga. Si es acerca de la Ibar Nagusien etxea... Ibar Nagusien etxearen inguruan bada, ez da erantzurik egongo. Bukatu da. Egin galdera, baino ez dago erantzunik. Esan dugu esan beharreko guztia. Benetan, entzun behar dozu ez eguko... Egin galdera. Vale, Alaitz Labeaga Amezaga. Alaitz Labeaga Amezaga. Bueno, comenzando desde el proyecto... Bueno. Foru Aldundia proiektu bat gauzatu nahi du, eta topiko utz ba. Independizatu berri diren gazteek, bertan, zaintza eta bizikidetza lantzea nahi duzue. Mendekotasun duten pertsonak zaintzea. Bigarren eta hirugarren mailako mendekotasuna duten pertsonak hori utopia hutsa da. Etxetik atera diren pertsonez ari gara. Hoiek ez duten nahiko karga hori gainean hartu nahi. Proiektu honek ez du funtzionatuko, hala eta guztiz ere gauza dezakezue. Baina beste espazio batean, eta ez jada okupatuta dagoen espazio batean, aktibo zegoen bizitza zuen. 6.000 bazkide berrubikatu nahi zituen, 1.500 kilometro karratutan zeuden horren beste pertsona. Eta orain, beste onda 55 metro karratu bakarri nahi dituzue guretzat, kalkuloek ez dut ematen ba. Nagusien etxea proiektua zen. Eredu sozio-osasungarri belaunaldi arteko eta bikaina zeukana. Kalitatezko baliabide bakarra zen inguru hartan adinekoentzat. Ezin izan duzu azterlan tekniko, soziologiko, sakonik egin ezer erabaki aurretik? Sentsibilitaterik eta empatiarik gabe jardun duzue. Kontutan izan gabe, herriaren behar izanak. Beste, gezur bat. Hementxe. Ziurrenik informaziorik ez duzuelako eta komunikazio faltagatik bota duzue. Despliege polizialaren inguruan esan duzuena. Erasotzaileak polizia izan ziren. Poliziak moztu zuen bidea, eta ez Romoko biztanleek. Presentzia poliziala 24 orduz bermatzen da. 24 orduz. Kaletik
gelditzen zaituzte zu identifikatzeko. Bertatik, txakurra paseatzen ibili eta zure gana datoz identifikazio eske. Gu auzoan bizi gara eta espazio hau defendatzen dugu inoiz baino gehiago batu gaituelako. Belaunaldi arteko harreman erreala sortu dugu. Auzoak behin eta berriro esan dizu ez duela proiektu hori nahi, ez duela behar. Eta zuek ez duzue auzoa entzun. Ez duzue jendea entzun, behin eta berriro esan dizuete, 10 urtetik gora daramatzate esaten ez dutela besterik nahi. 2 urte daramatzagu borrokan. Bestalde, jendeak esan dizu, informa zaitez, kasazio errekurtso badagoelako bidean. Oraindik ez dago epai irmorik. Ez dago eta zuek nahi izan duzuen egitea erabaki duzue. Besterik ez. Hola, esan beharreko guztiak esanak daudez, berriz ere insistitzen dut, nahi bali maduzute gurekin bilerak izan etorriko dan eraikuntzaren inguruan elkar lan bat egiteko, eskertuko da ongo nitzateke, amaitu zaizu denbora bukatu da. Bai, baina ez dozazu erantzun eure galderari, 6.000 sozio non sartuko dituzu? Osoko bilkura amaitu da, eskerrik asko.